gailuak dituzutela norbaitek behar balin baditu, euskeratik gaztelaniara, gaztelaniatik euskerara, eta besterik gabe norbaitek aurreko osoko bilkuraren aktan modifikazio hori balin badauka, ez, beraz akta aprobatua gelatzen da, eta 107. puntuarekin hasiko ginateke. Bai? Batzordearen proposamena hau da, Getxoko udalaren kontu orokorra onestea 2018 urteko ekitaldikoa da eta laukuna, ona, udalaren berarena eta lau erakunde autonomoek eta Puerto Deportiboa Getxo S.A. deritzan baltzuarena. Kontu orokorra eta haren edukiak herri kontuen euskal epaitegiari igortzea Bizkaiko lurralde historikoko toki erakunden aurrekontuei buruzko abenduaren 2/10/2003 foru arauak 73. artikuluko 5. paragrafoan dioenarekin bat datorrela. Bueno, Ignacio. Eskerrik asko, Alkate Andrea. Puntu honetan 2018 urteko kontu orokorraren onespenaren proposamena ekartzen dugu. Honi buruz, aurreko legealdean Alkate jaunak idatzita utzi zuen txostena irakurriko dut hitzez hitz. Bizkaiko lurralde historikoko tokiko entitateen aurrekontuari buruzko 10/2003 foru arauaren 73.1 artikulan eta Bizkaiko tokiko entitateen kontabilitate instrukzioaren 52. erregelan eta hurrengoak ezarritakoak betetzeko helburuarekin. Alkatetzak udalaren kontua ematea egiten du. 2018 ekitaldiari dagokiona udalaren kontu hartzailetza orokorrak prestatua. Kontu hartzailetzak Getxoko udalaren kontu orokorra egin ondoren udalaren eskudun organoek, erakunde autonomoek, Sociedad Puerto Deportivo Labra S.A. eta Juan Bautista Zabala Fundazioa sozietateak emandako urteko kontuetan oinarriturik berau aurkeztu da kontuen batzorde bereziak txostena eman dezan. Bizkaiko lurralde historikoaren tokiko erakundeen aurrekontuei buruzko 10/2003 foru arauaren 73. artikulan eta Bizkaiko tokiko entitateen kontabilitate instrukzioaren 51. arauan zedatutakoarekin bat etorriz. Hori guztia ikusita, zehazke aipatzen da kontuaren emate eta honestearen gaineko erantzukizunari buruz zedatutakoa instrukzioan aipatzen dena hau da. Kontu orokorraren onarpena funtsiozko ekintza bada, kanpoko kontrol organoek fiskalizatu ahal izan dezaten. Ekintza horrek ez du jasotako jarduerikeko adostasunik eskatzen, eta ez du horiek direla eta inolako erantzukizunik sorrarazten. Eta kontuak emateak, berekin dakarren egiazko informazioa eman beharrearen erantzunkizuna ez dago erabakiak hartu zituztenek edo kontu horietan islatutako ekintzak burutu zituztenek bere gain hartu zituzten erantzunkizunei lotuta. Hau esan da hurrengo zenbakiak adieraziko dizkizuet. Los movimientos principales son, en el activo, tenemos el incremento del total activo de 12.127.000. Aktiboan, esan dezakegu, kopurua 12 milioi euro baino gehiagokoa dela. Hau da, 5,20koa eta bestetik badaukagu higiezin materiala eta bere kopurua 12 milioi ingurukoa da ere bai. Hala, finantza inbertsioen saldoa eta efektiboa apur bat murriztu da, 4 milioi euro zehazki, eta 50 milioi eurotan geratu da. Pasiboari dagokionez, ondare garbiaren areagotzea erregistratu egin da balantze finkatuan eta 15 milioi ingurukoa da, eta horrela zorra murriztu eginda, 4 milioi. Bestalde, epe luzerako zorra murriztu eginda, eta horrek esan nahi du epe luzerako zorra 130 murriztu egin dela. Hala, diru-sarrerei dagokienez, esan dezakegu tasak eta zergak ez direla igo, baina horrela zergen ondoriozko diru-sarrerak igo egin direla. Zehazki 2,55. Bestalde, jasotako transferentziak eta diru laguntzak 4 milioi areagotu dira. Eta horrek esan nahi du 9,9ko igoera egon dela. Gastuei dagokienez, langileen gastuak 9,40 heldu dira ia. Eta horiek dira
udalaren ohiko kudeaketa gastuak eta 36 milioi eurora heldu dira. Beraz, 0,87 igo dira. Eta hornidurak eta bestelako kanpoko lanak 2,50 igo dira eta sortutako aurrezki garbiari dagokionez, esan dezakegu 2018an 15 milioi euro ingurukoa izan dela. Eta urrengo urteetan kopuru hori erabiliko da inbertsioak egitera getxon, azpiegiturak, eraikuntzak, etxebizitza eta bestelako elementuak hobetzera. Mila esker. Mila esker. Hasiko gera beraz, barbaiteke hitz egitea nahi balin badu, txikienetik handien hasiko ginean. Elkarrekin Podemos, ez? PSOEk ere ez? Bilduk ez, Pepek hitz egingo du. Eduardo Andrade jauna. Gracias, señora alcaldesa. Buenos días a todos. Eskerrik asko alkate jauna. Guk besterik gabe eta beti bezala lehenik eta behin kortesia eskaini nahi dugu. Oposizioak eta gobernuak aukera izan dezan hemen bere burua kokatzeko. Beraz ez dugu oposizio kritikoa egingo kasu honetan. Ez dugu kudeak eta kritikatuko. Zuk dakizun bezala, badaude gauza batzuk, oso argiak direnak eta askotan salatu ditugu kontu orokorrarekin lotutako gauzak eta espero dugu zuk horiek konpontzea alba da eta gaur kontra bozkatu beharrean abstentzioa bozkatuko dugu zuen kudeaketan konfiantza islatu nahi dugulako. Mila esker. Eskerrik asko Eduardo Andrade jauna. Beraz, bozketara pasatuko ginateke. Proposamenaren alde, EAJ, PNV eta PSOE Euskadiko Ezkerra. Aurka, ez da aurkako botorik, eta abstentzioak EH Bildu, PP eta Elkarrekin Podemos. Honela, 108. puntura pasatuko ginateke. Batzordearen proposamena hau da. Getxeko udalaren eta haren erakunde autonomoen diru laguntzen plan estrategikoa 2016-2019 aldia izaneko dokumentua aldatzea 17. kultura sustatzea dagokionez. Bertan agertzen dira zelan dago momentu honetan eta zein da planteatzen den lerro barria. Aldaketarako proposamenaren edukian 17. hildo estrategikoaren fitxa berria sartzen da. Planari erantzia, aurreko proposamenari jarraiki aldatua. Eta proposamen honen erazkin gisa ipintzen da. Erabaki hau eta erazkina argitaratzeko aginduko da 17. hildo estrategikoaren fitxa berria Bizkaiko aldizkari ofizialean eta udalaren webgunean. Erabaki hau udalarro guztiei eta beraren mendeko erakunde autonomioi jakinaraztea. Bai, Ignacio Uriarte jauna. Eskerrik asko. Puntu hau eta urrengoa lotuta daude. Lehenengo honen sarreran egingo dudan aurkezpena urrengoan ere baliogarria izango da. Dakizuen moduan, bihar bertan, paellak egun ospatuko dugu, itsasargi elkarteak, 71 paellen nazioarteko lehiaketa antolatuko du. Aurten Eusko Jaurlaritzako joko eta espektakulo araudi berria indarrean sartu da eta segurtasunerako baldintzak nabarmen gogortu egin dira. Horien artean, estaldurarenak. Horren ondorioz, itsasargiak 200 toldo berriak erosi behar ditu eta hori babestearren koste osoaren 70% gutxi gora bera diru laguntza honen proposamenak hartzen dugu. Zehatz, 30.000 eurokoa. Ikuspuntu guztietatik, jaien segurtasuna babestea udaren kezka ere bada. Eta hori lortzeko, puntu honetan, diru laguntzen plan estrategikoa aldatu behar denez, puntua ekartzen da, diru laguntza hau sartzearen, eta horrengo puntuan, diruaren kopurua adosteko proposamena ekartzen da. Iazki. Beraz, elkarrizketara pasatuko gara, norbaitek hitz egin nahi du. Bai? Paula Mieba, Elkarrekin Podemosekoak. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, nos surgen algunas dudas.
Zalantza batzuk ditugu, ez dakigu nola funtzionatuko duen dirulaguntzen plan honek. Hasieratik izan ditugu zalantza horiek, batzuk lehiaketa bidez ematen dira. Horrela, asko aurkeztu egiten dira, kolektibo asko aurkeztu egiten dira hildo desberdinetara. Izan ere, dirulaguntza desberdinak ematen zaizkie jarduerak egiteko, baina askotan horiek izten dira dirulaguntza izendunekin erosoagoa delako edo beste kolektiborik ez delako aurkezten deialdietan. Hala ere, guk uste dugu parte hartzea sustatu beharko litzatekeela. Izan ere, dirulaguntzen deialdietarako sarbidea sustatu beharko litzateke. Adibidez, gerta daiteke bihar beste elkarte batek paellak antolatu nahi izatea eta baliteke horrek aukerarik ez izatea itsasargiak hori daukalako modu izendunean. Horrela, batzuen aldeko tratua sustatzen dugu eta batzuek esaten dute urtero aurkeztu behar dutela dokumentazio osoa eta deserosoa dela eta askotan ez daukatela bermerik, hau da, ez dakitela buruan dituzten jarduerak egin eta horrela ez dugu berdintasunezko tratua ematen eta ez da oso irudi onak etxoko udalarentzat. Kasu honetan, detaile bat da, bakarrik dira toldo batzuk eta araudi berria bete behar dutelako, baina izendunak badira beste forma ohiko bat udal honetan jarduteko eta guri horrekin amaitza gustatuko litzaiguke, ez da berria. Hala eta guztiz ere, diruari dagokionez, kopuruari dagokionez ez daukagu arazorik hori ematean logikoa delako kostu hori babestea bihar ekitaldia antolatu alizateko eta paellak ospatu alizateko. Hitz egin nahi du, Bilduk ez, PP orduan, Eduardo Andrade jauna. Eskerrik asko alkate jauna. Aurreko puntuan bezala alkateak badaki, ados gaudela dirulaguntzen plan estrategikoan. Oroar ados gaude, puntu honetan ere bai, badago partida bat, plan horretan presoen familiak laguntzeko, babesteko, ez gaude ados horrekin. Askotan eskatu dugu hildo hori kentzeko, baina 2019an amaituko da eta espero dugu eta eskatuko genuke partida hori kentzeko urrengo legegintzaldian, hau da, legegintzaldi horretan, honetan eta horrela babestuko dugu. Ez daukagu aportaziorik, beraz, bozketara pasatuko ginateke. Proposamenaren aldeko bozkak. Ditugu PNV eta PSOE Euskadiko Ezkerrakoak, aurkakoak, eta abstentzioak, PP, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Beraz, aho batez onartua izaten da proposamen hau. Honela, 109. puntura pasatuko ginateke. Puntua, batzordaren proposamen hau da. Honestiak igarrizko kreditua emateko espedientea, 2019-2021 zenbatekoa, 30.000 euro duela. Eta bertan agertzen da zen partidatik urteetan da eta zen partidetara doan. Beraz, Ignacio Uriarte, zure da hitza. Lehen esan doa moduan, puntu hau eta horrekoa lotuta gaude. Hemen proposamena edo proposatzen dena da dirua edo diru kopurua zehaztea eta kasu honetan 30.000 eurokoa dira. Lehen esan doa moduan, 170 gutxi gora bera. Toldoak behin, baino gehiago ezin dira erosi eta aurten izango da, behartuta gaude erostera eta horregatik diru laguntza zuzena egiten da, eta bakarrik itxasargia elkarteak eros ditzake, horren beharra haiek bakarrik dauzkate, guztiok disfrutatzen dugun jai hau guztiok elkarrekin ospatzearen. Beraz, hori da, lehen azaldu da moduan, hori da proposamen. Eskerrik asko, Ignacio Uriarte jauna. Beraz, elkarrizketara pasatuko ginateke. Elkarrekin Podemos zerbait esateko? Ez. EH Bilduk? Bai. Egunon guztioi. Lehenengo aurreko puntuarekin ere lotutakoa da gure posizio azalpena. Esan barik doa, itsasargiak antolatuko duen paietako 74. edizionetarako ulergarria dela erabat udalaren laguntza jasotzea bertan erabiltzen diren
estalkiak legeari egokitzeko. Ontzat ematen dugu diru laguntza hori, herriko elkarte bati jaietako ekitaldi gastronomiko batera bideratzea. Aurrekoan baina abstenitu egin gara uste dugulako kasu batzuetan aldaketa gehiegi hartzen dituela plan estrategikoak eta badirela beste modu batzuk diru laguntza hori ere eman alizateko. Aitzitik eta beste aspektu batzuk ere gustatuko litzaiguke nabarmentzea, kasu honetan uste dugu udalak kasu honetan zeregin handiagoa izan beharko lukela gure herriko ingurumena zaintzeko kasu honetan paietako zelaietan eta herritarrak ere kontzientziazio lanetan aritzeko, ez? Birziklapenean, gaikako bilketan uste dugu hor badagoela erronka bat, erronka handiak dituela getzok uste dugu, eta ekitaldi gastronomiko horiek eredugarriak izan daitezke kontzientziazio lan bat ere egiteko, eta herritarren partartzailearen ohiturak poliki-poliki eraldatzeko. Orain dela urtebete, hain zuzen ere, EH Bilduk hirigintza eta ingurumen batzordean eskaria egin genuen udalak gaikako bilketarako baliabideak esarditzan hilerri ondoko zelaietan paiak egunean. Birziklapena egiteko aukera bertan egon dadin, organikoa barne. Orduko presidenteak adierazi zigun berandu gindoa zela proposamenarekin eta datorren urtean aurten alegia eskariari entzungo ziotela gaikako bilketa esarriz. Baina aurten ere kale egingo dugu paietan, udalak penkatuko du hondakinen tratamenduan paietan ere bai, penkatuko du izan ere Uztaileko kulturetzeko artezkaritza kontseiluak egungo presidenteak esandakoaren arabera birziklapenari dagokionez soilik beira batzekontzia jarriko dituelako udalak, hori da behintzat berak esan ziguna. Herritarrek bakarrik errefusata beira jasotzeko aukera izango dutelarik. Hondakinen tratamenduan berandu eta gaizki gabiltza askotan esan dugu, herritarrei gaikako bilketan aritzeko deia egiten diegu, baina udalak kalean jarri beharreko baliabideetan ez ditu aintzat hartzen, udalak berak dituen erronkak, ez? Eta goratzen dugu berriz ere 2020, orain lusatu eginda 2022, baina 150 biziklapen tasa eskuratu behar dugula. Naiz eta aspaldi erabaki zen, esan bezala atzeratzea. Ez dakit ez garen kontziente, Europatik bidaltzen zaiguna agindua, baina ez hori bakarrik. Udala uste dugu ez dela kontziente horrelako egunotan sortzen dugun zabor pilaz. Eta argazkiak hemerotekara joan eta ikus dezakegu hurrengo gunean zenbat zabor pilaz sorrarazten den paietako zelaietan. Eta horietako asko eta asko birziklatzeko aukera daukagula eta horretan instituzio bezala uste dugu lan handiagoa, lan eredugarriagoa egin beharko genukela, bertan ere fokoa jarrita. Etengabe herritarrek udalaren aldetik mezu kontrajarria jasotzen dituztela uste dugu. Ezinbestekoa da hondakinen tratamenduan urratsak ematea gure etxetan organikoa bereizi behar dugu, baina udala denean kasu honetan azpiegitura bat jarri behar duenean ekitaldi gastronomikoetan hori ja beste gauza bada, ez? Bada horregatik guztiagatik erantzukizuna eta ardura eskatzen dugu eta aprobetxatzen dugu puntu hau, izan ere askotan eztabaidagarria izan da, ez? Paella egunetan sortzen den hondakin pila. Eta eskatzen dugu udal gobernu hori hondakinen tratamenduan daukan jarrera eta praktekiko eredugarria izatea. Nabaritzen da ez dela benetako zeharkako politika, ez dela udal honek duen lehentasunezko politika eta uste dugu Europatik behin baino gehiagotan hori jarri digutela mahai gainean. Horrekin batera ere, eta aipatu nahiko genuke zehor ere badak eskatzen gaitu bronz deituriko zonaldean ingurumenarekiko ere eragin daitezken zuntziketak, zaborpilaketak, eraikuntza basatiak, horretan ere uste dugu legetik haratago, segurtasunik harago, erabiltzaile eta partartzaileen praktikak eta ohiturak eraldatzeko bidean udala elkarlanean edo behintzat lan handiagoa egin beharko lukeela. Behin baino gehiagotan adierazi bezala eta horretarako dei egiten dugu eta aprobetxatzen dugu eta besterik gabe, bihar jende guztiak ondo pasa dezala, baina ere kontziente izan dadila zenolako hondakinak eta zaborra sor dezakeen. Eskerrik asko, Nerea Guijarrubi anderea, Eduardo Andrade, zurea da hitza. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate jauna, lehen esan bezala, proposamena babestuko dugu. Festa babesten dugu, itsasargiaren antolakuntza babesten dugu, eta getxostar guztiak animatzen ditugu eta bizkaitar guztiak animatzen ditugu bertan parte hartzera eta normaltasunez aritzera. Mila esker. Irantzuri arte, zurea da hitza. Bueno, egun ondan hori,
Eta, bueno, datu batzuk emotarren itsasargiak zelan antolatzen, eta udalagaz dagoen harremana eta zelan antolatzen diren jai honen inguruan, naiz eta aurreko artekaritza batzordean azalduta egon, kulturretzetik diru deialdi laguntza bat atara egiten da, konkurrentziara doa, eta diru laguntza bat egon badago. Momentu honetan, 30.000 euro honek dira konkurrentzia horretan irabazi daben laguntzari errefortzu bat, konkurrentzia egon badago, errefortzu bat Eusko Jaurlaritzatik datorkun legebarriari aurre egin ahal izateko. Beraz, nominatiba hau edo izendun hau laguntza errefortzu ekstra bat da eta puntuala. Konkurrentzia egon badago. Gero, beste aldetik, esan daren arabera, gaikako zaborren batuketea eta abar, esan beharra daukagu guk udal moduan itsasargiagaz urte osoan zehar egiten dugu lan, bai paia eta bai bestean bat ekitalditarako, eta daukagu zan baliabideak eskaini egiten dugu zala. Eta eskaini egiten dugu eurekaz landu egiten dabe, eta eurekaz landu egiten dugu. Batzordean esan utzuen moduan, dan hori esan utzuen moduan, hainbat baliabide eskaini jakoz, eta horrek jarri dira, aukeratu da bezanak. Eurekaz lan egiten dugu, eta ezin dugu gauza batzuk inposatu. Antolatzaileak beste batzuk diranean. Lagundu, bai, errestu, bai. Inposaketa, puntu bateraino ezin dugu orango gauzarik egin. Beraz, eurekaz lan egiten dugu, eta batzordean azaldu neban moduan kontzientziazio lan bat egiten dago, hezitzaile bat daukagu sartuta proiektu honetan, paellasek eta inguru osoan suertatzen den guztia lantzeko, eta hor lagagoz lanean kontzientziazio kanpaina bategaz. Egunean jendea handago sartuta, lanean kuadrilla guztiekaz, eta hor landu egiten daira hainbat gai. Zaborrak, ingurumen, naturari egiten jakozan kalten ingurukoak, eta bar. Hor dagoz egunero lan da lan kontzientziazio kanpaina bat eginez. Eta kontuan eduki behar dugu, gauza asko be norberaren erresponsabilitatea dala. Norberatik urten behar dagoela. Besterik ez. Eskerrik asko, Irantzu Uriarte Anderea, erantzunik, ez? Beraz, bozkatara pasatuko gineateke, bai? Baina, ez palin badu sekretarioak esplikatuko dizue araudia. Parkatu, araudian jartzen dugu proposamenen dauenien, kasu honetan dauenien, proposamenak jartzen duena, erantzunik ez badago egiten, ez dago bigarren txandari. Beraz, bozkara pasatuko gineateke, aldeko botuak, denak aho batez, onartua geratzen da proposamen hau. Batzordaren proposamen hau da. Iberdrola Clientes S.A.U. enpresak egindako ondorengo faktura zerrenda onartzea jarraian azaltzen den xehetasunarekin. Eta dagokion obligazioa itortzea ordainketa egiteko agindu emateko 2019ko ekitaldiko udal aurrekontuaren kontura. Guztira, 3 faktura direz, 118.646,71 eurokoa bat, 13.413.413 eurokoa bigarrena, eta azkena 149.260,88 eurokoa. Inaz Uriarte, zurea da hitza. Eskerrik asko, alkate Andrea. Puntu honen eta horrengoaren aurkezpenak berdinak dira. Alde batetik udalaren instalazioetako energia elektrikoaren horniduraren fakturak onartzeko proposamena, eta beste aldetik proposamen berdina, baina udalerriko hondartzak eta inguruak garbitzeko eta egokitzeko zerbitzuaren fakturak ekartzen ditugu. Kasu bietan komisio informatiboan azalpenak eman ziren,
zerbitzu bakoitzaren arduradun teknikoaren txostena daukazue eta kontu hartzailearen txostena ere zuen eskuetan dago. Kontratu biak ez deituta doiadanik eta hori da ekartzen dugun proposamena puntu honetan eta hurrengoan atzeko zerbait ekarriko dugu beste zerbitzu batetan. Eskerrik asko. Elkarrizketari hasiera emango diogu. Elkarrekin Podemos, zurea da hitza, Ignacio. Sí, bueno, pues resulta que en Elkarrekin Podemos Elkarrekin Podemosen kezkatuta gaude zenbait gauzekin, jasangarritasuna, aldaketa klimatikoa, ekonomia eta enplegu berdeak, beste alderdi batzuei ematen du esaiela gehiegi inporta. Bitxia da, baina bai, EAJaren programan sartu gara, Getxori dagokionez, eta 6. atalean aipatzen da jasangarritasuna, eta ikusten dugu zer den jasangarritasuna EAJaren txat, adibidez maklaketa, etorbidea, urbanizatzea, bestelako tarte batzuk urbanizatzea, udalerrian urbanizatzea, Benantzio eta Ormasa tartean, urbanizatzea Romoko kultur etxea, eta hori jasangarritasunari dagokionez. Beraz, guk jasangarritasunari buruz daukagun iritzia oso desberdina da, ez daukat zerikusirik honekin, eta bai, badauka zerikusirik eraginkortasun energetikoarekin eta subiranotasun energetikoarekin. Zentzu horretan handizalea den eredu bat nahi dugu eta horrek ez dauka zerikusurik, apusturik onena hartzearekin. Hau da, merkeenarekin hartzearekin badago lotuta beste gauza batzuekin. Jasangarritasuna ezin da izan kanpainan erabiltzen den eslogan bat. Ez, jasangarritasuna inspirazio bat izan behar da energia politika berriak eta hobeak egiteko. Eta nola proposatzen dugu hori egitea? Tokiko komerzializadora edo merkaturatzaile batekin energia saltzen duena, hau da. Guk nahi dugu jatorri berriztagarria eukitzea, guretzat proiektu bideragarria da, bai udal mailan egingarria da eta Getxo liderra izan liteke eskualde mailan ere bai, abantaiak nabarmenak dira, oso interesgarriak dira, erakarri egiten dira enpresa teknologikoak, tokiko enplegua eta enplegu berdea sustatzen dira, horrela aldaketa klimatikoari aurka egingo genioke eta argiaren faktura murriztuko genuke. Ez da fantasia bat, ez proiektu hori burutu egin da beste leku batzuetan eta funtzionatu egin du, eta gaineran ikuste dut Getxok badituela oso ezaugarri zehatzak eta horregatik interesgarri izango litzatekela hemen esartzea, baina jakin badakigu EAJaren jasangarritasunaren kontzeptutik oso urrun dagoela, beraz aukera desberdin batekin konformatu egingo gara. Ez diogu erosiko energia merkeen saltzen duenari. Kasu honetan, Iberdrola da onena, ez da, gainera badakigu bere etika zalantzagarria dela. Guk nahiko nuke aztertzea beste aukera batzuk erabiltzea adibidez, kontsumo berriztagarriko kooperatibak Jener, Saum Energia, eta bestelako energia bat, kooperatiba batzuk ere badaude, zerbitzua eman da, elektrizitatea hornitu da, eta fakturak ordaindu behar dira, eta horregatik abstenitu egingo gara, baina ez da onargarria udalak horrelako enpresekin, hau da, Iberdrola bezalako enpresekin kontratatzea badaudelako zentzudunagoak diren proposamenak, guretzat tokiko merkaturatzaile bat izango litzateke, baina hori ezinezkoa denez, kontsumo kooperatiba bat izango litzateke aukerarik onena. Bihotz-bihotzez, espero dugu Iberdrola hitza berriz ere ez ikustea elektrizitate faktura batean Getxon. Mila esker. Eskerrik asko. EH Bildu, Ibon Rodríguez. Bai, egunon. Bueno, gu hor gai bakarra neukan itziteko, baina egin bi izango dira. Gu aztenitu ingo gara, azken finean badakigu hemen ematen den faktura hauek aprobatu beharra eta horri hilabete gutxi batzuen desajustia dela, baina desajuste horien berri askotan dauzkagu. Egia da aurreko legealdian kontratazio legea nahikotzu aldatu indala eta kontratazioaren lege aldaketa horrek ekarri duela izapide batzuen lusapena, baina baita ere egia dela agian udala kontuan hartu beharko dituen egin diren aldaketa horiek eta beraz bere barne prozesuak edo barne denborak egokitu olako gauzak berriro gertaz daitezen. Beraz, bueno, momentuz abstenituko gara. Azken finean, onartzen dugulako horrelako desajuste txiki baten ondorioa delako bozkatzera ekartzen den hau.
Gero, Elkarrekin Podemosek esan duenarekin guztiz ados gaude, eta gainera, nik uste udal osoko bilkura honetan plataentu dinala. Udal honek badauzka baliabideak eta badauzka egiturak eta badauzka aukerak bere energia propioa sortzeko eta energi propio hori sortzeko bidean sortu era berriztagarri batean. Ez da gauza berria, beste udal batzuetan egiten da, eta agian hain batetan gustatzen zaigunez esatea pioneroa garela, ea inoiz pioneroa gara benetan, baina merezi dituzten gauzetan. Eta gogora ekarreko nahi nuke baita ere, udal osoko bilkura honek bere iritzia eman zuela paradisu fiskaletan lan egiten dituzten enpresen inguruan, eta hoiekin lan egiteko enpresen inguruan, eta Iberdrola berez paradisu fiskaletan ere lan egiten du, beraz hori kontuan hartzea ere elegoke txarto. Besterik ez. Eskerrik asko, Eduardo Andrade, jauna, zure da hitza. Sí, gracias, señora alcaldesa. Como sabe... Eskerrik asko, alkate Andrea, dakizunez gure alderdia fakturak beherandu ordaintzaren kontra dago, eraginkortasun faltaren erakusgarri direlako, denbora gehiegi pasatzen da prozedura irekitzen denetik, ordaintzen denera arte, eta bar. Guk uste dugu beste modurakin daitezkela gauzak, beraz kontra bozkatuko dugu, baina normalean kontra bozkatu izan dugu, baina gaur abstenitu egingo gara. Ikusten dugu akatsa daudela kudeaketan eta hau berriro gertatzen ez den. Eskerrik asko, Bildu, barkatu, PNV ez dauka, esarrezateko. Beraz, erantzunik, ez. Orduan, bozkara pasatuko gineateke. Examenaren alde, PNV PSOE Euskadiko Ezkerra, eta aurka, ez dago, eta abstentzioak PP, Bildu eta Elkarrekin Podemos. Beraz, onartua izango da proposamena. Eta honela, 111. puntura pasatuko gara. Puntuaren proposamena, hau da. Ute getxeko ondartzak 2015, enpresak egindako ondorengo faktura zerrenda onartzea, jarraia saltzen den estazionarekin eta dagokion obligazioa aitortzea, ordainketa egiteko agindu emateko, 2019ko ekitaldi udal aurrekontuaren kontura guztira faktura bididez, bat 27.124,75 eurokoa eta bestea 19.005 eurokoa. Karrizketara pasatuko gara, proposamena, Ignacio Uriarte jauna. Bueno, bakarrik esateko lehen azaldu dana baliogarria dela puntu honetan ere bai, eta, bueno, ez dut berriz azalpen berdin emango, lehen emandu dalako. Elkarrizketara pasatuko gara, norbaitek hitz egin nahi du? Ez? Beraz, bozkara pasatuko gineateke zuzenean. Proposamenaren alde, PNV PSOE Euskadiko Ezkerra, aurka eta abstentzioak, PP, Bildu eta Elkarrekin Podemos. Geratzen da proposamena. Eta honela, 112 proposamenera pasatuko gineateke. Puntu honetan esatea, Eduardo Andrade zinegotziak ezin duela botazioan parte hartu. Batzordearen proposamena, hau da, lehenengoa, Eduardo Andrade aurreko etxea zinegotzi jaunari, baimenduko zaio modu bateragarrian egitea zinegotzi karguaren funtzioak. Arduraldi esklusiboarekin eta noiz behintako abokatu jarduerak, baina 2019ko uztailaren 4an aurkeztutako eskaeraren baldintzak bete beharko ditu. Bigarrena, baimenduari jankinaraziko zaio, aplika daitekeen legearekin bat etorriz, udalbatzako kide bati arduraldi esklusiboa aitortzeak eskatzen duela, karguen zereginak lehentasunez egitea, erabaki honen bidez baimentzen diren bigarren mailako zereginak gorabera. Eta edonola ere, ezin izango diote kalterik eragin udalbatzaren dedikazioari. Hirugarrena, erabaki hau zinegotzi eskatzaileari legean agindu bezala jakinaraziko zaio dagozkion ondoriak izan ditzan. Proposamenera pasatuko gara, Keltxe Iguren, Anderea. Eskerrik asko, alkate Anderea, egun on guztioi. En este punto del orden del...
Gai zerrendako puntu honetan, osoko bilkura honetara dakargu, izenburuan bertan agertzen den legez Eduardo Andrade jaunaren bateragarritasun proposamena. Zinegotzi hau arduraldi esklusiboan ari da lanean, egoki den alkatetza dekretuaren bitartez. Gainera, bozeramailea da Alderdi Popularraren udaltaldean. Ona dakargu, ark hala eskatu duelako, bateragarritasuna aitortzeko eskatu digu, aldi beran abokatu lanetan aritzeko lan gehigarri modura. Espedienteko txosten juridikoan ageri den legez, indarrean dagoen legerian, aukera hau onar daiteke, bateragarritasuna aitor daiteke, udalaren osoko bilkurak hala egiten badu. Horregaitik lantzen ari gara puntu hau. Zentzu horretan bada, proposamena argia da. Interesdunari, bateragarritasuna aitortzea, abokatutza lanetan aritzeko lan gehigarri modura. Beran eskaeraren baldintzetan. Gogorarazi behar dugu, bere eskaera egitekotan honako hau ezarri dela. Abokatu izateak ez du esan nahi udalaren funtzioak beteko ez dituenik. Era berean, jakitun da, indarrean dagoen legeria guztiaren inguruan. Baita ere, Getxoko udalaren eta bere menpeko erakundeen araudiaren inguruan. Erabaki proposamenaren bigarren zenbakian ageri den legez, esaten da interesdunari jakinarazi behar zaiola, indarrean dagoen legediaren arabera, arduraldi esklusiboa aitortzeak eskatzen duela bere karguaren zereginetara dedikatu behar dela. Kalterik egin gabe, akordionen bitartez baimentzen diren funtzioei. Hori guztia dela bide, proposamen honekin indarran dagoen legeria betetzen da eta aitortzen zaio bateragarritasuna. Arduraldi preferentea duelarik zinegotzi moduan eta ezingo diolarik udalbatzaren funtzioi kalterik egin bere lan horrek. Eskerrik asko. Beraz, elkarrizketara pasatuko ginateke, norbaitek hitza hartu nahi du, Elkarrekin Podemos, Ignacio Robles, jauna, zurea da hitza. Gracias, alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, hemen badaukagu norbait, arduraldi esklusiboarekin, lanaldiaren 100% hemen betetzen du, eta gero gainera esaten du nahi duela modu esklusiboan lan egitea, baina gauza da, diru berbera jasotzen jarraitu nahi duela, nire ustez egoera surrealista da. Eta okerrena da, onartuko dela, eskaera hau, helburu batekin. Oposizioko alderdi nagusiko bozeramaila hurbil izatea. Jokaldia oso tipikoa da, EAJaren baitan. PSRekin batera lortu du, gehiengo absolutu bat gobernuan, eta orain oposizioko alderdi nagusia lotu nahi du. Beraz, legegintzaldi hau oso interesgarria izango da. Bitxiena zera da, arrazoiak. Esaten da, Andradek egingo duena funtzio marginala diela, baina gero, Alderdi Popularraren webera bagoaz, Andraderen kasuan zera dio. Abokatua da, bulegoa du Algorta erdigunean 93 geroztik, eta azken 16 urteetan abokatu lana konbinatu du Getxoko zinegotzi lanarekin. Hemen ez du esaten gauza marginalik egiten duenik bere bulegoan. Guztiz kontrakoa, bere lana, abokatu lana, udaleko lanaren pare jartzen du. Horiz esaten dute. Hain zuzen ere, guk jasotako jakinarazpenean ez dugu ikusi inongo deskribapeni funtzio hoiena. Jakingo bagenu zen funtzio diren, bazango genuke marginala diren edo ez, eta horren arabera bozkatu. Baina jakin behar dugu bozkatzen ari garena ondo bozkatuta baldin badago edo ez. Eta beste zerbait. 7/1985 legea daukagu, oposizio guztietan sartzen dena, guk buruz dakigu ja da. Eta hor jartzen du, Andrade jaunak, batera ezintasun araubide bat hemenpe dagoela, beste guztio bezala, Getxoko udaleko funtzionarioa bezala. Eta nik horregaitik jakin nahi dut funtzionarioetatik zenbat eduken eskubidea abokatu bulego bat izateko, batek ere ez, ezta?
Beraz, funtzionariok ez duten aukera bat baldin bada, zergaitik izango du Andrade jaunak. Baina eske ganera horrelako egoera are larriagoa da. Gauza da, Andrade jauna, oposizioko bozeramaile izateaz gain eta abokatu bulego bat izateaz gain, Batzar Nagusietan alduna dela Durango Arratiaren ordezkaritzan. Hau zer da, beste funtzio marginal bat? Horrelako zen baditu. Ez bat, ez da bi ere, ez da hiru ere. Gauza da, horren beste egin nahi denean, azkenean, okupazio horiek guztiak, zinegotzi okupazioa barne, guztiak izango direla marginalak. Nire ustez, aurreko osoko bilkuran ikusi genuen, oraingoan berriro aski da adarra jotzeaz. Gauzek bere izena dute, kasu honetan zer lortu nahi da, Andrade hurbil izatea, eta horregaitik eskatutako emango zaio. Ez dago arazori, bueno, ez da baidarik ez dugu izango eta listo. Eskerrik asko. Bai, Carmen Díaz, zurea da hitza. Sí, yo no tenía... Bueno, nik ez nuen hitz egiteko asmorik, baina hortik aludituta sentitu nahi zenez, bueno, guk badakigu koalizio gobernu bat zer den, gutxiengoa duen alderdi bat koalizioan dagoena, isilduko dela, ez da? Bueno, ez. Momentu honetan izapidetzen ari gara koalizio gobernu baten aukera Espainian, eta zuk ze jarrera izango duzu. Baina koalizio gobernu baten inguruan idei hori baldin baduzu, gero gertatzen den, eskerrik asko. Bildu? Bueno, guk Madriden gertatzen dena ez du ona ekarriko, baina bai ekarri gogoratu nahi nuke 2015 urtean, hango plenoan, antzeko pleno bat izan genuen, eta bertan liberazioak, soldatak eta baita ere kompatibilitateak aztertu genituen, eta garai hartan Eduardo Andrade gauza batzuk esan zizkigun, eta horiek gogora ekarri nahi nituzke. Batetik lehenengo gauza egin zuena izan zen bere soldata altua justifikatzeko, esan zuen Getxo bezalako udalerri batek lan desente eskatzen duela, eta beraz implikazio oso gogorra izan bartzuela, eta horretan arrazoi ematen diogu. Lan desente eskatzen du Getxo bezalako udalak, are gehiago gobernuan dagoen taldeak oztopoa jartzen dituenean, baina gero aztertu beharko genuke lan deselte horren truke zein da soldata desente bat eta zein ez den soldata desproportzionatu bat. Baina hori eta gero, bere lan desente udalan honen alde esan da gero, justifikatu zigun bere kompatibilitatea garai hartan Iñaki Gamerorena ere, esan ez bera oso langilea zala eta kapaza zala abokatu bezala itxeko eta zinegotzi bezala lan itxeko. Garai hartan etzan bozeramalea zinegotzia baizaik. Eta Andrade jauna denetarako gai izan, zabaduzu egoratzen. Gainera esan zigun beste gauza bitxi bat. Esan zigun udal soldatari esker batzutan bere bezeroei ez hitzaien kobratzena, ez ziela kobratzen. Hori bai benetan bitxiare izan zen. Baina gero legealdia pasada, 4 urte haue pasatu dira eta ikusi dugu Andradek esan zuena ez duela bete. Ikusi dugu Andrade jauna behin baino gehiagotan osoko bilkuraren sesioak bukatu aurretik, bere bulegora jeizten eta osoko bilkura bukatu baino lehen hau azken momentuetan berriro igotzen. Ikusi dugu behin baino gehiagotan Andrade jauna zegozkion batzordeetan ez dela gertu. Ikusi dugu behin baino gehiagotan Alderdi Popularreko liberatuak etzeudela batzordeetan eta bakarri zeuden soldatari gabeko zinegotziak. Eta horren ondorioa zan, Alderdi Popularren osoko ordezkaritza ezela betetzen batzordetan, eta baita ere osoko bilkura honek batzordetan izan behar duen ordezkaritza proporzionala ezela berez betetzen. Guzti hori ikusi dugu. Eta aurten, horrek esan nahi du, Andradek agindu zuena, hau da, bere lan marginal horrek etziola inolako eraginik egingo, udal zinegotzi bezala egiten dio lanari, nolabiteko eragina egin zion, edo agian etzion eragina egin lan marginala, baina ezke aurten lan gehiago dauzka Andrade jauna. Elkarrekin Podemoseko bozeramaileak esan duenez, Batzar Nagusitan ere apoderatua baldin bada, baina ezke astu zaio ere Alderdi Popularren barruan ere barne kargua dauzkala. Orduan nik ez dakila Andrade ditu behar diogun edo Super Andrade. Ze benetan gauza batzuk ezin dira ulertu. Gainera kontuan hartzen baldin badugu Alderdi Popularrak 5 zinegotzi dituela eta 3 liberatu, Alderdi Popularraren barruan badaude aukera batzuk liberazioiek bestela batera banatzeko, eta Andrade jauna nahi baldin badu abokatua izaten segitzea, segi dezala, baina ez dezala egin soldata publikoarekin.
Baina guzti honek ere beste galdera batzuk sortzen dizkigu eta gu galdera bezala planteatuko ditugu, azken finean Elkarrekin Podemoseko bozeramaleak planteatu du bestera batera, baina zer da Alderdi Popularrak PNV-ri edo zer da PNV-k Alderdi Popularra eskatuko diona? Zein da Alderdi Popularrak mesede honen truke edo ordainean PP-ri emango diona edo PNV-ri emango diona? Azken finean, aurretik ikusi genuen bazegoela nolabaiteko akordio bat, gainera akordio horren emaitzak aurkezteko erdi ziria sartu nahi izan zenduten, baina ez da horrela, orduan, zein da Alderdi Popularrak ordainduko duena mesede honen ordainean? Hori da PNV-ri zuzenean egiten diogun galdera. Eta azken finean gauzak argi daude, osea, el señor Andrade prometió lo mismo que ha prometido. Andrade jauna gauza bera promestu zen 2015ean eta ez du bete, batzorde batzuetara ez da joan, egon behar zenean. Partiduko liberatu asko ez ziren joaten, beraz Alderdi Popularra ez zegoen ordezkatuta, 3 egon ezean 2 zeuden, liberatuta zeudena bakarri joaten ziren, beraz ordezkaritza hau, osoko bilkuraren ordezkaritzana, derrigorrez bete beharrekoa, ezen errespetatzen. Andrade jauna baitara ikusi dugu osoko bilkuratik atera egiten zela, prentsaguarren bat egiteko behar bada, baina gero bukatu horretik bueltatzen zen. Gauza da ikusi dugula, Andrade jaunak ez duela betetzen promestutakoa, 4 urtetan zer ikusi dugu hori. Eta oraingo honetan bateragarritasun bat eskatzen digu, abokatu lana izateaz gain, batzarkide izan nahi du Alderdi Popularraren ordezkaritzan, eta ganera Alderdi Popularraren baitan karguren bat izan. Beraz, beldur gara ez duela beteko agindutako guztia. Hauza, eta zeren truke izango da guztia? Andrade jauna, zurea da hitza. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. 3. 4. osoko bilkuran lantzen dugu, bateragarritasun hau. Baina, nik hitz egin dezaket, bozkatu ez, baina hitz egin dezaket. 3. edo 4. aldia, ez da lehen aldia, eta nik uste dut gainerako aldietan ez didatela aurpegiratu zenbatetan izan duen Alderdi Popularrak preferentziaren bat, EAJaren partetik. Gu benetan gobernu taldearekin gehien lan egin duen alderdi izan gara legegintzaldi guztietan. Marmotaren egunean baten du hau, 4 urtero errepikatzen da hau. Horregaitik ez dut betiko gauza bera errepikatuko. Zinegatzi honek, zinegotzi hau da osoko bilkura honetan eta legegintzaldi honetan zein aurrekoan gehien hitz egin duena. Guztie baino gehiago. Zinegotzi hau da denbora gehiago hitz egiten aritu izan dena, hor dago hemeroteka. Hortxe duzue, udaleko erregistroan daude nire soldataren zenbatekoak, weban argitaratuko dela uste dut, hor duzu guztia, egiten ditudan guardia, getxoko epaitegietan eta hori ondo datorkit herriko errealitate hobeto ezagutzeko. Guardiako ondo datoz hemen gertatzen ari dena ezagutzeko. Ez dut gehiagorik esango, errepikatzea izango litzatekelako. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Andrade jauna. Gure aldetik PNV-k ez dauka ezer esaterik. Beraz, bozkara pasatuko ginateke. Proposamenaren aldekoak. Badaukagu PNV. No puedes votar. Eso es. PNV, badaukagu PS Euskadiko Ezkerra eta PP. Eta aurka, baitugu EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Beraz, onartu ateratzen da proposamena. Eta honela, 113. proposamenera pasatuko ginateke. Batzordeen proposamena hau da. Gonzalo Aio Jimenez zinegotzi jaunari baimenduko zaio modu bateragarrian egitea zinegotzi karguaren funtzioak. Arduraldi partzialarekin eta abokatu jarduera, baina beretziko ekainaren 26 aurkeztutako eskaeraren baldintza bete beharko ditu. Bigarrena erabaki hau zinegotzi eskatzaileari legean agindu bezala jakinaraziko zaio dagozkion ondorioak izan ditza. Peltxe Eguren, zurea da hitza. Eskerrik asko, alkate Andrea, egun on guztioi berriro.
En este punto del orden del día... Puntu honetan osoko bilkurara daukagu Gonzalo Aioz Jimenez jaunaren bateragarritasun proposamena. Zinegotzia da arduraldi partzialarekin, lehen aipatu dugun alkatetza dekretuaren arabera. Kasu honetan arduraldi partzial hori du, zinegotzi modura, eta aurreko puntuan bezalaze, bateragarritasuna aitortzeko eskatu da abokatu lanetan aritzeko, lan gehigarri modura eta zinegotzi lana osatzeko. Lehen esan bezala indarrean dagoen legerian agertzen da, bateragarritasunerako aukera hau, eta horregaitik proposatzen den hau izango litzateke bateragarritasun hori baimentzea. Zinegotzia izateko arduraldi partzialarekin eta noizean behin abokatu lanetan aritzeko eskaeran ageri den bezala ze. Aurreko puntuan aipatu ditugun berberak izango lirateke eskaera horretan bildutako baldintzak, eta hori da guztia, eskerrik asko. Ezketara pasatuko ginateke, norbaitek nahi du hitza, bai, Ignacio Robles, zurea da hitza. Sí, gracias, alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Lehenik eta behin Carmeni komentatu nahi diot ondo dagoela politika nazionalaren gaia ateratzea, estaltzeko beste kontu hau. Pizka bat nahazteko, batez ere kontuan izan da, gai honen kasuan ikusten ari gara alderdi sozialista horre zerita dagoela gobernu taldearekin, hainbat gobernutan Eusko Jaurlaritzan egon izan da, eta orain estatu mailan ari da gauza bera egiten, beraz ez dute zer gehiago esango. Era berean, Andrade jauna gure ustez ez zuen hitz egin behar, nik uste du gainera ez litzakela hemen egon nere egin beharko, baina horrela suertatu da eta listo. Proposamen honen kasuan, nire ustez PSE gure taldeak izandako mespretsuaren konplize izan da, bi lekuren trukean gainera. Niretza gaztelaniaz puñalada trapera esaten dena izan da. Nola da posible alderdi sozialistarentzat bikaine izatea edo perfektoa izatea, guk ez da izema liberazio edukitzea eta gero Andrade jaunaren kasuan beste gauza bat pentsatzea, baina politika nazionalaren kontu izango da behar bada. Hori alde batetik, baina bestetik egia da baita ere, Gonzalo Aio jaunaren kasuan, arduraldia 150%koa dela eta bere lanaldiaren beste 150%rekin nahi duen egin dezakela. Horregatik, baiezko emango diogu erabaki proposamenari, eta honek erakusten du aurreko puntua nola konpon zitekeen. Nola? Andrade jaunak izan zezakeen arduraldia 150%ean eta gainerako 150%ean nahi duena egin. Batzar nagusietara joan, bozeramaile lanetan aritu alderdi popularrean, abokatu lanetan aritu, ze gainera abokatu bulegoa izateaz gain esan du epaitegietan aritzen dela, beraz, Superman da. Hauze gertatzen da, alderdi batzuek gastu publikoa murriztaren alde egiten dutenean, baina beti ere horrek haien soldatari eragiten ez dienean. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Carmen Díaz, zurea da hitza. En la defensa del punto... Parcatu, Creo que se defiende por sí mismo. Nik askotan esan dut osoko bilkuretan ez zaidala gustatzen antzerki lanetan aritzea, baina zerbaiti bai erantzungo diot. Ikusten da ez zaizula gustatu hemen erabakitakoa, baina legezkoa dira. Baina zuk ez didazu izango moralki nola jardun behar dudan, jakinda ez duzun laia esaten osoko bilkuretan eta prentzan. Aurreko legegintzaldean alderdi sozialistak eta Ciudadanosek taldeko aholkulari bat zeukala esan duzu, hori gezurra da, hori prentzan agertu da, zure hitza dira, eta gainera osoko bilkur honetan ere esan duzu, bestela behiratu aktan. Baina ezkezuk ez baduzu egiarik esaten ez etorri gero niri modalitatea erakusten. Eskerrik asko, Carmen Díaz Andrea, Ibon Rodríguez, jauna, zure da hitza. Guk kasu honetan aztendituko gara, azkaian, arrazoian narko garbi ikusten dugu, batetik pentsaten dugu, Elkarrekin Podemoseko bozeramaileak esan duen bezala, liberazio erdia izan da,
beste jardunaldi erdia nahi duen bezala osotzeko aukera guztia daukala Gonzalo Baio kasu honetan, baina bestetik bai pentsatzen dugu aurreko plenoan salatu genuen bezala egintzen bitarteko publikoen banaketa etzela bate bidegabea izan, soldata altu egiak zeuden, eta bat zeude gauzak bestera batera egiteko aukera, beraz, abstenituko gara horregatik. Eta, como de liberaciones hablamos... Liberazioen inguruan ari garen ez uste dugu Andrade jaunak ezuela osoko bilkura honetan hitz egiteko eskubiderik, baina berak esaten du gero bera dela gehien hitz egiten duena osoko bilkura hauetan, gauza kasu askotan gainera esateko oso ondo dagoela kontra daudenak egin dezakela nahi duena, baina bera abstenitu egingo dela. Ez, nik Andrade jaunaren liberazioaren inguruan jakin nahi dut batzorde guztietara etorriko ote den. Batzordeen iraupen osoan zehar, ez bakarri pixka baterako. Osoko bilkura guztietara etorriko alda, guztiok egiten dugun bezala, hori jakin nahi dut nik Andrade jaunaren partetik. Izan ere, liberatuta dauden zinegotziek lan bat egin behar dute udal honetan. Baina lan hori neurtzeko modu bakarra, zera da? Deialde ofizialetara joaten diren ikustea. Aurreko legegintzaldian 3 ziren hilabetean, 3 arratzalde, eta batzuetan Andrade jauna zen etortzen. Kasu honetan 3 goiz izango dira, ikusiko dugu etortzen den, baina klaro, epaiketaren bat badu eta osoko bilkura bat aldi berean, edo batzorderen bat badu epaiketa baten ordu berean, edo guardia hori bat baldin badator batzordearen ordutegiarekin, Me centro de mucho. Hemen danak ari dira guztiaren inguruan hitz egiten, Madrilgo gobernuaz, ez dakiz zeretaz, ni liberazioen inguruan arituko naiz. Eta bateragarritasunen inguruan, eta justifikatu egingo dut. Justifikatzen ari naiz, eta Andrade jaunak ezin zuen hitz egin, ez da, borain ere ez dezala hitz egin. Zergatik liberazio bat, abstenitu egingo gara, gure ustez hori da erabaki zuzena, baina, klaro, eta zergatik esan diogo ez beste liberazio bati, ni hori justifikatzen ari naiz. Eskerrik asko. PP badaukazute ez, PNV-ek ere ez, beraz bozkara pasatuko ginateke. Aldeko bozkak. Badauzkagu PP-koak, PS Euskadiko Ezkerra eta PNV-koak, eta Elkarrekin Podemos, barkatu. Eta abstentzioa, esan duzute, EH Bildukoa izango litzateke. Eta honela, 114. puntura pasatuko ginateke. Batzordaren proposamen hau da. Lehenengo Getxoko udal merkatuko araudi berria hasiera baten onestea. Horren testu artikulu duna erantzira. Bigarrena, erabaki hau eta beraren espedientea jende horren erakutziko dira, eta interesatuei entzunaldia emango zaie. Horretarako, iragarki argitaratuko da Bizkaiko aldizkari ofizialean, 30 egunez erreklamazioak eta iradokizunak egiteko. Erreklamazio edo iradokizunik aurkeztu ezean, ordura arte, behin-behinekoa izango den erabakia behin-betikoa dela joko da. Araudiaren testu osoa Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratu behar da, argitaratzen denetik 15 eguneko epean indarrean sar dadin. Toki araubideari buruzko oinarriak araupetzen dituen apirilaren 2ko 7.985 legearen 70. artikulan xeratutakoarekin bat etorriz. Modu berean testu bategina udalaren webgunean argitaratuko da. Proposamenera pasatuko ginateke, Álvaro González, zurea da hitza. Ona, ekartzen dugu aldaketa hau, berriz ere idatzi da merkatuaren araudia. Funtzean, aldaketa hau sartzen da eguneratzeko akordio baten barruan, jarduera eguneratzeko merkatuaren jarduera kasu honetan. Dakizuen bezala, hasierako araudia 1998koa da, ustailekoa, eta bai, egia da denok dakigun bezala, eskakizunak, erabilerak eta bestelako baldintzak aldatu egin direla merkatuari dagokionez. Hortaz, funtzean, proposamena jasotzen duena da, erraztu behar dela merkataritza beharretara, salmenta arautu egin behar dela, tokiko instalazioetan, eta funtzean erraztu egin behar dela lehiakortasuna, merkatuaren lehiakortasuna, egungo eta egoera ekonomiko berrian, krisialdiak larriki
eragin dio merkatuari eta hori dela eta behar berria sortu zaila. Hau da, araudia berritu egin behar da egungo beharretara eta premietara egokitze aldera. Mila esker. Ezketara pasatuko gineateke, Paula Mieba, zurea da hitza. Sí, gracias, señor alcalde. Eskerrik asko alkate jauna. Hilabete batzuk eman ditugu segimendua egiten eta pazientzia izan dugu merkatarien aldetik. Izan ere urteak daramatzate udalaren implikazio handiagoa eskatzen eta berriz ere aktibatzeko eskatzen. Orain urrats bat ematen ari gara prozesu konplexu honetan, horregatik alde bozkatuko dugu. Baina gustatuko litzaiguke esatea zalantza asko ditugula. Hala, proposamenean aurkezten den testuan ez dira agertzen merkatarien eskaera eta kesa asko. Adibidez, utzik dauden lanpostuekin edo postuekin kasu honetan zer egingo den ez da argitzen. Hala, sozietate mugatuaren figura berria esarri da batzordean esan bezala, baina gardentasunagatik eta merkatariekiko errespetuagatik hori gaur aurkezten den dokumentu berean agertu beharko litzateke araudi eta legeria egokiekin hori kontsultatzeko. Mundu guztiak ez ditu horiek ezagutzen eta gainera horrek ez du bermatzen horrelako egoerak babesten direnik eta gainera horiek konpondu behar dira. Espero dugu zeretasun horiek guztiak jasotzea barne araudian. Izan ere guri ez diguzue eman hori egiaztatzeko, baina espero dugu alderdi horiek argitzea. Bestalde, faltan botatzen ditugu zenbait aipamen. Hala, erdiguneko gondola aipatzen da, eta hori oso garrantzitsua da merkatarientzat, oso garestia delako hilero. Hau da, euren postuen kanona ordaintzeaz gain, utzik daudenen kanona ordaindu behar dute, eta erdiguneko gondolak hartzen ditu diru sarrera horiek eta gainera merkatuaren jarduerak badauka beste ondorio batzuk jasateko beharra. Hau da, merkataritza gune asko daude inguruan, ez daude getxon, baina eragin handia daukate getxoko saltokiengan eta merkatuarengan. Boska aldekoa izango da merkatariengatik, balioan jarri nahi dugulako behingoz aurrera egiten ari garela. Izan ere, urte askoz egin dute aldarrikapen hori eta esfortzu eta eskaera asko egin eta eskatu dizkiote udalari, baina espero dugu ez konformatzea, ez garela konformatuko. Hori espero dugu merkatari txikiak babeste aldera. Ez bat dugu zerbait egiten harin berandu izango da zerbait egiten dugunean, eta arreta handiz jarraituko dugu zer gertatzen den gondola horrekin, erdiguneko gondola horrekin. Hori egingo da sozietate mugatuaren prozesu osoa bukatu ostean. Carmen Díazek, Gonzalo Aieu, zurea da hitza. Bai, eskerrik asko. Eskerrik asko alkate anderea. Besterik gabe gustatuko litzaiguke esatea eta oso laburki araudi berriarekin arindu egiten direla izapideak eta gainera kontu hori eskaera bat izan da. Sozietate anonimoaren eskaera bat izan da, orain mugatua izango da eta zeharka kudeatzen du merkatua eta bere eskaera da. Beraz, izapideak aritzarekin lotutako guztia errastuko dugu guk eta gainera nik uste dut oso argi geratzen dela hori araudia berrian, eta nik uste dut oso ondo zehaztuta dagoela, eta horren alde egongo gara beti, eta uste dugu ala izan behar dela, ezta? Ez dagoela bestelako aukerarik. Hau da, aukera bakarra dela ez zapustea eta ez eragostea merkatuaren funtzionamendua. Albarok esan duen bezala krisialdiak asko ukitutako sektore bati dagokiolako. Besterik gabe hori esan nahi nuen eta aurreratu nahi dugu nola ez alde bozkatuko dugula. EH Bildurena hitza, Ibon Rodríguez, zurea da txanda. Bueno, gu baietza emango diogu proposamen honi, agortako merkatua babesteko eta indartu nahi dugulako. Baietza eman behar diogu proposamen honi. Baina baietza merkatariengan ari garelako pentsatzen eta baietza merkatariek hala eskatu digutelako. Baina gure ustez ezin dugu ahaztu zergaitik gauden hemen eta egoera honetan. Bere garaian, merkatuaren konponketa egin zenean, Eusko Alderdi Jeltzaleak eredu bat inposatu zien merkatariei. Eta gaur egun ari gara eredu horren ondorioa pairatzen. Agian, arestian egindako akatzengan ikasi egin duzue, edo agian ez, auskalo. Baina argi dagoena da, ereduaren ondorioak ari gara pairatzen, edo bezan da guk ez ditugu ondorioa pairatzen, guk azken finean ikusten dugu merkatua desagertzoko arriskuan egon dela eta orain dagoela, baina batez be ereduaren ondoriak eta kaltea pairatzen dituztena merkatariak dira.
Eta egia da udalak duela hilabete batzuk ekin ziola merkatuaren egoera aldatzeari eta merkatariekin elkarlanean ari dela eta egoera arintzeko edo egoera konpontzeko hainbat urrats eman dituela, baina egia da ere urratsoie nahiko astiro doazela. Astiro ez da bakarrik gure ikuspuntua, baita ere da merkatariek ikusten dutena. Baina gure ustez egiten den lan horretaz aparte udal merkatuak behar duena getxon da hausnarketa sakon bat. Hausnarketa sakon bat egiteko zertarako nahi dugun udal merkatua, lehen bi geneuzkan edo gehiago, oain bakarra geratzen zaigu getxon, eta zein da udal merkatuak getxon bete behar duen papera. Horren inguruko hausnarketa egin beharko genuke. Aurreko legealdian komentatu egin zan ikerketa bat EH Bilduk eskatuta eta Eusko Alderdi Jeltzalea eta PSrekin adostuta lehen sektorearen inguruan. Ze papera bete dezake udal merkatuak lehen sektorearen berreskurapenean. Ze papera bete dezake udal merkatuak elikadura jasangarria eta osasungarriaren bermean. Ze papera bete dezake Elkarrekin Podemosek esan duen bezala udal merkatuak udal tokiko komertzioaren bultzapenean. Guzti horren inguruko hausnarketa behar duela uste dugu udal merkatuak. Hausnarketa hori eman behar da bai osoko bilkura honen barruan, alderdi guztien artean, bai merkatariekin, udal merkatuan dauden merkatariekin, eta baita ere gutxienez algortan eragina duten udal merkatarien edo merkatarien elkartekin. Beraz, baietza emango diogu, esan dugu astiro egidoala konponbide hau, arindu beharko litzatekela, eta bai faltan botatzen dugu eta hemendik eskatzen dugu ere udal merkatuaren paperaren inguruko hausnarketa bat. Eskerrik asko, Ibon Rodríguez, Eduardo Andrade, zurea da hitza. Gracias, alcaldesa. Eskerrik asko alkate anderea, Alderdi Popularrak babestu egingo du proposamen hau. Beti egin dugun bezala, gaur eta etorkizunean gauza bera egingo dugu baldin eta algortako udal merkatuaren kudeaketa hobetzen bada eta merkatari guztiak animatu nahi ditugu. Izan ere algortako erdiguneko merkatu antolatzeko elkartu ziren eta nahi dugu haiek behar diren neurriak hartzeko. Ziur gaude horrek hobetzeak ekarriko duela udal merkataritza hobetzea eta horretarako beti izango duzue Alderdi Popularraren babesa. Ignacio Uriarte, zurea da hitza. Eskerrik asko, alkate anderea. Cuando se habla del mercado... Merkatuaz hitz egiten dugunean nahiko ados egoten gara alderdi politiko guztiak eta ados bozkatu ohi dugu guztiok proposamen hauetan. Eta entzuten dugunean esaten duzuena ematen zuek lan egiten duzuela merkatuarekin. Baina egia esan merkatuak lan egiten du merkatuarekin. Izan ere, barne eraldaketa potentea egin du merkatuak. Barne akordio zailak hartu behar izan dituzte, erabaki zailak hartu behar dituzte, eta hori da egiten duten funtsezko lana, eta udalak lan hori babesten du, eta sustapen ekonomikoko zailak babes zuzena ematen die, baina horrez gain eskerrak eman nahi dizkiet gainerako teknikariei, udal teknikariei, zail desberdinetako teknikariek laguntza handia eskaini dute sustapen ekonomikoko teknikariak eta ondareko teknikariak udal kontu hartzailetza, idazkaritza, udal eraikinak eta diruzaintza. Zail horietako teknikariek laguntza izugarria eskaini digute alderdi askotan. Anitzak izan dira administratiboki konplexuak eta kudeaketari dagokionez konplexuak. Alderdi politikoari dagokionez implikatu gara eta implikatu behar izan gara eta hori egiten dugu merkatuan dakiten bezala modu irmoan eta batzuetan gauzak diren moduan esan behar dizkiegu eta batzuetan haiek esaten dizkigute guri eta elkarrizketa horretan bide egokia aurkitzen dugu hori jasangarria izan dadin. Algortako merkatua 1998ko emakidarekin 1998 emakida bat egin zen eta sozietate horrek irabazi zuen. Modu voluntarioan parte hartu zuten, ez da inposaketa bat, esen inposaketa bat izan.
testu ingurutik kanpo dagoelako hori, eta baldintza guztietan parte hartzen dute. Badakite zer dagoen, eta nolakoa den egoera. Kide berri batzuei azaldu egin zaie udal gobernutik, eta argibide horiek barne tentsioak sortu dituzte. Baina araudi hau udal araudia da, eta nola ez, barne araudian aldaketa honek, udal araudiaren aldaketa honek erraztuko du barne araudia edukitzea eta bertan jaso ahal izatea euren funtzionamenduaren araudia nahi duten bezala. Eta ekintza horretan laguntzen diegu. Zehazki sustapen ekonomikoko sailak laguntzen du eta sustapen ekonomikoko sailak beste jurista batzuei eskatzen die gomendioa eta horrela laguntzen die merkatariei. Berriz ere izango dugu 125. puntua kontu emate bat dago eta proposamen bat dago luzatu ahal izateko S-atik SL-erako eraldaketa, eta gondola ez da ekarri eraldaketa hori dela eta izan ere sozietate izaera horrek baldintzatzen du espedientea eta barne zailtasunak dituzte eta horietan laguntzen ari gara eta horrela esan nahi dugu beti gaudela elkarrekin merkatu hori defendatzeko, izan ere algortako erdigunean dago merkatu hori eta nola ez polita eta garrantzitsua izango da gune hori berreskuratzea udalak mota guztietako jarduerak egiteko bertan elikadura osasuntsuarekin lotutakoak, kulturarekin lotutakoak, kirolarekin lotutakoak, sustapen ekonomikoarekin lotutakoak, eta funtsean espedienteak albidetzen dituen guztiak burutzeko eta elikadura osasuntsua eta jasangarria hor egongo dira. Eta udal gobernuaren nahia da, eta eskertzen dut, plenoa ados dagoelako horrekin, zentzu horretan gure helburua da, merkatu horrek indar gehiago edukitzea eta dinamizatzailea izatea algortako erdigunean. Mila esker. Eskerrik asko, Ignacio Uriarte jauna, beraz bozkara pasatuko ginateke proposamenaren alde. Aho batez proposamena onartua geratzen da eta 115 puntura pasatuko ginateke. Hemen Carmen Díaz, zurea da proposamen, bai? Irakurri behar duzu, parkatu. Batzordaren proposamen hau da, lehenengoa Jose Maria Gil Pondal jaunak aurkeztu dituen alegazioa ezestea. Gizarte zerbitzuetarako teknikari arduraduna txostenan jaso dituen gogoetekin bat eginez. Bigarrena, adinekoentzako estatu zerbitzua araupetzen duen erregelamendua behin betiko ontzat ematea erabaki honi erantzi zaion testuaren arabera. Hirugarrena, aldizkari argitaratzea erregelamenduaren testu osoa eta horren berri ematea Jose Maria Gil Pondal jaunari. Carmen Díaz, zeurea da hitza. Bueno, tal como... Informazio batzordean azaldu zen bezala, espediente horren amaieran gaude. Adinekoen ostatatze zerbitzuaren arautzen amaitzeko prozesuan gaude. Eta Algortako eta Romoko kale desberdinetako pisu hori bazuten araudi bat, baina orain zaharkituta dago eta bestalde baditugu erkidego izaerako 14 etxe bizitza eta 2017ko araudia zegoen eta egoitzak berak arautzen zeituen. Hala gizarteen zorroak behartzen gaitu bateratua den araudia izatera eta otsaileko osoko bilkunan onartu egin zen eta onespen horren ostean legez dagokion bezala informazio publikoa egiten da eta alegazioen epea zabaltzen da. Teknikoki erantzun zaie alegazioei eta horregatik hurrengo urratsa da behin betiko honestea eta hori da guri dagokiguna une honetan. Eskerrik asko. Díaz Anderea, elkarrizketara pasatuko ginateke, norbaitek hitza hartuko luke, bai? Paula Mieba, zuebrea da hitza. Señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate Anderea, bai, otsailean aukera izan genuen eztabaidatzeko, hasiera bateko onespena eztabaidatzeko. Kasu horretan emendakinak aurkeztu ziren ados geunden informazio gehiago ematen zutelako, adibidez etxebizitza legea aipatzeko eskatzen zen eta etxebizitza publikorako sarbidea bermatu nahi zen eta tudoretxapeko pisuen aurreko araudian jasotzen zen. Beraz horiek onartu ez zirenez testu berbera
aurkeztu egin zen gainera herritarren alegazioak ez dira onartu. Nabarmendu nahi dugu aurrerapena iruditzen zaigun arren, hau da araudia eguneratu egiten da behin betiko, baina hori egiten da bete beharra delako esan den bezala, eta guk uste dugu ez dela ahalik eta hoberen egiten. Izan ere ez da etxebizitza legea aipatzen eta ez da datu demografikorik ematen. Eskatzaileak izan daitezkeen pertsonen inguruko datuak ez dira ematen, eta gainera mugatu egiten ditu lehen jasotako eskubideak, eta gainera adina bezalako arrazoiengatik eta egoera bezalako arrazoiengatik mugatzen dira, eta baremo ekonomikoak, baremo sozialak aipatzen dira zerbitzuarekiko sarbideari dagokionez. Hala, Bizkaiko Foru Aldundiaren gizarte zerbitzuen zorroarekin lotuta badaude, guk uste dugu araudian jaso beharko liratekeela informazio egokia lortzeko herritarrek. Gainera, berriz ere azpimarratu nahi dugu larrialdi bat dela tasak berrikustea eta eguneratzea penalizatu egiten dituelako erabiltzailea. Jakin badakigu Eusko Jaurlaritzaren dekretuaren menpekoa izango dela, baina ez dakigu indarrean dagoen, zertan datzan, eta nola eragiten dion edo eragingo dion tutoretzapeko pisuei edo erkidego izaerako etxebizitzei. Eta hortaz ez dakigu ez da noiz aurrekusi duen gobernu taldeak eguneratze hori egitea ere. Hala, aldaketen egutegian esen hori jasotzen. 2018ko abenduan egutegi hori onartu zen eta ez egoen hori jasota. Guk uste dugu beharrezkoa dela eta hausnartu egin behar dugula, erabiltzaileek hori eskatzen digutelako. Gainera, pentsatu behar dugun nola kudeatzen den erkidego etxebizitza. Orain arte oso gutxi dakigu horren inguruan. Jakin badakigu prezio alde handiak egongo direla etxebizitza batzuen eta besteen artean. Irizpide ulertu gabe, prezioak nork ezarriko dituen jakin gabe, erabiltzailea kontuan hartuko diren jakin gabe, eta bermatzeko eskatzaileri kanpoan ez dela geratzen arrazoi ekonomikoengatik, baina argi daukago prozesu hori ahalik eta lasterren hasi behar dela gardentasunarekin eta ukitutako pertsonen parte hartzearekin. Mila esker. Eskerrik asko, Paula Amieba anderea, Gonzalo Ayo, zeurea da hitza. Sí, muchas gracias, señor. Eskerrik asko alkate anderea. Besterik gabe, aipatu nahi dut tasen eta presioen kontua. Okerez banabil, hori ere aipatu egin zen batzordean, dagokion batzordean. Nik uste dut begibistakoa dela, gauza bat da zerbitzua arautzen duen araudia, eta beste gauza bat da presioak, tasak, hau da, ordaindu behar diren tasak. Izan ere, araudian bertan jasotzen da tasak arautzen dituen ordenantza fiskala kontuan hartzen dela. Argi dago ez direla araudian jasoko, ezin direlako araudiak bikoiztu, baina guretzat hori begibistakoa da. Eta ez dugu ulertzen egia esan zergatik ekartzen den eztabaida honetara. Uste dugulako nahiko argia dela. Besterik gabe hori esan nahi nuen. Mila esker. Nerea Gijarrubia, zeurea da hitza. Otsailean bezala abstenitu egingo gara. Araudia lege dira egokitzarekin batera beharrezko ikusten dugu egokitzapen partziala hau egiteaz gain bestelako zenbait aspektu ere eguneratzea, ezin dugu ahaztu eguneraketa hau egiten dela legeak hala aginduta. Baina uste dugu legeak agindu baino lehen edo bentsat legetik haratago bestelako moldaketa batzuk eta egokitzapen batzuk egin behar direla. Eta horiek hain zuzen ere eragiten diote aipatutako tasen ordenantza horri. Uste dugu aspektu hori ez dela berrikusten eta ez dela berrikusten kasu honetan araudi honetan, baina badagoela aukera nolabait ere araudiaren egokitzapen honekin tasen ordenantza horreri ere ekiteko eta lanketa bat egiteko uste dugulako beharrezkoa dela ere presio eta aspektu ekonomiko horren eguneratze bat gertatzea. Izan ere, udalak eskumena badauka horretarako, eta uste dugu egungo realitateari askoz funtzionalitate handiagoarekin egokituko litzatekela horrela. Ez dugu uste legedia aldatu arte itxaron behar dugunik hori egiteko, baizik eta badaukagu errealitate bat ez dagoena, desfasatuta dagoena ere alderdi ekonomikoari begira, eta uste dugu horreri ere ekin behar zaiola, eta aprobetxatu dezakegula araudi honen egokitzapen hori ere horreri ekiteko. Eskerrik asko, Nerea Gijarrubia anderea, PPk ez dugu ezer esango, PNVk, ez? Bai? Ez. Beraz, bozkara pasatuko ginateke, aldeko botuak, PNV, PSP, Euskadiko Ezkerra eta PP ditugu, kontrakoak,
ez daudez eta abstentzioak Elkarrekin Podemos eta Bildukoak ditugu. Beraz, onartua geratzen da 115. puntua. Eta honela 116. puntura pasatuko ginateke. Bueno, horrek, 116. puntuan, batzordaren proposamen hau da, alkate udalburutzaren 2019ko uztailaren 9ko 3.346 dekretuaren jakitun geldatzea. Hau da, batzorde iraunkorraren osaketaren buruzkoa. Eta bertan agertzen dire titular guztiek eta ordezkoak. Bai, Keltxe Iguren, zeurea da hitza. Bai, eskerrik asko alkate Andrea. Muy brevemente. Labur esango dut. Hala? Dekretuaren 2. atalak dioen bezala osoko bilkurara aurkezten da, dekretuaren berri eman behar delako eta besterik gabe esan behar da, idazkariak esan bezala batzordetako presidenten izena jasotzen dira eta hala badagokio kideen osaketa aurre ikusten da, batzordeko kideen osaketa. Gainera horiek proposatu egin dituzte udal taldeen bozeramaileek. Mila esker. Elkarrizketara pasatuko ginateke, norbaitek hitza hartu nahi du. Ez? Beraz, 117. puntura pasatuko ginateke. Batzordaren proposamen hau da, alde batetik, udaleko kontu hartzaileak egindako maiatzaren 9ko txostenaren 14/2019 zenbakia edukiaren jakitun geratzea. Txosten hori eginda abenduaren 2/10/2003 foru arauaren Bizkaiko lurralde historikoko toki erakunden aurrekontui buruzkoaren 70.6 artikulua betez, otsailaren 3ko 2015 foru araua emandako idatzian. Bizkaiko toki erakunden arrazionalizazio eta iraunkortasun finanziarioari buruzkoa. Bestetik, udalbatza buruak egindako justifikatzeko txostenaren jakitun geratzea artikulu berean ezarritakoa. Ignacio Uriarte, zura da hitza. Eskerrik asko. 2019ko maiatzaren 9an udal kontu hartzailetzak 14/2019 txostena jaulki zuen. Txosten horretan toki erakundeko buruak eta korporazioko osoko bilkura kontu hartzailetza horrek formulatutako eragozpen eta edo iruzkinen aurka eman dituzten ebazpenak eta hartu dituzten erabakiak zehazten dira. Eta halaber, 2018 ekitaldian sarreren arloan detektatu diren anomalia nagusi laburpena egiten da. Adierazi den txostenean ez da jaso, horrelakorik egon ez delako etetea eragiteko moduko eragozpenik. Ordea, bai adierazten direla espedientearen tramitazioaren etendurarik eragiten ez duten 10 eragozpen edo iruzkinak. Erregistratu diren 10 ohar edo iruzkin horietatik biren ondorioz geldiaraztea gertatu zen, hau da, espedientea ez beteraztea. Sustatzailea zen arloak erabakita. Ez, betearazte hori kontroleko organo honek aurkeztutako iruzkinak hobeto aintzat hartzearen ondoretako burutu da. Beraz, apreziazio horrekin, hasiera batean, 2006 uztailaren 28ko osoko bilkuraren erabakia eta bertan zehazten den betez aldez aurreko fiskalezio mugatuarik lotuta dauden 1995 espedienteak irakurrita bakarrik izapidetu ziren 8 iruzkinekin. Horrek esaina du, espedienteen 99,49 inolako iruzkinek egin gabe izapidetu direla eta espedientaren 0,41 haren kasuan tramitazioa esetetea egiteko moduko iruzkinen bat egon dela. Sarreren arloan, udal kontu hartzailetza nagusiak ez du inolako anomaliarik detektatu. Por concretar las 8 observaciones o reparos no suspensivos que hemos mencionado, apur bat zehaztearren, azalduta egin dago dokumentazioan eta informazio batzordean azaldu egin zen eta hemen laburtu egin dut. Lau taldekatu ahal dira eta lotuta daude
desadostasun batekin, akronimo bat agertzen zen, oso zehatza da, nominetan, CPT, okeres badago, eta luze egonda Getxo Kirolakeko langile baten nominan, eta lau dira, bat hiruileko bakoitzeko, eta garrantzia ekonomikoa oso txikia da. Eta gainerako beste lauei dagokienez, badaukagu gazteria arloko bat, teknikariarena, ahaztu zitzaion argitaratzea 500 euro inguruko diru laguntza hildo bat, espediente batean ahaztu zitzaion hori argitaratzea eta jasota dago, eta bestetik badaukagu beste bat lotuta dagoena, kasu honetan, udalegoitzarekin. Izendatu egin zen erizain horietako bat, eta horietako bat beste administrazio publiko batera joan zen, ordezkapena egiterakoan, poltsa guztietan bilatu behar izan zuten, ez zuten inor aurkitu, ez zuten aitazko profila zeukan inor aurkitu, eta bat izendatu behar izan zuten, premiazkoa zelako hori ematea osasuneko zerbitzu bat zelako, eta ez zegoelako besterik. Profila ez zuen pertsona bat hartu zen, baina administrazio bide osoa egin zen, eta egoitzako kudeatzaileak hori azaldu egin du. Badaude beste bi, bat lotuta dago aldi baterako programa baten izendapenarekin, programa horren helburua zen PGU, hau da APO bulegoa babestea, badago desadostasun bat, hau da nola hautatu behar den pertsona hori, eta ala salduta dago espedienteetan, eta badago beste bat, lotuta dagoena osoko bilkura honetara ekarri zen akordio bat. Osoko bilkurak horrekin honetzi egin zuen saila proposatzailearen proposamena, eta lotuta zegoen osagarri batzuekin, interesgarriak zirenak erakundearentzat, eta nola nahi ere espediente hori bide judizialean dago, eta epaia ematen denean, jakingo dugu zer gertatu den horrekin, zinegotzi batek epaitegietara eraman zuelako. Hauek dira espedienteak, eta hauek izan dira horrekin lotutako azalpenak. Elkarrizketara pasatuko ginateke, norbaitek zerbait esan nahi du, ez? Beraz, 118. puntura pasatuko ginateke. Diazkari jauna. Batzordearen proposamen hau da. 8.019 diruzaintzako txostenaren edukiaren jakitun izatea, txosten hori bete beharrak ordaintzeko legezko epeak betetzeari buruzkoa da. Ignacio Uriarte jauna, zeurea da hitza. Diruzainak bere txostenean adierazten duen moduan, ordainketen ehuneko 89,40 lege epen barruan eginda, hau da, ehuneko 0,60 bakarrik epen kanpo eginda. Ordaintzeko batez besteko aldia, aztertuko denbora atartean, 6,89 barkatu, eta 17 eguneko izan zen urtarrilean, 17,60 egunekoa otsailean eta 14,30 egunekoa martxoan. Y simplemente, pues, que con estos... Besterik gabe, datu honekin esan dezakegu udal hornitzaileen ordainketaren kudeaketa ahalik eta modu eraginkorrenean egiten dela. Oso zaila izaten da lehenengo hiruilekoa ordainketei dagokienez, baina hala ere 189,40 heldu gara epe horretan aztertutako epean, eta batez besteko ordainketa epea legeak ezarritakoaren oso urrun dago. Ez, bera 219. puntura pasatuko ginateke. Ignacio Uriarte, zeurea da hitza. Bueno, idazkari jauna, zeurea da hitza. 2019ko lehen hiruhilekoari dagokion aurrekontu orokorren exekuzio egokera jakintzat ematea, zeinari buruzko dokumentazioa aipaturiko espedientean jasota dagoen. Bai, bueno, lehenengo... Ignacio Uriarte, zeurea da hitza. Bai, barkatu eta eskerrik asko. Barkatzen dena. Lehenengo hiruhilekoaren datuak urte osoaren adierazgarriak ez direla, ondo dakigu, hala ere datu objektibo batzuk mahai gainean jartzeko unea heldu da eta hori ingo dugu. Se han autorizado 55.700.000 55.718.418,69 euro baimendu dira, hortik 59.518.718,0 bat jarri dira, jada, hau da, 112.619.640,12 eurotik,
hori zezelako aurrekontua udaletxearen kudeaketarako, horti baimendu da 49,76 lehenengo hiruhilekoan. Eta aurrekontuan sartutako guztizkoaren 44,10 jarri da jada. Diru-sarrerei dagokionez, eskubidetan likidatu da 18,20 2019 aurreikusita zegoenako. Kontutan izan behar da, helbideratze kanpaina eta ordainagiria kartara ordaintzeko kanpaina ordaindu dela horrekin, eta aurrekontu kontsolidatuaren zifra absolutei dagokienez, eskubide eta bete beharrak aitortzeko orduan, diru laguntzak izan dira 19.252.587,87 euro eta gastuak 14.228.887 euro. Norbaitek hitza hartu nahi du? Ez? Beraz, 120. puntura pasatuko ginateke. Idazkari jauna nahi duzunean. Batzordearen proposamena da, hau da, kreditu gehigarrien bidezko aurrekontu aldaketaren dekretutaz jakitun geratzea. Bertan, zerrendatzen dire dekretuak, zenbakiak eta kopuruak. Ignacio Uriarte, zeuria da hitza. Eskerrik asko berriz. Puntu honetan, aurrekontua aldarazteko bigarrezko kreditu batzuen kontu ematen dugu. Todos ellos autorizados por la alcaldía, actuando por delegación del pleno, dentro del máximo del... Hoie guztiak alkatetzak baimendu ditu, osoko bilkuraren delegazioz jardun duenak, eta aurrekontuaren hasiera konkretuen 4% osatzen dute. Horrela ezarrita dago legerian 8 espediente dira, 1.151.389,9 eurokoak, eta aurrekoi gehituta 2,40 jarrita gongo litzateke aurrekontuaren osotasunetik. Hau guztia informazio batzordean esan zen. Norbaitek hitza hartu nahi du? Bai, Paula Mieba, zeurea da hitza. Eskerrik asko alkate Andrea. Bueno, behar bada esan beharra dago, kreditu zerrenda honen baitan berriro gaitu direla milaka eta milaka euro getxo antzokirako, orain izen aldatu zaio, musike barri izaten diote, baina gastuak pilatzen ari da. Ja da ez dakigu ondo zertarako diren gastu horiek, bueno bai, inauguraziorako, baina gauza da ez dakigu lanolakoa izango den, eta zertarako gaitu diren horren beste milaka euroare gehiago, martxoko kontua zelako, eta hauteskundak aurreratu ziren ez ezin izan zen orduan egin. Ordurako milaka eta milaka euro gaituta zeuden jaiara inauguraziorako, beraz zergatik ari gara zulo beltzonetan diru gehiago eta gehiago jartzen, zein izango da inaugurazionen benetako kostua, nolakoa izango da, zergaitik ez dago informazio publikorik horren inguruan. Guk pentsatu nahi dugu ez dela gardentasun falta, baizik eta herritarrak harritzea, eta baita udalbatza ere, ez daukagulako ideiarik ere ez dakigu zertarako erabiliko dien euroie guztiak. Norbaitek erantzuterik izango du modu fidagarrian? Eta esan baitaren noiz arte ibiliko garen dirua jartzen inaugurazio horretarako, zentzu horretan, badago kontraesan bat, musika eskolan eskaera gehienak ez dira onartzen dauden plaza baino gehiago beharko liratekelako. Bizilagun askoren frustraziorako hori guztia guk oreka gutxi ikusten dugu eskatzen denaren eta guk inbertitzen dugunaren artean. Udaletik edo beintza gobernu honetatik gainera ikusi dugu badogola beste kredito bat azen azterketarako, ketxoko hondakinen bilketarako bideratuko dena, gu benetan espero dugu modu erraz eta gardenean egingo dena. Zentzuz izan ere, hondakinen lantaldeak azkenengoz datu batzuk eman zizkigun eta bertan zalantzak sortu ziren ekimenen inguruan, esate baterako aplikazioaren inguruan. Mugikorretarako sortu zen aplikazioaren inguruan. Asmoa zen, gehien erreziklatzen duen jendea, sinerako txartel batzukin saritzea. Eta hori ez da helburua, helburua da kultura bat sustatzea, birziklatzearen aldekoa, eta honekin ez da lortzen, ekimen honekin ez zen lortzen, jarrera hori sustatzen, hilan talde horretan egon nintzen aplikazio hori agertu zenean, protestatu egin nuen, izan ere guztiek ezin zuten aplikazio hori jaitsi, sistemara gila zirela eta niri ere heldu zitzaidan eskaera parte hartzeako aukera luzatuz eta zein izan nuen parte hartu. Espero dut zen kontu honekin hobeto lan egitea eta maitzakonak izate, eskerrik asko. Eskerrik asko, beste norbaitek hitza hartu nahi du. Nerea Jarrubia. Bueno, bakarrik esatea Bildutik kezka antzekoa izan genuela eta horrela adierazi genuela kulturretzeko arteskaritza kontseiluan galdetzean 19.000 euroko kreditu hori zertarako zijoan, inauguraziorako zijoan, baina zertan
datzan zehazki diru horren funtsa. Hori izan zen galdera eta erantzuna izan zen datorren batzordean, hau da Iraieko Arte Eskaritza Kontseiluan, ez batzordean barkatu, erantzungo zigutela. Beraz, espero dugu erantzuna jasotzea Irailean eta argitasun apur bat jartza misterio honi guztiari. Misterio diru asko eskatu izan duen misterio honi zuzen ere. Eskerrik asko, beste norbaitek, Eltxe Eguren, zeurea da hitza. Eskerrik asko berriro. Eskerrik asko berriz, labur esan da, zerbait argitu nahi dut Elkarrekin Podemos, sí. Partida horren kasuan, kreditu gehigarri horren kasuan, kultura aretoko kulturkudeaketarako, ez da musika barri eraikinerako, baizik eta bertako kultur egitasmoetarako eta kulturkudeaketarako. Eskerrik asko, Eltxe Eguren, ez dago aurrerik, beraz, 221. puntura pasatuko gineateke. Batzordaren proposamen hau da, transferentziaren bidezko aurrekontu aldaketaren dekretua jakitun geratzea. Da 2008-2019 zenbakidun dekretoa, 750 euroko zenbatekoarekin, eta da gaztelurako altzariak erosteko. Gaztelekurako. Ignacio Uriarte, zeurea da hitza. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, transferentzia bakar baten kontu ematen da, kopuru txikikoa gainera, zehatz 750 eurokoa, gazteria arloak, gaztelikurako altzariak erosteko eraman da, eta gazteria arlotik ere dirua ateratzen da, azterketak eta lan teknikoen partidatik. Eskerrik asko Ignacio Uriarte, norbaitek nahi du hitza, ez? Beraz, 222 puntura pasatuko gineateke. Batzordaren proposamena da, kreditua prestatzearen bidez, egindako aurrekontuen aldaketaren dekretuetaz jakitun geratzea, bertan zerrendatzen dire dekretuak eta kopurua. Ignacio Uriarte, zeurea da hitza. Bai, puntu honetan kreditua prestatzearen bidez egindako aurrekontuaren aldaketari buruzko 6 dekretuen berri ematen da. Informazio aldez aurretik daukazue, beti bezala, ala ere, labur pizka bat gehiago zehaztuko dut. 2 transferencias de 19.600. Bi transferentzia ditugu, 19.695 eurokoak, azken bi hauteskunde prozesuetarako, alde batetik Batzar Nagusietakoa eta bestetik tokirakundetakoak eta Europako Legebiltzarreko hauteskundetarakoa, best alde batetik daukagu bakea eta bizikidetza Eusko Jaurlaritzaren arlonetarako 4.760,05 euro linkingetxo proiekturako, immigraziorako udalplanaren baitan, Foru Aldundiaren 26.000 euro obrak egiteko, udalargiteria hobetzeko hain zuzen ere, eta gero Eusko Jaurlaritzangandik beste 300.000 euro gure obrak ordaintzeko eta hala irisgarritasunaren hobekuntza mekanikoa egiteko. Azkenengo partida gainera badaukagu estatuko biolentziaren kontrako hitzarmenaren baitan. Eskerrik asko, norbaitek nahi du hitza. Bai, Paula Amieba, zeurea da hitza. Sí, gracias, señora alcaldesa. Bueno, dentro de esta habilitación, efectivamente, como sabe... Eskerrik asko, alkate Andrea, esan bezala, badago hemen zerbait deigarria dena, 300.000 euro hoiek esate baterako irisgarritasuna hobetza xede dutenak. Igo gailu bat jarri nahi da generatze eremuan, Eusko Jaurlaritzaren diru laguntza bati esker, okerrez banago. Elkarrekin Podemosen ustez positiboa da oso, bai, baina zalantza bat dugu. Noiz egingo da azterlan bat, honen inguruan? Udal honetarako sarbidea, betik izan dezaken sarbidea, irisgarria izateko horren inguruan, idatziz eskatu digute batzordeetan, osoko bilkuretan mozio modura, baina antza denez, mugikortasun urria duten pertsonek ez dute aukerarik gainerako pertsone bezala udaletxe honetara sartzeko. Badakigu eraikin babestua dela, baina benetan ezin dugu lertu, ez egitea esfortzu bakar bat ere gai honen inguruan eta lehentasun osoa izan beharko luke. Orain arte behintzat ez dugu inozgo ekimen edo proposamenik ikusi, azterlan bat egiteko. Espero dugu horretarako arrazoia gobernu berria sortzen ari garela izatea eta laster egingo dela, eskerrik asko. Beste norbaitek nahi du hartu hitza? Ez, inorrek? Eltxe Eguren, zura da hitza?
El ascensor simplemente matizar. Igogailuaren kasuan, esan beharra dago, ez dela Portu Zaharreko Aiboakoa da. Beste erantzunik, ez? Beraz, 123. puntura pasatuko ginateke. Hirugarren puntuan, batzordeen proposamena da, erazketaren bidezko aurrekontu aldaketaren dekretuetaz jakitun geratzea. Bertan zerrendatzen dire bi dekretua. Norbaitek nahi du hartu hitza? Ez? Beraz, 124. puntura pasatuko ginateke. Batzordeen proposamena da, udaleko kontu hartzailetzak finantza iraunkortasunari buruz egindako uztailaren 8ko 16.2019 txostenaren edukiaren jakitun geratzea, diruzaintzako geldikina erabiltzeari dagokionez. 2019an lehen eta bigarren hiruhilekoan aurrekontuko aldaketa finantzatzeko. 2019 txosten hori Bizkaiko Foru Aldundian finantza tutoretzari dagokionez eskuduna den sailari igortzea. Osoko bilkuraren akta eta euskarri izan daitekeen gainerako dokumentazioarekin batera. Norbaitek nahi du hartu hitza? Ez? Beraz, 125. puntura pasatuko ginateke. Batzordaren proposamen hau da. Lehenengoa, udalbatzari jakinaraziko zaio, etxeko azoka, behin betiko fidantza aurkeztu duela. Udal diruzaintzan jabari publikoaren balioen 3%. Algortako azokaren zerbitzu publikoa ustiatzeko lizitazioa erantzten duten administrazio baldintzen pleguetako bederitzigarren baldintzen. Zedatutakoarekin bat etorriz. Aipatutako pleguak udalbatzak 1998ko abenduaren 18an hartutako 400. erabakiaren bidez onetsi ziren. Bigarrena, Getxoko udaleko 2019ko otsailaren 27ko osoko bilkurako erabakian finkatutako epearen luzapena baimenduko da. Eskritura publiko bidez eta Getxo Azoka Merkado de Getxo Sozial Limitada merkataritza erregistroan izkribatzen bidez eraldaketa egiteko 2019ko abenduaren 31 arte. Hirugarrena ebazpen hau, naiz aurrekaritan ipatutako txostenak interesionei eta udal kontu hartzailetzako aholkularitza juridiko sailari heleraziko zaizkie. Hay dos partes, una que es una dación de cuenta. Bi arle ditugu hemen. Hauta da, kontu emate bat, otsaileko osoko bilkuran esan zen, fiantza aurkeztu bar zela, hori eginda, jakinarazi dugu, eta bigarrenik proposatu da, sozietate limitatu edo mugatu bihurtzeko epea luzatzea, uste dut abuztoren 31 arte zeukatela, luzatzea, abenduren 31 arte. Eta kasu honetan, bozkatzera pasatuko ginateke. Álvaro González, zeurea da hitza. Egunon, ya me ha hecho... Egunon, Iñakik egin du nire lanaren erdia, beraz... Hau merkatuaren ordenantzaren beste parte bat da, konplexua da, erregelamendu bat egokitu beharra dago... 98ko emakida bat egokitu behar dugu gaur egungo legeetara, azaldu bezala, fiantza jarri dute. Beraz, merkatua edo azoka eraldatzen jarrai daiteke, eta orain, luzapen hori are gehiago luzatu behar dugu, barne kontuengatik, haientzako ere ez baita erraza, gogora dezagun, azokan daudela merkatariak, eta luzapen hau luzatzeko eskatu dute, SL bilakatzeko, honek ez du beste sekreturik. Erraztasunan jartzea baino ez da, ahalik eta azkarren, eskerrik asko. Eskerrik asko, norbaitek nahi du hitza? Ez? Beraz, bozketara pasatuko ginateke. Aldeko bozkak.
Hau batez, onartua dago, onartu ateratzen da proposamen hau. Mozioetara pasatuko ginateke orain. 126. puntua. Bai. Nerea Gejarrubia zuzera? Bai. Bai. Getzoko Bildu alderdiko baltaldeak aurkeztutako mozioa, kruzeroek Getzon sortzen duten kutsadura aztertzea. Azken urteetan, gero eta gehiago dira, Getzora heltzen ari diren kruzero turistikoak, 1987 urtean heldu zen lehenengo kruzero Euskal Kostaldera, Santurtziko portura garai horretan. Getzoko kaia 2006 urtean ireki zen Eusko Jaurlaritzako garraio eta lan publikoen zaiak 12,9 milioi euroko inbertsioa egin eta gero. Euskadiko kirol portua erakunde publikoaren bitartez. Eraikuntza lanak Ferrovial Agroman enpresak egin zituen eta proiektuaren zuzendaritza Zener Ingenieritzak. 2017 urtean geltoki berria eraiki zen, Getzoko kaira heltzen diren kruzeroi harrera egokiagoa egiteko asmoz. Inbertzioa 4,6 milioi eurokoa gehi beza izan zen, eta kasunetan Giroa Excavaciones Viuda de Sainz enpresa izan zen eraikuntza lanen arduraduna. Horrez gain, pasarela mugikor bat eraiki zen, 1 milioi bat euroko kostuarekin. Urterik urte, kruzeroen kopurua handitzen joan da. Lehenengo urtetan bataz beste 20 kruzero heltzen ziren gure udalerrira urtero, aurten 50 izango dira, eta 2008ko aurrikuspena 60 kruzero heltzea da. Getzoko udala, Bizkaiko Foru Aldundia eta Eusko Jaurlaritzako ordezkariak baikor agertu dira kruzeroek Euskal Herrian sortzen duten eragin ekonomikoengatik, zalantzan jartzekoa da, edo zelan ere, benetan turismo mota honek zer nolako eragina duen gure herriko ekonomia eta komertzioetan, eta zer nolako turismo eredu arina bultzatzen ari den. Ingurumenean sortzen duen inpaktua ostera ezer gutxi aipatu da. Ikerketa batzuen arabera, kruzero bakoitza 5 milioi auto adinak kutsatzen du, transport environment elkarteak salatu duenez, Europa osoko auto guztiek 57 kruzero baino gutxiago kutsatzen dute. Hau da, Getzora aurten etorriko diren kruzeroek Europa osoko kotzeak baino gehiago kutsatzen dute, hainbat adituren arabera, kruzeroak garraio biderik kutsakorrena dira alde handiarekin, trenean bidaiatzeko baino 1000 aldiz kutsakorragoa adibidez. Europako hainbat hiritan, kezka sortzen ari da, kruzerok sortzen duten kutsaduragatik. Bartzelonan, Palman, Venezian, Oporton, egia da, Getzoko portuko mugimendua urrun dagoela hiri horietan dagoen kopuruetatik, baina horrek ez du esan nahi gurean kutsadura sortzen ez denik edo neurririk hartu behar ez denik. Aurtengo ekainean esaterako ekologistak martxan elkarteak Getzori bandera beltza eman dio turismo mota hau indartzeagatik. Augustia kontuan harturik, Getzoko Bilduk honako proposatzen dio udalbatzari bere onarpenerako. Lehenengoa, Getzoko udalak kruzeroek sortzen duten emisio eta kutsaduraren ingurumen azterketa abiatuko du. Kostaldean eta Getzostarren osasunean zer nolarako eragina duen aztertzeko. Horretarako beharrezkoa den diru saia gordeko du. Getzoko udalak eskaera egingo dio Bilboko portu agintaritzari eta Eusko Jaurlaritzari kruzeroen sektorea gehiago sustatu ez dezaten. Garraio bide hauek sortzen duten ingurumen inpaktua aztertu arte. Eta ben hartuko dut lehenengo hitza hartuko duzu. Bai. 5 minutu dituzu. Zeurea da hitza? Bai, mozioan ezan bezala gure herriko kostaldera heldu ohi diren gurutza ontziak albiste bihurtzen dira komunikabideetan. Zenbat turista heldu diren, zenbat egunetarako, ontziaren dimentzioak ere harrigarriak dira askorentzat, albiste posgarri eta onuragarri bezala asaltzen zaigu herritarroi. Albiste horien atzean baina uste dugu apur bat bilatuz gero, bestelako datu batzuk topa ditzakegula. Gure aburuz, desde luego, hain posgarriak ez direnak, kezkagarriak, hain zuzen. Esan legez, transportan environment gobernuzkanpoko erakundeak egindako ikerketaren arabera, 5 milioi kotzek igortzen duten azufre oxidoa igortzen du gurutza ontzi bakoitzak. Ez da gauerdiko hauntzaren estula, desde luego. 57 gurutza ontzik bere bilbide osoan azufre oxidoa igortzen dute, Europako auto guztiek igortzen duten beste hain zuzen ere.
Ekologista Martzanak ere bildutako datuen arabera, Gibraltarren, Palman eta Bartzelonan, 3 gurutzaontzien etorrera puntu esanguratsuak direnak, egindako neurketek adierazten dute bertako airea 70 aldiz kutsatuago dagoela hirietan ohikoa den kutsadura mailarekin konparatuz alderatuz gero. Beste zenbait iturren arabera ere, hau da, garraio bide mota hau da kilometroko negutegi efektuko gaz gehien aireratzen duen garraio modua. Honakoak datu orokorrak dira, izan ere ez daukagu getz hori dagozkion datu zehatzik, eta uste dugu munduko beste hiri batzuetan gurutzaontziek sorrarazitako ingurumen inpaktua ezaguturik ezinbestekoa dela jakitea ere gure herrian, heltzen diren gurutzaontziek aurten 50, baina datorren urtean 60 bat espero dira, ea zenolako inpaktua eragiten duten. Eta horrela izatekotan inpakturik lehenik eta baina inpakturik eragiten duten, eta horrela izatekotan zer nolako inpaktua eragiten duten. Hau da, eskatzen duguna da ingurumen azterketa bat. Udalak baliabideak eta bitartekoak jarritzake, edo baliabide horiek eskaditzake, eta ingurumen inpaktua azkenean izango da bidea kontrolatzeko Getxoztarren bizikalitatean eragin negatiborik ez dutela, eta hori da zuzen ere mozio honen espiritu nagusia. Eskari hau erabat ulergarria iruditzen zaigu, horregatik egiten dugu logikoa eta erabat egingarria. Eskumen eta kompetentziak alde batera utzita, baizik eta borondatea agertuta. Udalak ere, uste dugu gure udalaren eginkizuna ere badela herritarrek arnasten duten, gure herritarrek, Getxoztarrek, arnasten duten aire kalitatea aztertzeko ardura ere izatea, eta bermatzeko ez dela inongo osasun kalterik eragiten gurutzaontzien helduera dela eta. Eskerrik asko. Elkarrekin Podemos, Ignacio Robles, zurea da txanda. Eskerrik asko, alkate Andrea. Primero una aclaración. Lehenik eta behin zerbait argitu nahi du. Nik ez diot inongo kazetaririk esan Alderdi Sozialistak Euskadin aholkularirik duenik etxon. Nik badaki kontrako esan dudala, hain zuzen ere. Hobetu egin zela bataren egoera, baina hori esan nahi nuen, hasiko naiz orain ba. Mozioaren inguruan. Bilduk emandako azalpena oso ona da, datuak benetan kezkagarria dira, nik ez nekizkien. Ikusten ari gara, gure udala, turismo mota bat babesten ari dela, eta justu turismo mota horrek kutsatzen du Europan 5 milioi auto kutsatzen duten beste, eta hori guztia zertarako, azkenean 100 pertsonak gastuak Bilbon egiteko. Prekauzio printzipioak behintzat esaten digu ikusi bat dugula zer gertatzen ari den, eta Bildu neurri batzuk eskatzen ari da horretarako, ezta? Aztertzeko, ze egoeratan gauden, eta nik uste honen kontra bozkatzen duen oro, ez duela zentzuz egiten. Bestaldea eratako joan da nik uste da gutxienekoa dela. Bilduren mozioa da gutxienekoa, nik uste hemen planteatu behar dugula baita ere, beste turismo eredu batzuk alde egitea, kutsatzen ez dutenak eta diru izugarri zahutsan oinarritzen ez direnak, eredu jasangarriak, ingurumena errespetatzen dutenak, eta tokiko merkataritzan eragina dutena, baita ostalaritzan ere. Gainera, karbono aztarna eta hondakinen sorrera murriztu bat dezakegu, asko zobe, baditugu ere eredu batzuk. Baditugu aterpetzen sare batzuk, autokarabanen lekuak, Doneiakue bidea ere egiten ari da kostaldetik, hori ere balora dezakegu, gauz asko daude. Baina batez ere izan daitezela eredu feminista eta irisgarriak. Horregaitik nik uste dut honen alde bozkatu beharra dagoela, eta hala egiten ez bada, ez da zentzuzkoa. Eskerrik asko, Ina Robles, beste norbaitek, hitza. Bai, Carmen Díaz, zurea da txanda. Mi esker, alkate Andrea. El posicionamiento del grupo... Alderdi Sozialista kontra bozkatuko du, hainbat arrazoi direla eta. Primeramente... Lehenik eta behin,
azterlan bat egiteko eskatzen da, edo txosten bat ingurumen eraginaren ingurukoa, eta hau ez da administrazio honen eskumenen baitakoa, eta ez dugu inongo bete beharrik aurrekontu partida bat horretara bideratzeko, beste administrazio baten eskumenen baitan sartzen delako. Sustapen ministerioaren kapitaintza saiarena, hain zuzen ere gure ustez proposamen honek ez ditu gure eskumenak errespetatzen, baina horrek ez du esan nahi, udal hau ez dagoela gai honen inguruan kezkatuta. Gauza da beste eragile baten lana dela eta nazioarteko araudiaren pean dagoela. Kontrola administrazio zentralak eta euskal administrazioa partekatzen dute, zoazte itsas kapitaintzarekin hitz egitera eta azalduko dizuete hondakinen kudeaketaren prozesu guztia, igorpen prozesu guztia zertan datzan. Espainia nazioarteko araudiaren pean dago, nazioarteko hitzarmena sinatu ditu, itsas kutsaduraren aurkako borroka da horren adibide. Satelite bidez ere itsasabalean zaintzen da, itsasontzi batek zenbat hondakin sortzen dituen jarraipena egiten da. Asko kontrolatzen da eta gutxieneko indizetan dago eta bai badaude azterlanak behin eta berriro egiten dira. Legeak, nazioarteko legeak hori egitera behartzen gaituztelako eta gure euren kalitate altua da. Hala ere horrek ez du esan nahi lan egiten jarraitu behar ez dugunik, herri administrazioetatik. Era berean badakigu hazkunde ekonomikoa jasangarri izan behar dela eta ezin dela oinarritu kutsaduran. Eskatutako azterlan hauek egiten dira esan bezala, azufre partikulen ingurukoa, CO2 igorpenen ingurukoak eta bilatuz gero ikusiko duzue balioak ez direla oso altuak, kruzeroen kasuan eta estandarren barruan daudela. Eskerrik asko, Carmen Díaz Anderea, bai, no, itxaso es, lehendabizi, no, porque ha utilizado el turno ya, claro. Idazkariak, mesedez. Las mociones, si vemos, tienen una referencia genérica que se... Mozioek erreferentzia orokorra daukate, baina ez dago proposatzailerik. Proposatzaile kontzeptua aztertzen badugu, ez dago lotuta udal talde kontzeptuarekin. Hala ere, proposatzailea egongo litzateke mozioa norbaitek egingo balu bere izenean. Hori ere egin daiteke norbanakoek aukera daukazue proposamenak egiteko, baina nor da proposatzailea, hori aztertu behar dugu, eta hori dago administrazio araudian ezarrita. Proposatzailea da proposamena egiten duena, eta gero baditugu udal taldeak, esku hartzen dutenak. Mozioen kasuan, mozioak udal taldeenak dira, beraz, ez da figura desberdina. Udal talde politiko bera da, beraz, hori kontuan hartuta. Lo que aquí sucede es que... Hemen gertatzen dena da, bakarrik irakurri izan balitz, bi txanda egongo lirateke, txikienetik handienera. Aukera ematen da, jarraitasun hori ematen diolako, testuarekin batera irakurtzeako aukera ematen da, baina ordena aldatzen da. Hau da, mozioa talde batek aurkezten badu eta tokatzen bazaio laugarren tokian hitz egitea, horrela, ordena aldatzen da eta lehenengo txanda hartzen du eta ordena aldatzen da, iraultzen da. Bi txanda dira, ezin da proposatzailearen figura kontuan hartu kasu honetan udal talde politiko bat delako. Hau da, proposatzailea eta udal taldea gauza desberdina dira, baina ezin da izan udal taldea eta proposatzailea gauza beratzat hartzea, eta mozioa udal taldearena da. Berez, esan bezala, araudiak esartzen du zinegotziek aukera dutela mozioak aurkezteko, baina kasu honetan norbanako batena izango litzateke, zinegotzi honek aurkeztutako mozioa izango litzateke, ez udal talde batek aurkeztutakoa. Jarraitzen... Orden kontu bat. Txandekin jarraitzen... Orden kontu bat eskatu dezaket. Claro, orden kontu bat eskatu dezaket. Eta kontua da, araudian
oso garbi jartzen du. Las mociones se tratarán igual que el resto de puntos del orden del día. Beraz, interpretazio ez dago hortxe, eta hori da araudia, eta azken finean ezin dena egon da, plenos araudiaren interpretazio aldatu. Mozioen inguruan oso garbi jartzen du. Se tratarán igual que el resto que los grupos, que los órdenes de los puntos del orden del día. Eta hori da jartzen duen orduan, ezin da araudia aldatu, pleno. Bueno, kasu honetan 5 minutuko txanda erabili du, irakurri ondoren, eta esan zaio, beraz, Peperi tokatzen zaio txanda orain, mesedez, Francisco Elorza jauna. Buenos días. Egunon, 5 urte eta gero, egunon. Lehenik eta behin orden kontu bat esan nahi nuke. Normalean jendeak Javier esaten dit, ez Francisco, baina beno, ez du asola. Berriz ere itzultzen gaia gurutzontzien kontura, orain dela 5 urte zinegotzi nintzenean gauza bera jorratu genuen. Hasi da EH Bildu taldea hori jorratzen, asko jorratu du inbertsio publikoa, gurutzontzien kontua aztertu du, zerbitzua sustatzeko, turismo zerbitzua sustatzeko egin den inbertsioa aztertu du, turismoa sustatzeko egin dena hemen Euskal Herrian. Eta esan behar da, sektore publikoak babes hori bilatu behar izan duela, aberastasuna sortzeko zerbitzuen sektorean, zehazki turismoarekin. Hain zuzen ere, hori egin behar izan du estortzioa egon delako 40 urtez eta terrorismoa egon delako 40 urtez. Eta horregatik inbertsio pribatua geldiarazi zelako eta batez ere lehen sektoreak eta eraldaketa sektorean. Eta hori bereizgarria izan da Bizkaian eta Euskal Autonomia Erkidegoan eta zehazki Getxon. Baina egia esan, sektore publikoa zehaztu behar da gaur egun sektore zehaz batean zerbitzuetan eta turismoa horren parte da, baina ados nago EH Bilduko jaun Andreekin, bai, inbertsio horiek egin dira eta horrela aberastasuna sortu da Euskal Herrian, Bizkaian eta ingurumeneko lurraldeetan, baina ezin dugu gauza bera esan Getxon. Uriarte jaunako ondo daki nik aldarrikatzen dudala foroetara eta azoketara joan behar garela, turoperadoren azoketara. Zoritxarrez ez garelako agertzen, Bilbo agertzen da, Bizkaia agertzen da, baina ez da Getxo agertzen. Nik konfiantza helarazi nahi diot gobernu taldeari eta espero dut dagokien azoketara joan daitezela hori egiteko. Bigarrenik, EH Bilduko jaun Andrei esan nahi diet bere mozioa EH Bildu bai. Tranpatia dela hori iruditzen zait niri. Izan ere, autoak aipatzen dira eta kruzeroak aipatzen dira. Kruzeroetan 5.000-6.000 pertsona etortzen dira autoetan, zenbat ez dakigu. Eta badago beste trampa bat eta larriagoa da. Hain zuzen ere, aipatzen dute trenbide garraioa. Ez dakigu zein den tren hori. Zuek ere egon zarete abearen aurka, ez duzue eraso terroristari kondenatu. Izan ere, abearen garapenean atake terroristak egon ziren eta atzeratu egin ziren lanak. Ez dakigu zein den zuek nahi duzuen trena. Indarrean daukagunak gaur egun Bilbon, hori da. Bilbo Donosti 4 ordu eta erdi trenez, hori da nahi duzuena. Gauza bera behar zuten 20. mendearen lehenengo erdialdean, eta bai, bada garaia zerbait egiteko zentsu horretan, baina are tranpatiagoa da honako hau. Kruzeroen kutsadura aipatzen duzue, baina 1000 bat baino gutxiagora, 1000 batera, gutxi gora bera, itxas 1000 batera, superportuan gaude. Eta orain zalantzan jarriko badugu kruzeroen eraginkortasuna edo kruzeroen turismoaren garapena, zer egingo dugu portu handiarekin, itxiko dugu portu handia, hori da Bizkaiko altxorra, Bizkaiko perla, oso elementu bereizgarria da Bizkaiari dagokionez. Kruzeroek kutsatzen badute, pentsatuko dugu petroleroek, sementeroek, kontainer izeneko ontziek ere kutsatzen dutela, eta horiek ontziratu egiten dira gure superportuan, beraz, ez dakit zer esan horren inguruan, eta azkenean zuekin gertatzen zaidan gauza bera gertatzen zait, eta aurreko legintzaldian zinegotzi izan nintzenean gauza bera gertatzen zitzaidan. Zein da zuen udal eredua? Errezena da kruzeroak murriztea, esatea, gustatzen ez aiguna murriztuko dugu, baina aukera bat eman behar dugu. Nola sortuko dugu aberastasuna? Nola garatuko dugu gure udalerria? Hori da nire galdera. Zer uste duzu, hori gure probintziari, gure udalerriari eta azken finean Euskal Herriari eta Espainiari dagokionez ezin dugu esan ez aigula gustatzen,
egiten, baina ez dugu proposamenik egiten. Ez dakigu zein den zuen eredua. Azkenik, eta leku batean aurkituko gaituzue, eta hori da politika proaktiboen garapenean. Nolabait, turismo erantzulea sustatzen dutenak nahi dugu, eta elkartearen argitalpenak irakurtzen badituzue, nik ez nuen ezagutzen, baina mozioan agertzen da, Transport and Environment, elkarte hori agertzen da, eta bere argitalpenetan oso argi agertzen da, kruzeroak sortzen ari direla gaur egun, sistema berri batzuekin, kutsadura murrizten dutenak, ala ingurumen kaltea murrizten dutenak, eta bai, zentzu horretan pentsan genezake indar genitzakeela zenbait politika kruzero hobeak heltzea sustatzen dituztenak, kruzero jasangarriagoak existitzen direlako. Zuek horrelako aukera bat proposatzen baduzue, ziurazki ados egongo gara, aberastasuna sortzeko beste aukera bat proposatzen baduzue. Ala, politika batzuek turismo jasangarriagoa sustatuko dute, eta bertan elkarrekin egon gaitezke. Mila esker. Eskerrik asko, Javier Elortza, jauna, eta Joseba Arregi zeuria da hitza. Egun ondan hori, eskerrik asko, alkate. Andrea, bueno, desde el respeto Erakunde arteko errespetutik eta eskumenen banaketatik, helarazi nahi dugu Bilboko portu agintaritzak uste duela ingurumen jarduera funtsezkoa eta lehentasunezkoa dela bere estrategian. Hala, kontrolatu egiten ditu alderdi nabarmenak, bere jarduerak eragindako alderdiak eta ingurumenean eragin kaltegarria edo negatiboa izan dezaketen horiek kontrolatzen ditu eta ingurumena babesten du bere jardueretan eta identifikatu eta eguneratu egiten ditu lege eskakizunak, indarreko araudia edo bestelako eskakizunak. Oinarrizko irizpide gisa ingurumen erantzukizunak betetzeko bere zerbitzu eta jardueretan. Halaber identifikatuta ditu ingurumen alderdi nabarmenak bere jarduerek eragiten dituztenak eta hori egiten du neurri egokiak hartzeko, horiek murrizteko eta kontrolatzeko eta ingurumen politika langileen, bezeroen, erabiltzaileen eta barren esku jartzeko. Administrazioa eta publikoa oro har. Bere helburua da erreferentziazko portu bat izatea ingurumenaren alorrean eta kanpo beharrak, hau da, enpresa publikoaren kanpo beharrak herritarren helburuekin bat etor daitezen. Hala, kudeak eta irizpideek herritarren eskariak bermatzeko honako jarduketak burutzen ditu. Neurriak uraren kalitatea bermatzeko, airearen kalitatearen kontrol kabinen bidez, parametro desberdinak neurtuz, eta zaraten mapa kontrolatuz jakiteko zein den bere egoera eta udalen esku jartzeko. Hala, neurri desberdinak esartzen dira energia eraginkortasuna bermatzeko eta baliabide naturalen erabilera murrizteko. Hori esan behar da Getxon Bizkaien eta EAEn 80ko hamarkadetik apustua egin delako kirolarekin eta turismoarekin lotutako jarduerak portuetan garatzeko eta mozioan esan bezala inbertsio desberdinak egin dira Getxon erakunde desberdinen aldetik eta horrela jarduten jarraituko dugu eta hori espero dugu. Hain zuzen ere aipatutako ingurumen estrategiaren barruan ingurumena ahalik eta gehien errespetatzeko eta kontrolatzeko, baina ezin dugu ahaztu portu eremu baten barruan gaude. Giltzarri horiek, bi giltzarri horiek nahikoa dira, hau da, agintaritza eskuduna kontrolak egiten ditu eta Getxok eta herrialdeak apustu egiten dute hori sustatzeko eta horrekin nahikoa da zuen apustuen aurka bozkatzeko. Badaude beste giltzarri batzuk, baina bestelako eztabaidak eragingo genituzke eta ez dugu uste zuen mozioaren helburua denik. Alderdi Popularrak aipatu du portu jarduera eta ez gara horretan sartuko eta amaitzearren datu bat eman nahi dugu kruzeroen jarduera islatzeko Bilboko portuaren barruan. Hala, 2018ko urtean 50 kruzero egon ziren eta orotara 2000 ontzi baino gehiago porturatu ziren. Beraz, dagoen trafikoaren 1% baino gehiago dela esan dezakegu. 1,9 ziurazki ados egongo gara, gure etorkizunean hori izango dela gakoa, hau da, errenta sortzen duten jarduerek ingurumena errespetatzea. Partekatu egin ditugu zenbait proiektu eta espero dugu legegintzaldi honetan ere zenbait proiektu partekatzea. Arregi jauna, norbaitek erantzuna, ordena txikitik handira jarraitzen dugu. 3 minutukoa. Txikitik handira. Venga. Ba, orduan EH Bilduri.
Bai, bueno... 3 minutu dauzkazute txanda honetan. Bueno, mozio honetan eskatzen dena da ingurumen inpaktu bat, ez besterik, hori azteko. Badakigu datu batzu badauzkagula, hainbat entidade eta erakunde arduratzen dira datu horiek probesteaz, baina ez daukagu bat getxokoa. Eta ikusita eta ezagututa eta jakinda jarduera ekonomiko honek eta garraio mota honek ez daukala ibilbide luzea eta intentzoa gure udalerrian uste dugu interesgarria litzatekela eta beharrezkoa ere ingurumen ikuspegi batetik azterketa bat egitea getxori begirakoa, udalerriari begirakoa. Eta esan dezakegu bai, badaudela datuak, baina uste dugu askoz orokorragoak direla eta ez diotela erabat heltzen edo behintzat zehaztasunez heltzen getxoko ingurumen inpaktuari. Hori da eskatzen duguna, hain zuzen ere, ez besterik. Uste dugu hemen gauza guztietan bezala borondate politikoa giltza dela. Hasi gaitezke edo jarrai genezake baloiak eta pelotak beste bateri botatzen eta esaten ez dela gure eskumena, beste erakunde baten eskumena dela, baina uste dugu ardura bat baldin badago eta konpromiso konkretuak baldin badaude ingurumen bideragarria eta praktika ekonomiko bideragarriak izateagatik uste dugu garrantzitsua dela ere gai honi heltzea, ez? Jakinda, ziurraski eta aurreikusitakoaren arabera jarduera ekonomiko turistiko honek handitzen jarraituko duela, ez? Uste dugu ingurumen kalte horiek aztertzea ez dagoela txarto alternatibak ostean, edo alternatibak, edo moduak, edo konponbideak ostean proposatu alizateko, baina azterketa batetik abiatu behar dugula uste dugu. Alderdi Popularreko kideari ezango nioke zentratzeko mesedez. Ari gara, ingurumen inpaktu bati buruz hitz egiten ez besterik. Eta tramposoa esaten duela, mozioa gure tramposoa dela esaten du, gure mozioa tramposoa dela esaten du, baina... Que yo sepa, la comparación... Konparazioa literatura lizentzia bat da, eta ez trampa bat, eta hori da guk erabili duguna funtsean mozio honetan jakitera emateko zein den kutsadura maila, kruzeroen kutsadura maila. Beraz, nik ez dut uste trampatia denik, baizik eta literatura lizentzia bat, guk erabili duguna kasu honetan. Hor dago uste dugu gurutze ontzien aferan dagoela eztabaida eta ez beste batzuk etengabe aipatzen dituzten hoietan. Hor dago eztabaida, beraz goazen zentratzera eta apur bat seriotasunez hitz egitera eta seriotasunez mesedez gaiei heltzera. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Nerea Guijarrubia Andrea, Ignacio Robles, zeurea da hitza. Eskerrik asko. Arrazoi asko eman dira eta aitzaki asko eman dira aurka bozkatzeko legea betetzen dela, eskumenak aipatu egin dira ere bai, baloiak bota dira kanpora, agintaritzari helarazi zaizkio, baina inork ez du zalantzan jartzen legea betetzen ez denik. Ez gara horretaz ari, ez da eskumenez ere, ez dugu eskatzen hori egiteko baizik eta abian jartzeko gerta daiteke beste eragile bati eskatu behar izatea analizi horiek egiteko, hori da aztertzen ari dena, baina kontua da, zer egin dezakegu, gehiago egin daiteke zentzu horretan edo ez? Eta bai, egin daiteke gehiago, legala da milioika auto egotea Madrilen? Legala da, Madrilgo udalak egin dezake zerbait edo ez, eta egin dut, eta guk ere zentzu horretan zerbait ere egin dezakegu. Eta Bilboko portuaren ontzien trafikoari dagokionez begibistakoa da, niretzat ez da gauza bera ontzi bat aztertzea, gerta daiteke ontzi batek milioika platano ekartzea, eta badago hainbeste kutsatzen duen kruzero bat, eta milioika pertsona ekartzen dizkiguna, beraz, ez da gauza bera, eta neur genezake zein den horien bien inpaktua. Jauna, Carmen Díaz, Andrea, zeurea da hitza. Yo creo que vuelve a errar. Berriz ere, oker dabil EH Bildu. Aipatu ditu analiziak, getxorekin lotutako analiziak badaude igorpenak neurtzeko puntu batzuk getxon. Gazen igorpenak neurtzeko puntuak daude getxon. Eta aipatu da ez dala ezer esaten legetik arago badaude txosten argiak, eskuragarri daude eta ipatzen da hondakinen 46 salkatzen dela balorizagarri gisa eta enpresen 80 baino gehiago neurriak hartzen ditu kontsumo elektrikoa murrizteko.
egunen 89an airearen kalitatea ona da, eta 2,3 egunetan onargarria da, naiz eta ez den ona, eta ez dago lehen esan bezala kutsadurarik urarekin lotutakoa, oso muga argia dagoelako horrekin lotuta. Hau da, kontsumoen refinatuekin lotutako oso araudi argia dago. Erregaien eremuan kasu honetan. Javier Elorza, seguridad da hitza. Gracias. Eskerrik asko alkate anderea. Detaile bat besterik ez nuke aipatu nahi. Getxo, Bilboko superportuaren herriberan dago, eta mozioa tranpatia dela esan dut, hain zuzen ere, honengatik, hau da, kruzeroen ingurumen eraginaren analiziak eskatzen baditugu, logikoa da, aztertzea zein den ontzien trafiko osoak duen ingurumen eragina, izan ere, bokale guztian daukagu trafikoa. Absurdoa izango litzateke bakarrik kruzeroek kutsatzen dutena aztertzea. Horrek ez luke zentzurik izango. Arregi jaunak azaldu egin du. Hori bada parte, trafiko osoaren parte da. 1% gutxi gora bera portu horretan, Bilboko portuan. Beraz, bestelako garraio bide batzuen kutsadura azter genezake. Bestelako moduak bila genitzake, portu osoa jasaten duen ingurumena neurtzeko, eta hortik aurrera egoki deritzogun neurriak hartzea, baina mugatzea kruzeroen kutsadura aztertzera ezait logikoa iruditzen. Izan ere, trafikoaren 1,9 bakarrik da, eta azkenik, benetan, garraioak kutsatzen du, gutxiago edo gehiago, bai, baina berdin dio garraioak pertsonak edo platanoak, burdina, zink, edo dana delakoa ekartzea. Garraioak kutsatzen du, ez bertan etortzen den lehen gaiak. Ondo azaldu dut, mila esker. Javier Elorza jauna, Joseba Arregi, bai, seguridad datzan da. Asko, bueno. Bitxia da. Airea da benetan kezkatu beharko gaituena eta kalitatea, eta ez nork eragiten duen. Carmenek esan bezala, aztertu egin da, azterketa bat dago. Airea ez da zatitzen, non bukatzen da Getxoko airea eta non hasten da portukoa? Zuek esango didazue, hori hala da, azterketa hor dago, egin da. Eremu oso bat da, eta bide batez esan nahi dut Getxon badaukagula ingenieritzarik onena, ontzi jasangarriak sortzeko aintzindaria den ingenieritza bat daukagu, eta oso albiste hona da guretzat, hori, hemen egotea enpresa hori. Eta berriz ere eskatuko dut gauza bera. Kruzeroak gutxieneko parte bat dira, trafiko osoaren gutxieneko parte bat dira, oso parte txiki bat portu trafikoari dagokionez, eta guretzat kezkagarria izan behar dena da airearen kalitatea, eta airearen kalitatea bermatzen dute Bilboko portu autonomoaren azterlanek. Zebarregi jauna, beraz, bozketara pasatuko ginateke mozioaren alde, Bildu, Bildu eta Elkarrekin Podemos ditugu, aurka, PP, PSE eta PNV ditugu. Beraz, mozioa bertan bera geratzen da. 127. puntura pasatuz. Bildurena da mozio hau ere bai. Zeinek Getxoko Bilduk Alderdiko udal taldeak aurkeztutako mozioa alokairuzko etxe bizitza sozialen parkea eratzearen alde. Urteak daramatzagu esaten etxe bizitzaren arazoak ikuspegi poliedrikoa duela. Ez dela konponduko neurri soil batekin, baina beharrezkoak diren neurri guztien artean, agian alokairuzko etxe bizitza sozialen beharrak lehentasuna izan behar du. Are gehiago, udalak etxe bizitza parkea izan beharko luke, lehentasun alokairuan jartzeko herritarren beharren arabera. Noski alokairuaren aldeko apustu horrek baztertu egin beharko luke, gure ustez, urte batzuen buruan etxe bizitza horien jabetza eskuratzeko aukera. Duela 2 urte etxe bizitza plana aurkeztu genuen. Etxe bizitza jardunaldietan, beste herri batzuetan egiten ari ziren eredua jaso genituen. Denek nabarmentzen zuten alokairuan jartzeko etxe bizitza publikoen beharra. Antza, astuna izateak, mundu mailan egiten dena ikusteak edota etxe bizitzen burbuiak sortu zituen kalteak ezagutzeak eraman gaitu guztiok, azkenik,
onartzera alokairuzko etxe bizitza publikoen beharra dugula. Ekainaren 25ean, Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Sozialistak aurkeztu zuten gobernu akordio hitzez dio. Etxe bizitzara sarbidea izatea bermatzea, behar izan guztiak aztertuz, udal hirigintza politikak indartuz, gizane eskubideak babesteko ikuspuntuarekin eta behar izanen aurrean, irtenbidea eskainiko dituen etxe bizitza plan berria 2020-2025 idatziz, etxe bizitzen ondare publikoa areagotuz eta alokairu sozialaren aldeko apustua eginez. Ematen du alokairu sozialaren alde egiteko asmo dagoela, eta hori, albiste ona da. Baina getxok eta getxostarrek, eta batez ere getxostar gazteek, ez dute denborarik 2020-2025 plangintza aipatzen da. Horrek esan nahi du, ustezko plangintza hori, egikaritzen hasten den arte gutxienez 4 edo 5 urte pasatuko direla. Eta gure jendeak, gure gazteek, ezin dute denbora hori itxaron. 4 edo 5 urtetan, bizitza proiektuak hasi eta garatzen baitira. Askotan getxotik urrun, eta ondorioz, getxok zaharkitutako hiri bilakatzen jarraitzen du. Baina badaukagu aukera, plan horren ezinbesteko neurriak azkartzeko. Badauzkagu abiatutako exekuzio unitateak eragin dezagun hoiengan beharrezko aldaketak. Bide horretan getxoko osoko bilkurak zera adierazten du. Gobernu taldeari agintzen dio, indarrean dauden exekuzio unitatean beharraztertzea, eta gutxienez aurreikusita dauden salmentarako babes ofizialko etxeak eta prezio tasatutako etxeak udal jabetza izango duten alokairu sozialerako etxe bizitzak bihurtzea. Derrigorrez hauek dira aztertu beharko dira indarrean dauden unitateak, Ormaza, Benantzio, Sarriko Baso eta Puerto Orduña. Gobernu taldeari agintzen dio, aipatu aldaketa egiteko egin behar diren azterketa eta arau moldaketa guztiak egin ditzala plangintza aurrera atera ahal izateko. Eta gobernu taldeari agintzen dio, plangintza aurrera ateratzeko, behar diren bitarteko ekonomikoen azterketa eta beraien finantziazio plangintza prestatu dezala osoko bilkura honek onar dezan. Eta orain proposatzaileen modun, lehen pesatzen nuen proposatzaileen nintzela, hemen antzadenez, araubidea interpretatzen da, momentu bakoitzean, segun ze interesatzeren batzuen arabera, egingo dut defentsa. 5 minutuak erabiliko dituzu? Bai, klaro. Vale, ados. Denbora kentzen badiguzue, azkenean daukagun apurra erabiliko dugu, horretaz ziur egon. Azpertu arte. Eta orduan mozionen asmo argi geratzen da gure ustez. Ezin dugu denbora galdu, ezin dugu etxe bizitza arazo hori konponbidea jartzeko plangintzen zain egon. Plangintza beharrezkoa dira, askotan esan dugun bezala, baina lana berehala hasi bargara egiten. Eusko Alderdi Jeltzaleak eta PS sinatutako akordioa lehezten zuela alokairuzko etxe bizitza ikustea, guretzako albiste ona izan zen. Egia da hitzak direla, oraindik ez ditugula inolako neurriak ikusten, eta horregatik nolabait esaten dugu, ona ekartzen dugula proposamen bat hitzak ekintzak bihurtzeko aukera ematen dizuena. Egia esateko itxaropenez ere ikusi genuen Eusko Alderdi Jeltzaleak urtetan baztertu dituen etxe bizitza politikak bere geratzen zituela bere programak. Ezkertiarrok erabili ditugun ereduak ontzak ematen zituela urtetan ukatu ondoren. Edo Euskal Herria Bilduk aurkeztu, landu eta Eusko Alderdi Jeltzalearekin partekatu dituen neurriak etxe bizitza eredu desberdina zuen ganatu dituzuela ikustea ez baita gauza txarra. Etxe bizitzaren kasuan garrantzitsuena ez da nork egiten duen zer, arazoari irtenbide eraginkorra ematea baizik. Argi dago etxe bizitzaren arazoak ez duela konponbide bakarra. Eta neurri bakar batek, edo hemen proposatzen duguna ez duela arazoa konponduko, baina nolabait apur bat bai arinduko duela. Etxe bizitza plan berria iragarri diguzue, eta ongi etorri izan dadila, edo hobe izan da, izango da, datorrenean. Jakin dakigulako plangintza berria egin bitartean eta plangintza hori egikaratu bitartean urteak pasatuko direla, eta gure gazteek etxe bila dabiltzanek ez dute denborarik, ez dute urte horiek itxaroteko astirik, eta getxok ere ezin izango du urte horiek itxaron. Gaztea zarenean urte horietan bizitza proiektua eratzen da. Eta getxon eratzea zinezkoa dutenak, kanpora joango dira, gure herria are gehiago zahartzen. Kanpora doazen gazteak ez daramate bakarrik kanpora eruen gaztetazuna, ondorien ekar ditzaketen umeek eta horien gaztetazuna ere getxotikak eramaten dituzte. Horregatik guztiagatik proposatzen duguna.
ez dugu ekimen pribatuan eragin nahi. Badaezpadan, batzuen aitzakiak aldez aurretik baztertzeko, ze auskalo noiz izango dugun erantzuteko aukera. Baizik eta abian diren etxebizitza publikoak, alokairuzko etxebizitza publikoak bihurtu nahi ditugu. Hori da egiten dugun eskaria. Eta gure ustez, dirua bada. 52 milioi gastatu dugu Antzokian. 20 milioi baino gehiago gastatu behar dira Faduran. Baina eske hortaz aparte, aurreko puntu batean, Ogasun zinegotziak esan digu, iaz 15 milioi aurreztu genuela. Beraz, diruare ez da dira aitzakia izan. Nahi izan eskero, dirua bada. Eta seguru asko beste batzuk aipatuko dituzue legeak, eskumena, eta bla, gauza asko aipatuko dituzue. Baina hau da nahiaren kontu bat. Nahi izan eskero egin daiteke. Eta nahi izan eskero egin dituzue beste gauza batzuk, onak, elatzarrak, eta kasu honetan nahi izan eskero egin daiteke. Beraz, Irribarrez aurkeztu zenuten zuen gobernu akordioa, etxe bizitzaren inguruko proposatzen duzuena errealitatea bihurtzeko, lehen aukera hemen duzue. Ez ezazue baztertu eta ez zuek ez gainontzeko taldeek. Decía que al final parece ser que vamos todos juntándonos en algún punto en común respecto a la vivienda. Ados gaudela ematen du etxe bizitzaren gaian. Hala, konponbidea poliedrikoa da eta alokairutik igarotzen da. Eta bai etxe bizitza plana aipatzen da gobernu plan honetan zuek aurkeztu zenuten ekainen, baina urteak pasako dira errealitate bihurtzen den arte. Baina jendeak ez dauka denborarik itxaroteko lehenengo etxe bizitzak, alokairu sozialeko lehenengo etxe bizitzak ikusi arte itxaroteko denborarik ez dauka jendeak. Abian daude zenbait etxe bizitza, formatu desberdinetan, salmentan edo tasatutako presioan, eta nahi duguna da alokairurako izatea. Dirua, egon badago, eta Inaziok esan bezala, soberan dauzkagu 15 milioi, esan da, inbertitu daitekela etxe bizitzan. Beraz, dirua, egon badago, bai, ziurazki lege aldaketa asko egin daitezke, baina interesatzen zaizuenean egiten dituzue. Beraz, seguru gaude horrez gain, hori ez dela eskumen kontu bat. Hau da, nahi bada egiten da, izan ere beste udal batzuek badute. Borondate kontua da, beraz bai, oso ondo deritzogu zuek proposatutako guztiari. Eta bai, ados egon gaitezke non dauden konponbideak, baina gure asmoa da ez itxarotea eta aurreratzea neurri horiek eta egikaritze unitate horiek guztiak bihurtzea, aldatzea, etxe bizitza publikokoak direnak alokairurako bideratzea eta alokairuko etxe bizitza parkea sortzea. Oso erraza da, gero aitzakiak etorriko dira, baina erraza bada. Ibon Rodríguez jauna. Beraz, Elkarrekin Podemos, Paula Amieva, zure txanda da. Gracias, señora alcaldesa. Como no podía ser de otra manera, votaré. Eskerrik asko, alkate Anderea. Nola ez, EH Bilduren mozioaren alde bozkatuko dugu. Ados gaude diagnostikoarekin, eta benetan uste dugu konponbide bat eman behar diogula etxe bizitzaren edo etxe bizitzarako salbidearen kontuari. Batez ere gazteen eremuan. Izan ere, alde egiten dute getxotik metro karratuaren presioa oso garestia delako eta ezinezkoa delako hemen etxe bizitza bat erostea. Horrez gain ikuspegia zabaldu behar dugula uste dugu. Izan ere, ikusi dugu arazoa ez dela bakarrik gazteentzat, getxon bizi nahi duten gazteen arazoa. Izan ere, badaude zenbait elkarte, migratzaileak tratatzen dituztenak eta horiek behar gehiago dituzte eta esaten digut ez daukatela modurik getxon bizitzeko. Hau da, kontua ez da bakarrik gazteen egoera. Hau da, gazteen egoera ekonomikoa eta bizitza egoera ez da garrantzitsuena. Hori ere bai, baina ikuspegi zabala eta inklusiboa hartu behar dugu pertsona guztiak aztertzeko eta udalerriko pertsona guztiak barne hartzeko. Gerta daiteke beste pertsona batzuk etortzea etorkizunean eta horiek guztiek izan behar dute aukera hemen bizitzeko eta aukera gehiago eman behar dizkiegu. Hau da, gazteen sarbidetik harago joan behar gara. Izan ere, gazteriak ies egin du eta horrela gure herritarrak zahartu dira eta orain ez ditugu behar berriak ikusten. Izan ere, getxora jende asko heltzen da eta horrek behar berriak sortzen ditu eta oso erakusgai argia da azkenengo 5 urteetan gertatu dena. Izan ere, produkzio eta reprodukzio garaian dauden gazteen sarbidea oso garrantzitua da, baina baliabide asko behar dituzte bizitza duina izateko getxon. Ziurazki eredu berri horien bitartez. Orain aukera daukagu eztabaida hau irekitzeko. Babes ofizialeko etxe bizitzen promozio batzuk ditugu eta kontuan hartu behar dugu inklusiboak eta solidarioagoak izan behar garela eta buru irekia izan behar dugula getxora bizitzera etortzen diren pertsona guztiekin. Izan ere, guztiek dituzte profil oso desberdinak. Carmen Díaz, zeurea da txanda.
Yo creo que es compartido. Nik uste dut denok gaudela ados. Etxe bizitzarako sarbidea oso kezkagarria da guztiontzat. Badaude gazteak eta beste kolektibo batzuk. Hau da, askok ezin dute bere bizitza proiektua abiarazi eta besteek zailtasunak dituzte. Ez bakarrik ekonomiari dagokionez, baizik eta xenofobiari eta bestelako elementuei dagokienez. Beraz, etxe bizitzarako sarbidea zaila da kolektibo askorentzat. Hala, uste dut ados gaudela kezka horrekin. Hala da, baina ez gaude beti ados hori jarduteko moduarekin eta konponbidea nola ezartzearekin. Alderdi sozialista lanean dago eta ez kesan lan egingo dugu konponbideak emateko, baina ez orain dela luz egon gara horretan eta ez mozioekin baizik eta itunak sinatuz. Izan ere hori da gure arazorik larrienetariko bat 2009an bezala. Ondo birpasatzen baduzue, ikusiko duzue egikaritzen nitate guztiak horretatik datorrela San Nicolás, Benantzio, Iturribarri, Ormasa, Lango, Konporte, Sarriko Baso, horiek guztiak datoz horretatik, baina ez da nahikoa. Noski, ez, izan ere babestutako etxe bizitzaren eskaria eskaintza baino handiagoa da, gure jendea alde egiten duelako. Horregatik gobernu honen lehentasun bat da idazketa hori egitea, etxe bizitza plana idaztea 2025era begira. Horrek ez du esan nahi orain lanean hasiko ez garenik eta lanik egin ez dugunik erakunde mailako lankidetza argiarekin gainerako erakundeekin. Proposamenak egiteko oso ondo aztertu behar da eskaria eta irizpide zabalagoak izan behar dira. Ez da bakarrik dirua, ez da nahikoa dirua izatearekin eta konponbide integralak eman behar dira kolektibo desberdinen egoera konpontzeko. Babestutako etxe bizitza moto desberdinetakoa izan daiteke. Hala, aukera desberdinak eskaintzen ditu eta balioan jarri behar dira. Eta gauza bat da lehentasuna ematea gizarte alokairuari, bai, haulenak diren kolektiboei erantzuten dielako, baina beste gauza bat da gainerako eskaria eskudeatzea, alokairukoa edo salmentakoa. Hori ere kudeatu behar da, izan ere sarbide irizpideak desberdinak dira. Eta irizpideak jende asko utz dezakete kanpoan. Hala, diru sarreren ehunekoak desberdinak dira. 1.000 euro kobratzen duten pertsonek ez lukete aukerarik izango gizarte alokairu hori izateko, baina beharko lukete bestelako etxe bizitza bat eskuratu, ezta? Erantzun behar zaio arazorik larrienetariko bati. Eta horretarako harago joan beharko gara, hau da, etxe bizitza eraikitzetik harago joan behar gara, sustatu beharko da, erantzukizuna eta konpromisoa beharko dira, eta eskatuko nizueke beste gai batzuetan bezalase ados jartzeko, eta seriotasunez lan egiteko mozioetatik harago, eta zertaz ari nahi, adibidez, plan orokorrari dagokionez, akordio bat sinatu zuten Alderdi Popularrak, EAJak eta PSEek, eta konponbide desberdinak bilatu nahi dira, eta horrek ere badauka zerikusirik eraikuntza handiak banatzearekin eta lokalak gaitzarekin. Non egon da EH Bildu horretan? Aurka egon da, gure alderdia horren alde dago gizarte alokairuko etxe bizitza parke bat sortzearekin. Bai, baina ez. Hori ezin da mozioen bitartez landu eta horrela landu. Beste gauza bat beharrezkoa da. Carmen Díaz, Andrea. Orain PPk hartuko du hitza. Eduardo Andrade, zeurea da hitza. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea, nik uste dut Carmen oso argi aritu zaigula benetan azalpen bikaina, argi eta garbi islatu du etxe bizitzaren errealitatea, udalerri honetan, zer gertatu den etxe bizitzen eraikuntzarekin, etxe bizitza sozialarekin, eta gu proposamenaren kontra egingo dugu Carmenek esandakoagatik. Akordioa behar dira, adostasuna lortu gu guztio nahi dugun getxo bat garatzeko eta garrantzia eman nahi diot eta egia da etxe bizitza planarekin datorrela guztia, 2009koa, baina Alderdi Popularrari esker eraman zen aurrera eta osoko bilkurarretan gure akordioa, gure planak aurrera atera ziren eta horri esker gutxinaka gure udalerria garatuz da. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Eduardo Andrade jauna. Eta Álvaro González zuk daukazu hitza. Bueno, egunon berriro. Bueno, lo primero... Lehenik eta behin, Carmeni eskerrak. Nik datuen berri emango dut, eta egindako lanaren datuen berri, azken legegintzaldian egin dena, ikusteko zenolako parkea sortzen ari den, baina argi dagoenez badaude mugak. Eskaera daukagu hor. Kontuan izan beharra dago, legezkoen bat zedapen daudela tartean, etxe bizitza arlokoak, zein toki administrazioaren
jasangarritasun ekonomikoaren aldekoa. Gauza da, egiten den garapen bakoitzeko, proiektu bakoitzeko, oreka bat daukagula erakutsi behar da, ekonomikoki, Eusko Jaurlaritzaren eta udalaren arteko lan bat daukagu hemen, lurzoruaren legeak besteak beste araututakoa, nola nahi ere, lehen esan bezala, udalak gai honetan duen eskumena oso zorrotza izan behar da, jasangarritasun ekonomikoaren irizpideen aldetik. Zuek aipatutako unitateen kasuan, Benantzio daukagu hor, Sarriko Baso eta Ormaza Benantzio, etxe bizitza publiko soziala egiteko erabiliko da, salmentarako izango dena. Eusko Jaurlaritzarekin hitzarmena lortu da, kalifikatuta dago, Sarriko Basoren klasuan zuek portorduina bezala definitu duzuen mozioan, baina alokatzeko etxe bizitzak izango dira baita ere. Jaurlaritzarekin akordioak itxita daude eta garatze bidean dago. Ormazaren kasuan gauza bera, bideragarritasun ekonomiko eta teknikoa eta etxe bizitzen tipologia, zerbitza publikoena, aztertzen ari gara Jaurlaritzarekin batera. 2015-etik 2019 bitarteko legegintzaldian jauzi kualitatiboa eta kuantitatiboa eman dugu etxe bizitza babestuaren arloan. Zergatik akordio lortu zelako Alderdi Sozialistarekin, Alderdi Popularraren laguntzarekin baita ere, eta legin garrantzitsua egin du etxe bizitzarako udal bulegoak hirigintza sailaren barnetik. Gainera, hirigintza kudeaketaren arloan lan handia egin da, azken 4 urteotan eta horri esker, hainbat promozio aurrera atera dira. Indarran dagoen aporekin, eraikitze bidean daude, 671 etxe bizitza, babes publikoak izango zirenak, 10 promozioetan gutxienez. Eta goazen zenbaki ez hitz egitera, eskaera eta eskaintza. Momentu honetan, 671 etxe bizitzara ikitzen ari gara, eta hordik 358 alokairuan egongo dira, 313 saldu egingo dira. Hau da, 154 alokairuan, da 157 salmentan. Etxe bidek atzo bertan, esan zuen 42 etxe bizitza babestuaren esketzaile direnak, alokairuan nahi dutenak, eta gainerakoak salmentan nahi dutenak, erosteko nahi dutenak. Horren beste, 110 gehiago daukagu alokairu eskaintzaren kasuan, eta nik uste horrela gainera bermatu egiten dugula alokairurako eskaintza interesgarria izatea eta egokia izatea aldi berean. Bukatzeko, gu garatu nahi dugun etxe bizitza planaren baitan, legegintzaldi honetarako izango dena 2035 bidean, Carmenek esan bezala, 4 irizpide edo eskakizun bete beharko ditu. Lehenik eta behin, eskaerari erantzutea, jasangarritasun ekonomikoa bermatzea udalaren kasuan, eta alik eta lankidetza honena izatea, etxe bizitzarroan eskumena dituzten instituzioekin. Eta nola ez, espero dut legegintzaldi honetan apo berria behin betiko onartzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Álvaro González jauna, bigarren txandara pasatuko ginateke, orduan, Ibon González, zurea da txanda. Bueno, como ya sabía las excusas, ni las voy a... Bueno, nik aitzakiak ezagutzen dituen eta ez dut erantzungo, baina gauza pare bat asko esaten da jasangarritasun ekonomikoa, eskaera eskaintza, niretzat termino merkantilista dira, etxe bizitza publikoa zari gara, alokatuko dena, eskubide soziala dira. Eta antzadenez hori ez dorren garrantzitsua. Baina bai, gauza bat erantzungo diot, Alderdi Sozialistari, esaten du aukesa dela, ez hau proposamen bada, baina gauza da Alderdi Sozialistak ez duela inolaz ere ezagutzen udalerri honetako errealitatea. Behar bada, keskatu zegoen, barne hauteskundeak antolatzen, eta esen enteratu udal politikaren bilakaera, ez gutxienez, getxoren kasuan. Udalerri honetan, utzik dauden etxe bizitzen inguruko azterlana eginda, hori egita proposatu zen, eta zure alderdiak aurreko taldearekin EAJak eta Euskal Herria Bilduk sinatutako akordio hori esker eginda. Gainera, akordio horri esker, langile batzu jarri ziren, behin-behineko proiektu batzuetarako, Albarok esan bezala,
eta etxe bizitza sailan aritu ziren langile horiek, baina gauza horiek guztiak, zuk esan dituzunak, etxe bizitza partekatua, etxe bizitza segregatekoa, hirugarren adineko pertsone gazteekin partekatzea etxe bizitzak, hori guztia, zerga onurena, karga fiskalena, hori guztia proposatzen joan da, esan ez joan gara, baina, bueno, hurbil gauden ez zure gandi behan egon arren, utziko dizu gure etxe bizitza plana, argitaratuta dagoela. Gauza da, batzuetan ondo dator, hitz egiten ari garenean, jakita zer esango dugun. Badakigu etxe bizitza mota asko daudela. Baina VPO-ren kasuan, salmentan egiten dena eskaintza hau ez da ona, zegaitzi baliabide publikoak esku pribatutara doazelako, merketasun kontuengatik. Eta horrela, arazo luzatu egiten da. Alokairuan eskainitako etxe bizitzak erantzuna ematen dio eskaerari, eta hau etxe bizitza arloko aditu diot, ez diot nik. Baina eske zuk hemen erakutsi duzuna, Carmen, da hemen azken urteotan gertatutakotik gutxi enteratu zarela. Baina, bueno, badakigun non dagoen alderdi sozialista, hitzetan geratu zen. Gauza bat diot, hauteskundetan, botoak lortzeko eta gero egingo du beste zerbait, hitzak sakura doaz, eta, bueno, desbideratuko du gauza eta ikusiko du zer dagoen. Hau proposamen bada, nahi baduzu kontran bozkatuen, nahi baduzu osoko bilkura bukatzen denean hitz egingo dugu. Beste hainbat eta hainbat proposamen aurkeztuko ditugu hau bezalakoak, pasatuko dizkizut, esan dizut, egon lasai. Baina etxe bizitza kontuan, eta nik uste dut EAJ-ko kide asko fededun direla, urtea daramatzagu honetan lanean, gure eredua nahi duen ororekin partekatzen, erabakiak hartzeko prest dagoen ororekin partekatzen, etxe bizitza arazoari irtenbide emateko, eta benetan erabaki poliedrikoa da. Beraz, eskertuko nizuke errespetuz tratatzea, hau ez dira kesak, mozioak geratzen zaizkigu, zuek arduratzen zaretelako parte hartzea, herritarrena zein posizioko alderdi politikoena murrizteaz. Hau geratzen zaigu eta gustatzen ez bazaizu, beste lanbide babilatu. Bueno, jarraituko dugu debatearekin. Paula Mieba, zeurea da hitza. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, Carmenek irtenbide integralak aipatu ditu guztiz ados gaude, Bilduk ere aipatu ditu, esan du baita hau proposamenetako bazela. Eta Ibonek esan dakoari ados nago, mozioak ez dira protesta, guk egin ditzakegun analizia dira, gure baliabiden baitan aurkez ditzakegunak eta gezurra dirudi oposizioan egon zarela, badakizulako nola funtzionatzen duen gauzak oposizioan eta nola aurkezten dire mozioak. Benetan espero dut honek esan nahi ez izatea, mozio bide zerbait lantzen dugun bakoitzean kontrako botoa egongo dela, mozioa delako bakarrik, espero dut horrela ez izatea. Álvaro komentatu du, eskaera baino 10 puntu gorago dagoela, nik uste realitatea ez duela ezagutzen. Antza, lehen ere ulertu dut, alderdi sozialistak esan duela, 1000 eurista dan pertsona batek VPO bat eros dezakela. Nik uste hori aldentzen dela, pila bat errealitatetik. Orain dela gutxi, atera ziren alokairu eskaintza batzuetarako ere, jendea kanpoan geratu zelako, kontu ekonomikoen gandik. Ezin zuten sarrera ere ordaindu. Eta hau batzordean azaldu digute, datuak ikusi ditugu, beraz izan gaitezen errealistak. Ikusi zen bat balio duen metrokarratuak eta zergatik joaten den jendea. VPO ari garenean ezin dugu ala nola zezan. Hemen ez da erraza etxe bizitza lortzea. Salmentaz ari garenean are gutxiago. Guk bai uste dugu analizi zabalagoa egin behar dela eta banatorri bonekin, ez da baidari ekin behar diogu. Eta posizio hori esaten digutenean, hau ez dela modua, gauzak osoko bilkurara ekartzeko, gobernu taldeak ikusi dugu nola jarduten duen, hori ikusi dugu azken urteetan, eta gobernu taldeak ez badu eztabaidarako aukera ematen, batzordetan, lantaldetan, eta beste espazio batzuetan, osoko bilkura honetatik kanpo. Horrela guk proposamen konjuntuak egiteko, oso zaila izango da, oposizioan dauden gainerako alderdiek zerbait egin ahal izatea. Eta gobernuaren proposamenekin bat etorri ahal izatea. Ze gauza da bestela, geratzen zaigun gauza bakarra, bozka ematea eta arrazoitzea da. Eta orain gainera esatea pataleta badaukagula, ez da egia. Espero dugu legegintzaldi honetan zuen egiteko modua desberdina izatea eta aldez aurretik eztabaidatzeko aukera izatea. Osoko bilkuran aurretik gure iritziaren berri emateko eta elkar ulertzera heldu ahal izateko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Carmen Díaz, zeurea da hitza.
Niretzat bitxia da benetan argumentazio politikoa galtzen direnean, norberari kalte egiteko ondorioak edo erabaki hartzen dela ikustea. Kezaz aritu naiz, baina ez mozio ez. Ez hori ze. Gauza da, lan egitea edo lankietzan aritu nahi izatea, datza balkarrekin komunikazioan egotean. Gauza da, zerbait gehiago badaukazu irakurtzei behar dudana, esan, behar bada okupatu egonaz, eta ez dut ondo irakurri. Baina zuek ezineten bertan egon, aporen irizpide orokorrak azaldu genituenean, segregatzekoak eta bar, ezineten egon, ez da ere, lonja gaitzaren inguruan aritu ginenean. Gauza da benetan lan egin nahi badugu, erlo honetan, zer nahi duzue, azte barruan egitea eta gero idatzita egotea edo irizpide gehiago barne hartzea. Oposiziotik zein gobernutik zenbat lan egin nahi dugu, zenbat sakrifikatu nahi dugu, pentsatu. Eta esalatu, oker zaudelako ulertzen dut, errertzen dut rabi hori, baina ez. Ondo, ez dago hitza, ez. Bozketara pasatuko ginateke orduan. Mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Aurkako bozkak, PP, PS Euskadiko Ezkerra eta PNV. Beraz, mozioa bertan bera geratzen da. Eta 128. puntura pasatuko ginateke. Mozio hau ere Bildurena da, eta Nerea Guijarrubiak irakurriko du. Getxo EH Bildu alderdiko taldeak argustako mozioak klima aldaketaren aurka konpromiso zehatzak hartzea. Larrialdi klimatikoa datozen urte eta markadetako agenda baldintzatzera etorri da gure ongizaterantzako mehatzu nagusinetarikoa baita. Benetako zibilizazio erronka da. Mundu mailako eta Euskal Herriko egoera eta joerak ez du baikortasunerako tarte handiegirik usten. Are gutxia geldotasunerako. Gazteentzako dagoeneko kezka nagusi bihurtu da, ez bakarrik larrialdia baita gaiari ematen zaion erantzun politiko eskasa ere. Azken urte luzeetan, komunitate zientifikoak aldaketa klimatikoaren bilakaeraren inguruko abizuak eta jakinarazpenak igorri ditu, aldaketa klimatikoa berotegi efektuzko gazen isuri masibo baten ondorioz gertatzen ari da, eta isuri horien arrazio nagusia bakarra espada ere, gure metabolismo sozioekonomikoa mantentzeko erretzen ditugun baliabide fosilen erabilpenean datza. Aldaketa klimatikoa beraz, guk eragiten dugu nagusiki, eta dagoeneko ondorioak antzematen hasia gara. Urtez urte argitaraturiko txostenetan, egoerak askartzen ari denaren zantzuak ditugu. Nazioarteko hainbat erakunde eta lantaldeek argitaratzen dituzten txostenetan gero eta argiago esaten da klima eta energia politiketan eta ondorioz gure egunerokotasunean eraldaketa sakon bat, iraultza bat eman behar dela. Baldin eta gorari aurre egin nahi baldin badiogu eta aldaketa klimatikoaren efektu bortitzenak pairatu nahi ez baditugu, 2018ko urrian IPCC klima aldaketari buruzko gobernuarteko taldeak plazaturiko txosten berezi batean, tonua altza zuen indarrean dauden politikek behar besteko ambiziorik ez dutela salatuz. Eta elektrizitatearen, nekazaritzaren, garraioaren eta industriaren sektoretan aurrekaririk gabeko aldaketak eskatuz. 2018ko azaroan, Nazio Batuen ingurumen panelak aditzera emandako txostenak egoera larria dela ohartarazten du. Esfortzuak areagotzen ez badira ondamendira goazela azpimarratuz. Gaia bere osotasunan ikusirik argi dago ataka batean gaudela, eta orain arte proposatu eta egindakoa berraztertu beharrean gaudela. Aldela eta industria eroltza aurretiko egoerarekin alderatuta 1,5 graduko temperatura igoera ez gainditzea helburutza zuen 2015ko Parisko akordioa betetzeko. Orain arte emandako pausoak guztiz ez nahikotzat jo beharrean gaude. Hasieran genion bezala, zibilizazio erronka baten aurrean gaude. Eta aurrez aurre jaurlaritzaren eragin esparru eta ahalmena gainditzen dituen lanak baditugu ere. Egoerak partekaturiko esfortzu bat eskatzen du. Gure ustetan, ipar horratza alik eta azkarren karbono izurietan neutroa izango den Euskal Herri baterantz, begira jarri beharrean gaude, eta horretarako ezinbestekoa da eraldaketa azkar eta eraginkorrak egitea. Prozesu honek gure jendartan inplikazioan hitz eta sakonak ekarriko ditu. Bai ehun produktiboan, bai mugikortasunean, bai lurralde antolamenduan, eta bar. Horregatik deritzogu pausu azkar eta eraginkorrak ematea ezinbestekoa dela.
Mozio honen bidez, egoeraren larritasuna aitortzea dugu helburu. Larrialdi klimatikoari behar besteko arreta ipintzeko asmoarekin. Aurrerantzean politika publiko guztiak larrialdi klimatiko egoeraz kutsa daitezen. Hori horrela, EH Bilduk Getxoko Udal taldeak honako mozioa aurkezten du. Lehenengoa, Getxoko Udalak larrialdi klimatiko egoera deklaratzen du. Bigarrena, Getxoko Udalak Jaurlaritza larrialdi klimatiko egoera deklaratzera eta honi aurre egiteko beharrezkoa den karbono gabetze prozesua 2040 urtera aurreratzeko moduko plangintza eta politikak abiatzera premiatzen du. Hirugarrena, Getxoko Udalak Jaurlaritza aldaketa klimatikoaren eraginez pairatuko ditugun ondorioetara egokitzeko neurriak hartzera premiatzen du. Laugarrena, Getxoko Udalak bere eskumenen baitan aldaketa klimatikoari aurre egiteko politika eraginkorrak garatzeko konpromiso irmoa adierazten du. Bosgarrena, Getxoko Udalak aldaketa klimatikoa eragiten duten udal eskumeneko faktore guztien inguruko diagnosi bat egin eta 4/2019 jasangarritasun energetikoaren legearen garapena udalerrira egokitzeko hurbilpen lan bat egingo du 8 hilabeteko epean. Seigarrena, Getxoko Udalak udalerriko egoeraren diagnosia kontuan hartuta, prozesu parte hartzaile bat abiatuko du herritarren, auzoen eta beste edozein eragileren ekarpenak barne bilduko dituen plangintza bat osatzeko 2020 urtean zehar. Zazpigarrena, Getxoko Udalak udalerriko herritar eragile eta auzoekin elkarlanean plangintza aurrera eramateko beharrezkoak diren bitarteko tekniko zein ekonomikoak bermatzeko konpromisoa hartzen du. Bere gaitasunen araberako izanik plangintza gauzatzeko epea. 8. Getxoko Udalak bat egiten du larrialdi klimako egoera dela medio, irailaren 27an deituta dagoen nazioarteko grebarekin eta herritar guztiak parte hartzera animatzen ditu. 9. Getxoko Udalak bando baten bitartez emango die mozionen berri herritar guztiei. 10. Getxoko Udalak Bizkaiko Foru Aldundiari, Eusko Jaurlaritzari eta Espainiako Trantsizio Ekologikorako Ministerioari bideratuko die onartutako mozioa. Eta hartuko dute lehenengo labur. Mozioan aipatu dugun bezala, klima aldaketaren gaia gazteen kezka nagusienetakoa bihurtzen ari da. Ez bakarrik gazteak, oro har erantzun eta kezka global bati erantzuten diola uste dugu. Mundu zabalean, milaka dira kalera irteten ari direnak, erakundei klima aldaketaren aurkako konpromiso zehatzak eskatzeko. Euskal Herrian ere hainbat gazte eta norbanako antolatzen eta kalera irteten hasi dira. Erakundetako ordezkariei konponbideak eskatzen dizkigute erabakiak, urratsak, geratuko dira erakundeak beti bezala herritarren atzetik, ala aurre egingo diogu parean daukagun arazoari. Klima aldaketa hitz egiten dugunean, Artikoa eta izerbegak etortzen zaizkigu burura, baina ez dugu horren urrun joateko beharrik. Klima aldaketaren ondorioak hemen bertan ere pairatuko ditugu. Temperaturaren igotzea, urmailaren gorakada, zuten areagotzea. Gure erantzukizuna da neurriak hartzea berandu izan baino lehen, eta mozio hau hain zuzen ere horretara doa. Eskerrik asko, Paula Mieba, zeurea da txanda. Sí, desde nuestro grupo queríamos presentar. Gure udal taldetik zeharkako zuzenketa bat aurkeztu nahi dugu. Irakurriko du transakzionala. Bai, eskerrik asko. Bueno,
aldaketa klimatikoaren aurkako konpromiso zehatzak hartzeko mozioari gehitzeko emendakina. EH Bilduk aurkeztutakoa 128. puntuan. Elkarrekin Podemos Getxo udal talde politikokik emendakin bat aurkezten dugu 128. puntuku mozioan. Eta helburua da honako puntuak gehitzea bere akordio proposamenari. 11. Getxoko udaleko osoko bilkurak udal gobernuari eskatzen dio lurralde batzorde bakoitzean aurkezteko legegintzaldi honetan krisi klimatikoari aurre egiteko hartuko dituzten neurrien analisi kuantitatibo eta kualitatibo bat. Baita bere eragin klimatikoa daukan eragina Getxoko 2016-2019 jasangarritasunareko tokiko ekintza planari buruzko eragina eta bere lerrokatzea nazio batuen garapen jasangarriko helburuei dagokienez. Getxoko udaleko plenoak adosten du ponentzia bat sortzea trantsizio ekologikorako Getxon eta horretan aztertu egingo da ikuspegi intersekzional batetik, hau da sektore arteko ikuspegi batekin udalerriaren egoera. Eta hori egingo da eragile politikoen, sindikalen, ekonomikoen eta abarren parte hartzearekin. 13. Getxoko udaleko osoko bilkurak udal gobernuari eskatzen dio udal espediente berri guztietan gehitzeko eragin klimatikoaren inguruko txosten bat, hain zuzen ere obra edo zerbitzu horrek berotegi efektuko gasen igorpenetan izango duen eragina eta bestelako aldagai klimatikoak ere bai. Mila esker. Zer egiten duzu? Bai, onartzen dugu. Bueno, Paula Mieba, zure txanda izango litzateke, baina lehendabiziko txanda erabili du ja EH Bilduk. Vale. Venga. Vale, eskerrik asko. Bueno, en 2019 ya 2019 honetan, esan dezakegu argi eta garbi zientziak erakutsi duen legez, ingurumen krisi larrian gaudela eta guretzea planeta erretzen ari dela. Adituen panelak, nazio batuetakoak, txosten bat egin zuen, pasaden urte amaieran, eta bertan esan zuen beharrezkoa dela hainbat arinen aldaketa sakonak egitea. Inoiz ikusi ez direnak. Hoi guria gure gizartean egin behar dira, beroa planetan temperatura mende amaierarako 1,5 gradu baino gehiago ez igotzeko. Nazio batuen ingurumen arloko txostenaren arabera baita ere, airearen kutsadurak den ondorioz, 1,4 eta 7 milioi bitarteko heriotzak sortuko ditu eta emaitzik okerrenak aurkeztu dituen analizia pasaden urtekoa bioaniztasunerako plataformak aurkeztutakoak dio 1 milioi espezie animaliena zein landarenak desagertzeko arriskuan daudela klimaldaketaren ondorioz. Era berean esaten da ezinbestekoa dela aldaketa sakona egitea gure kontsumo moduetan, baita merkaturatzen moduetan ere. 25 urte garapen jasangarrien arloan eta ez da nahikoa izan nahi dugun helburua lortzeko. Kontzientziazio eta sentsibilizazio urrats guztiak, politikatik emandakoak, 82an Rion emandako konferentziatik beharrezkoa dira bai, baina ez dira nahikoa, ikusi dugu, klimaldaketaren aurka ez dira nahikoa. Arazoaren muinean dago kontsumorako modua, ez jasangaitza dena, behin erabiltzeko gauzena esate baterako, ekonomia globala gure sistema kapitalistak ezarritakoa kolapso ekologikora garamatza. Aldaketa azkarrak, sakonak, inoiz ikusi gabekoak behar ditugu nazio batuen erakundak esan bezala. Gure eredu ekonomikoan egin behar ditugu klimaldaketaren larrialdiari aurre egiteko. Oximorona da osasun jasangarri hau. Hazkunde ekonomikorako eredu infinitoa behar dugu, erregai fosilak baztertuz. Gure baliabideak mugatuta daudelako. Gazteriak, EH Bilduk esan bezala, kaleetara atera da benetako ekintzak eskatuz, politikaren arloari. Mobilizazio hau Greta Thunberg gaztearekin hasi zen pasaden abuztuan, Suediako institutuaren aurrean agertu zen eta pasaden martxoaren 15ean nazioarteko greba antolatu zen, milioika gazteren parte hartze izan zuena. Getxok erreferente izan nahi du. Beste hiri batzun buruan izan nahi du erronka larri honen aurrean. Udal modura eskumenak mugatua dira bai. Izan ere, erantzukizunik handiena nazioarteko esfera geopolitikoaren eskuetan dago eta merkataritzarlako hitzarmen desberdinetan, geopotentzia sinatutakoetan, hala ere ez dugu etxi behar
eta hirien papera borroka honetan beharrezkoa dela jakin behar dugu. Getxok baditu osagai guztiak behar dituenak klimaldaketari aurre egiteko. Eta nazioartean hiri erreferente bilakatzeak benetan udal politikak aldaditzake. Gainera, aurregin behar diogu gaur egungo egoerari eta klima aldaketak jakineza eta jasanezintasuna ekarriko dizkigu. Ezin dugu hori baimendu. Gauza da, perspektiba denbora askoa ezin dugula galdu behar. Gobernuarteko panelak esan du planetak industria eraltzaren aurreko temperatura baino 1,5 gradu gehiago izango dituela, beraz, hau da P-muga, hondamendi bat ekiditeko daukaguna. 12 urte 3 legegintzaldi dira, ez daukagu denbora galtzeko. Eskerrik asko, Carmen Díaz, zeurea da txanda. Mila esker. Bueno, Nik uste dut aldaketa klimatikoa lehentasunezko gai bat dela. Hori esan da eta ados gaude oinarrizko gai askotan. Horretarako behar da guztion bultzada eta administrazio publiko guztien laguntza eta gizarte zibilarena. Gure taldeak uste du lagungarria dela larrialdiko deklarazioa. Arreta guztia kontzentratzeko gai honen inguruan horretan. Baina batez ere ulertzen du askoz erabilgarriagoa dela plangintza eta abian jartzea neurri eta ekintza berriak, baita bestelako partida ekonomikoak ezartzea ere hori garatzeko. Eta horiek gehituko zaizkie egun udal honetan egiten direnei aldaketa klimatikoaren aurka borrokatzeko. Horregatik, programa itunean 10 puntu batzuetan energia eraginkortasuneko neurriak jasotzen dira. Energia berriztagarrien erabilera, hondakinen tratamendua hobetzea, erosketa publiko berdea, azpiegitura berdea sustatzea eta nola ez neurri batzuk sustatzea. Bilduk esaten duen bezala herritarrekin batera parte hartze espazioetan. Izan ere horiek abian daude ingurumen foroa eta kudeaketa, hau da, hondakinak kudeatzeko foroa. Nik uste dut lanean jarraitu behar dugula. Hala, Elkarrekin Podemosek esan duen bezala, larrialdi bat da, premiazkoa da eta nola ez erakunde elkarrizketarekin eta eragile aktibo gisa, baina ez domin bat lortzeko. Eta hori ikusten dugu EH Bilduren mozioen funtzean. Hala, Euskal Erakunde guztietan aurkeztu dituzte nire iritzi zitzaldi hori eurena egiteko eta jakin badakite agertoki zehatz batean gaude. Hala, aldaketa klimatikoaren Euskal Legea sustatu du Eusko Jaurlaritzak eta horren hasieran gaude. Artikuluetan plan zehatzak sustatzen ditu tokiko erakundeentzat, bete behar zehatzak eta errekurtsoen mugiarazpena administrazio publikoen aldetik. Horregatik, nik alderdi biei eskatuko nieke itxaroteko, hurrengo hilabeteetan aurkeztu egingo da lege hori eta eztabaida hori itxaroteko eskatuko nieke horregatik eta horrek esango digu nola garatu behar dugun alderdi hori tokiko erakundetan ekintza planen bidez eta zeintzuk izango diren lege horrek esartzen dituen bete beharrak eta hortik aurrera hitz egiteko eta ez bazaie ondo iruditzen geroago eztabaidatzeko itxarotea aurka bozkatuko dugu. Partido Popular, bai, zeurea da hitza. Muchas gracias. Eskerrik asko alkate Anderea eta egunon guztioi. EH Bildu taldeak mozio bat aurkezten du konpromisoak hartzeari buruz aldaketa klimatikoaren aurka. Eta esan daiteke larrialdi klimatikoko egoera deklarazio bat dela. Eta horren helburua da krisi klimatikoa kokatzea eztabaida politikoan eta sozialean. Hain zuzen ere helburu zehatz batzuk eta ekintza zehatz batzuk esartzeko. Horrela aldaketa klimatikoan eta berokuntzaren efektuak murrizteko. Hori da Euskal Herria Bilduren lehenengo puntua bere mozioan eta gu ados gaude lehenengo puntu horrekin erakunde desberdinetan aurkeztu direz bakarrik hemen baizik eta estatuan ere bai, Espainian ere bai eta guk larrialdi klimatikoari dagokionez alde bozkatuko dugu. Hala eta guztiz ere, mozioaren arazoa zera da. Gainerako puntuak dira arazoa eta saiatuko gara azaltzen. Bigarren puntuan eta hirugarren puntuan ados egon gaitezke gauza batzuetan bai, noski, baina hori gora behera gure ideia ezaguna da, ezta? Guk hemendik Getxoko udaletik uste dugu eskatu behar diogula udal gobernuari, Getxoko udalari, eta ez beste erakunde batzuei, horretarako badaude beste foro batzuk eta legegintza organo batzuk, adibidez, Eusko Legebiltzarra, non aukera daukaten esartzeko zer egin behar duen Eusko Jaurlaritzak.
Hala ere, ados egon gaitezke esan bezala aurreratu beharko litzatekeela deskarbonizazio prozesua. Baina guri ezaigu gustatzen hemendik eskatzea beste erakunde batzuei gauza batzuk egiteko. Gero, eskumenei dagokienez, edo udalak zer egin behar duen kontuan hartuta, bai, laugarren puntua oso polita da, bai, noski, baina Getxoko udalak konpromiso irmoa adierazten du, politika efektiboak esarriko dituela aldaketa klimatikoari aurka egiteko bere politiken barruan, bai, konpromiso irmoa izan dezake, ez dut esan nahi hori egingo duenik, baina nahi duen egin lezaken gero, bai, esan dezakete paper batean konpromiso irmoa dutela, baina gero aurkakoa egin dezakete, ez dut esaten egingo dutenik, baina beno, Getxoko udalak diagnostiko bat egingo du udalaren eskumena diren faktorei dagokienez. Zalantza bat daukagu, ez dakigu Getxoko udala udal gobernua den, udal gobernuak alegia informazio gehiago dauka, datu gehiago ditu, gai honen inguruan, ingurumenaren gaiaren inguruan eta gai guztietan, eta horrela sarbide errazagoa daukate udal teknikariekiko, udaleko langileekiko edo osoko bilkura den 25 zinegotziak. Lehenengo kasua izango balitz, gobernu taldeari eskatzea bitxia izango litzateke, ez da? Kontua da, gertalitekeela gobernu taldeak zerbait egitea, gertaliteke prozesu parte hartzaile bat irekitzea eta herritarrek eta auzoek abstraktuak direnek bere iritzia ematea, baina alderdi politikoak ez gaude inon, beraz ez dakit zertarako hautatzen gaituzten herritarrek. Nik uste dut prozesu parte hartzailea oso polita dela, oso ondo geratzen dela, baina baztertzen gaituzue, hau da, oposizioko taldea kanpo geratzen bagara, benetan arraroa dela uste dut. Arazo bat dago, mozio honetan arazo bat dago, arazo batzu, baina horietako bat da honako hau. Elkarrekin Podemosen emendakinek hobetu egin dute apur bat, baina kontua da proposatzen diren neurriak ez direla zehatzak. Hau da, ez dute neurri zehatzik proposatu. Elkarrekin Podemosen proposamenak bai gutxienez zehatzak dira, baina EH Bildurenak ez dira zehatzak. Zer dira neurri zehatzak? Ba gure aldarrikapen zaharra, hau da, hiri arteko autobus bat esartzearena da neurri zehatza, agian guztioi ez egu gustatzen, hainbeste, baina hori da neurri zehatz bat. Hiri arteko autobus batek zirkula lezake auzo guztietan, Faduraraino, Galearaino, Portu Deportiboraino, Algortara, Aretara, Askorrira, leku guztietara, auzo guztietara. Hala ere, ez dago neurri zehatzik mozioan. Beste neurri zehatz bat izango litzateke informazio kanpainak egitea, kanpaina horiek egitea, kontzientziatzeko eta sentsibilizatzeko herritarrak. Hain zuzen ere, krisi ekologikoari eta hondakinen kudeaketari dagokienez gobernu taldeak esango du egiten dutela, ja da, eta oso ondo egiten dutela, eta oso positiboak direla, bai. Baina interneten bilatu nuen atzo, hitzaldi hau prestatzen ari nintzenean bilatu nuen interneten eta ikusi nuen webgunean, ingurumen sailean esaten duela, hezkuntza kanpainak eta irakurtzen dut. Prestatzen ari gara webguneko edukia, iradokizunik edo zalantzarik izatekotan jar zaitez harremanetan, helbide elektroniko honetan, barkatu eragozpenengatik. Nik uste dut ingurumenarekin lotutako kanpainak ez daudela webgunen, ez dakit existitzen diren, baina beno, eta gero birziklapenari buruzko kanpainak, bitxia da. Getxo birziklapenaren alde. Zer egin duzu? Ondo bereizi duzu egindakoa eta sakatzean jartzen du. Ez da webgunea aurkitzen, ez da aurkitzen bilatzen duzun webgunea. Eta nik uste dut bai gobernu taldeak lan egin behar duela zentzu honetan. Eta azken puntua da benetan aurka bozkatzea eragiten diguna, eta hori da grebaren kontua. Guk uste dugu greba ez dela gure afera, eta guk herritarrak animatzea greba bat babestera, guretzat ez da bat ere egokia, eta ez aigu oso serioa iruditzen. Horregatik, aurka bozkatuko dugu esan bezala, uste dugulako mozioa ez dela oso zehatza. Sin más, gracias. Besterik gabe hori zen guztia. Eskerrik asko, eta PNV-ek hitz hartuko du, Joseba Arregi, zurea da hitza. Eskerrik asko. Bueno, yo creo que todos compartimos. Nik uste dut denok gaudela ados zeintzuk diren aldaketa klimatikoaren ondorio larriak, izan ere energia ereduaren ondorioak pairatzen ari gara, erregai fosilak erretzean datzalako eta hori direlako aldaketa klimatikoaren erantzule nagusiak.
horretaraino ados egongo gara. Hala, aldaketa klimatikoaren balizko ondorioak anitzak dira eta adostasun zientifiko handia dago eta horregatik neurriak hartu behar dira berehala horrela efektu eta ondorio horiek eta igorpen horiek murrizteko. Hori politika energetiko zehatz baten bidez, kombinatu egin behar da igorpena eta energia berriztagarrien hornidura eta nahikoa izan behar da oraingo zein etorkizuneko belaunaldientzat. Hala, udaletik eta nazio batuetatik ere bai, bakoitzak bere eskumenen alorrean lanean ari gara eta konpromiso irmoa daukagu zentzu horretan. Hala, gainera, politika erantzuna beharrezkoa da eta hor dago. Ziurazki ados egongo gara urratsak eman behar direla. Urrats horiek gero eta azkarragoak eta handizaleagoak izan behar direla. Hala, Euskadin aurten Eusko Legebiltzarrak 4/2019 legea onetsi zuen jasangarritasunaren inguruan eta gainera aldaketa klimatikoaren euskal estrategiatik dator. Hori 2015an onartu egin zen eta hori egin da garapen jasangarriko helburuak murrizteko, berotegi efektuko gasen igorpenak murrizteko bai Europan bai munduan. Y como seguro saben... Ziurazki dakizuen bezala eta Carmenek esan bezala kasu honetan gaur egun Legebiltzarraren mahaian dago dekretu lege proiektu bat barkatu eta hori onetsi nahi da 2020ko hasieran. Hala, arau horrek ezartzen du jarduketa esparrua bai Euskal Administrazio Publikoen jarduteko eremua zein sektore pribatuarena eta herritarrena hain zuzen ere aipatutako helburuak lortzeko epe horretan eta plan estrategiko horretan 2050 begira. Hala, lege proiektu honen helburua da gizarte osoa inplikatzea gizakien jarduerak ingurunean eta ekosistema naturaletan duen eragina murrizteko. Eta 17. artikuluan aurreikusten ditu zenbait ekintza 5.000 herritar baino gehiagoko udalerrientzat eta hori guztia Europar Batasuneko helburuei jarraiki. Horregatik ikuste dugu arazo hau jorratu behar dela esparru horietatik eta daukagun informazioaren konbentzimendutik lan eginez eta ez dugu uste egokia denik alarma sortzea larrialdi klimatikoko egoera deklaratu. Udalok oso eginkizun garrantzitsua daukagu honetan eta neurri gehiago hartu behar ditugu, baina beti ere kontuan hartuz arazo globala dela eta horregatik beste eskala batean kudeatu behar dela. Udal mailan eskumenak eta baliabideak nahiko murritzak direlako zentzu horretan neurriak esartzeko eta ekintzak sustatzeko. Hala ere gure eskumenetan nola sakondu egingo dugu horrelako neurrietan eta neutralizatzeko asmoz egingo ditugu horiek guztiak adibidez hondakin solidoen bilketan 40% lortzea ekonomia zirkularrean, kontsumo murriztea, ur saneamenduko sarea aldatzea, argiztapen publikoaren eraginkortasunaren hobekuntza, saneamendu saren eta fluvialen hobekuntza, zuhaitzen kopurua eta espazio berden kopurua handitzea, apurka auto jasangarrien kopurua handitzea eta energia eraginkortasuna udal eraikin eta instalazio berrietan eta energia kontratu berria. Hau da, iturri berriztagarrien gandik lortutako energia faktura berriak eta horretan lan egiten ari gara herritarren implikazioarekin. Hori ezagutzen duzue eta gure proposamena horretan sakontzea da. Gainera, hori erakusten du tokiko agenda hogeita bateko plana. Hori daukagu Getxon eta gainera hau batez honetzi egin zen 2003ko abenduan. Beraz, urte asko daramatzagu lanean eta gure helburua da salto kualitatibo berriak ematea. Gainera, horren ondorioz adierazleak ditugu arlo honetan 2006tik eta berriz ere esan nahi dut hori egin dela beti modu parte hartzailean tokiko foro edo ingurumen forotik. Hauek dira gure proposamenak eta eskatzen diegu gainerako alderdi politikoei akordio sendoak lortu ditugu, ados gauden gai honetan, diagnostikoan, akordio berriak erdiestera, hain zuzen ere, aipatutakoa egi bihur dadin gure udalerrian. Alik eta lasterren esan bezala. Mi esker. Joseba Agerri jauna, ez dakite erantzuna zuten, bai, zure txanda da, bai, jarrubia. Bueno, legetik arago EH Bildun uste dugu, eta okerrezpanago nik ere uste dut, hau politika agintza dela. Eta horregaitik proposamen politikoak ekartzen ditugu marko honetara, beste batzutara ere ekartzen ditugu, baina uste dugu ez garela askotan, aitzakia da, legea egiten ari da, legea osatzen ari da Eusko Jaurlaritzan eta horrela ere eta argi daukagu eta kontziente gara EH Bildu talde politikoak ere dagokion lekuan egin beharreko ekarpen guztiak egin izan dituela alor horretan eta lege eta aipatutako legeari dagokionez, baina okerrezpanago hemen
proposamen politikoak egiteko markoa daukagu, eta aukera hori baliatzen dugu gure lana egiteko, ulertzen dugun bezala. Gainera, harrigarria iruditzen zait, kasu batzuetan, batzuk egiten ditugun proposamenak, ez direla borondate honekoak, ez, batzuk egiten ditugu proposamenak dira dominak jartzeko. Beste batzuk egiten dituztenak edo egiten dituzuenak badira borondate honekoak. Ez, baina beste batzuk egiten ditugunak badira domina nahi dugulako jarri gai honen inguruan. Ba ez, batzuk egiten ditugun proposamen politikoak gure hildo politikoarekin bat egiten dutelako dira. Eta erabiltzen ditugu dauzkagun baliabide eta marko guztiak gure proposamen politikoak bertan azaltzeko. Bai, hori da guk egiten duguna. Beraz, ez ditugu ulertzen, ez? Txartze batzuk. Eta, bueno, aipatu eginda ere, legea egiten ari dela, uste dugu bai, noski, legea 2008an aurrikusten da onartu izatea, baina uste dugu ere udal eta instituzio eta erakunde ezberdinetan badagoela lan bat egiteko. Eta uste dugu gai hau ere gai honek zentralidade bat lortu behar duela gure jendartean. Egoera larria delako, kezkagarria delako. Eta hori da, ekarri nahi izan duguna neurri ezberdinen bidez. Badakigu neurri hauetaz aparte badirela politika ezinbesteko asko, eta gainera garrantzitsuena da ingurumen politika zeharkakoa izatea. Eta hori da askotan ere aldarrikatu duguna. Gauza bera gertatzen zaigu beste alor batzuekin bezala, berdintasun generoari buruz hitz egiten dugunean ere uste dugu zeharkako politika bat izan behar dela daukana eragin bat politika guztietan. Eta hori da aldarrikatzen duguna. Eta badakigu neurri konkretuak behar dituela getzok noski politika konkretu enbidez martzan jarriko direnak. Baina gauza batek ez du kentzen bestea, inondik inora. Hau da, proposamen bat, egin izan duguna instituzio ezberdinetan eta helburu oso konkretua dauka. Da, neurri horiek gure gain hartzea, zentralidadea edo gai honi zentralidade bat emateko. Eta hori da, bilatzen duguna, gurekin bide politikoa horretara mugatzen delako. Eta ez dominak jartzeari batzuk dioten bezala. Horrekin batera ere, uste dugu eta ezinbestekoa dela eraldaketa bat gertatzea. Bai, instituzioen funtzionamenduan, baina baita ere herritarren pentsamenduan eta jarreran eraldaketa bat gertatu behar da, eta horretarako ez daukagu baliabide soberan. Baliabide guztiak eta neurri guztiak ezinbestekoak izango dira eraldaketa hori gertatzeko, kontzientziazioa guztiok ardezagun, bai, bukatuko dut, guztio kontzientziazio ardezagun eta gure jarrerak ere, eta gure praktikak, konstienteak eta eredugarriak eta arduratsuak izan daitezen. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Hola, mieba, hitzartuko duzu, zeure da txanda. Gracias. Bueno. Eskerrik asko alkate jauna. Batetik, ados gaude, bai, politika gero eta arinago abian jarri behar dira. Ulertzen dugu azaltzen dena, baina gero esaten da ez dela ulertzen larrialdia deklaratzea niri iruditzen zait neurri handi batean kontraesan bat. Nik uste dut hori dela modu bakarra erakundeek erantzuteko eta horregatik eskatzen da gaur honela martxan jar daitezen horrelako eskaerekin eta gainera gazteek zuzendu dute, antolatu egiten ari dira, Getxon ere bai, Uribe Kostan ere bai, behar batzuk ez direlako asetzen eta aurrea hartzen ari diete erakundei, horregatik hain zuzen ere uste dugu egin behar dela eta horregatik alde bozkatuko dugu. Sí, vas a tomar la palabra. Sí, gracias. Bai, eskerrik asko alkate anderea. Sí, simplemente, bueno, para terminar la... Besterik gabe, lehenengo txandakoa bukatzeko, denbora amaitu zait, baina esan nahi dut aurka bozkatuko dugula, naiz eta Podemosen emendakinekin hobetu egin den mozioa, eta zehatzak diren arren, arazoa da EH Bilduren mozioa bera ez dela zehatza, ez dituela neurri zehatzak proposatzen diagnostikoa eta greba besterik ez dira zehatzak, eta gainera kontuan hartu behar da konpromiso zehatzak esaten zela tituluan, eta gainera EH Bilduren ordezkariak bere lehenengo hitzaldian esan duela erabakiak eta urratsak espero zituela ordezkari politikoen gandik, eta zoritxarrez ez du zehaztu zein den proposamen zehatza eta horregatik guztiagatik aurka bozkatuko dugu. Joseba Arregi, ez, beraz, bozkara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozketak,
EH Bildu eta Elkarrekin Podemos ditugu. Aurkakoak PP, PS Euskadiko Ezkerra eta PNV ditugu. Beraz, bertan bera geldatzen da mozioa. Eta 129. puntura pasatuko gineateke. Zeinek hartzen du hitza? Ignacio Robles, zeurea da hitza. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Elkarrekin Podemos udaltaldeak aurkeztutako mozioa paperontzi gehiago jartzeko. Asko dira Getxon txakurrak dituztenak. Gainera, inguruko udalerrietatik ere jende asko etortzen da gurera txakurrak paseatzera. Jakin badakigu, eremu batzuetatik jabe asko igarotzen direla txakurrekin batera, baina ez dituzte beti eskura izaten eremuok garbi mantentzeko beharrezkoak diren baliabideak. Alde batetik, egia da ingurumen arloak hainbat kanpaina egin dituela espazio publikoak garbi mantetzearen gainean jendea kontzientziatzeko. Eta hala ere, naiz eta oraindik ez dakigun kanpainak esperotakoa bezain eraginkorrak izan ote diren, uste dugu eremu publikoak garbi mantentzea ez dagoela soilik herritarren esku aitzitik, udalanen eskutan ere badago. Hori dela eta mozionen bidezera planteatzen dugu. Txakur gehien igarotzen diren eremuak, hondartzetako pasealekoak, Aizkorri, Galea eta bar, aztertzea eta espazio horietan paperontziak falta ote diren egiaztatzea. Hartara, jabe goroskia jasotzea eta botatzea errasteko. Izan ere, jendeak kontzientziazio kanpainen bidez eskatutako bete dezan, udalak horretarako baliabideak eman behar ditu. Hori dela eta, honako erabaki proposamen hau helarazi nahi diogu Getxoko udalaren osoko bilkurari. Bat, Getxoko udalak konpromiso hartuko du txakurrak dituzten pertsona gehien igarotzen diren espazioak analizatzeko azterlan bat egiteko, eta bi Getxoko udalak azterlanaren emaitza kontuan hartuta paperontzi gehiago jarriko ditu pasealekuak egokitzeko eta txakurren jabei espazioak garbi mantentzeko lan errasteko. Txandara biliko duzu? 5 minutu dituzu beraz. Esan nahi nuen, mozioa ez dela Elkarrekin Podemosen apeta. Hain zuzen ere, kesa errealak jaso ditugu, honen inguruan, auzokiden gandik, eta horregatik aurkeztu dugu mozioa. Esaten digute, goroskioa jasotzeko arazoak izaten dituztela, eta horregatik aurkezten dugu hemen. Hobe da, lehenengo pertsonan ikustea, zuzenean ikustea. Aprobetxatu du toporretan daudela nire seme-alabak, eta joan naiz bizikletaz haiekin gune horietara, eta ikusi dut egia dela. Hala dela, zehazki, atzo, haiekin joan nintzen, udalak txakurrentzako gune batzuk mugatu ditu eta oso ados gaude horrekin, eta bertara joan nintzen, sopelatik aizerrotarako bidetik joan nintzen, galeatik igarota, eta bai askotan ikusi dut eta igaro naiz bertatik, baina ez nituen paperontziak zenbatu, baina sopelatik, galeako aparkalekuraino bakarrik daude 2 paperontzi, 2 ikusi ditut, besterik ez. Hau ez da bakarrik hemen gertatzen, beste leku batzuetan gertatzen da, baina atzoko adibide zehatza ekarri dut, oso erraza da paper batean esatea txakurrentzako gune batzuk jarriko ditugula. Gainera, izuna jartzen ditugu goroskia jasotzen ez dituztenean, baina gero ez dugu errasten. Eta kilometro asko daude paperontzien artean. Beraz, horrek ez dauka zentzurik. Besterik gabe eskatzen dugu apur bat aztertzeko egoera hori, azterlan bat egiteko eta mugatzeko zein den distantzia, paperontzien arteko distantzia egokia erraza izan dadin goroskia jasotzea jabeentzat, eta azterlan bat egin dadin jakiteko non betetzen den eta non ez, eta betetzen ez den tokietan paperontzi gehiago jartzeko. Nik uste dut ez dela bakarrik onuragarria txakurren jabeentzat baizik eta guztiontzat, hau da, zu bertatik bazaude eta zerbait ematen badiozu umeari, gero hori eraman behar ez izatea 2 kilometrotan. Ez da kesa bat, eta ez dugu dominarik nahi. Ez, besterik gabe, auzokidek helarazi digute, ona ekartzen dugu, eta espero dugu ez ukatzea beste batzuetan ikusi dut, ukatzen dela, ematen du jendea ados dagoela, baina gero proposatzaileak ez direnez, ukatzen dute alderdi gehienak, animalien txakurrak direla, txakurren eta animalien lagunak direla esaten dute, eta hori espero dugu, erantzuna baiezkoa izatea espero dugu, besterik gabe, mila esker. Carmen Díaz, zeurea da hitza. Bai, mila esker, alkate Andrea. Mozio honek aipatzen ditu paperontziak, baina ematen du abereak oroar jorratu nahi dituela Elkarrekin Podemosek ordezkariak esaten duen bezala. Gure posizionamendua aurkakoa izango da. Izan ere gure irizpidea zera da. Udaletik egin behar dugun lana oinarrituta egon behar da auzokideen, hau da, animaliak dituzten pertsonen bizikidetza sustatzea animaliekin lagunkoia den herriaren izaerarekin, eta
azterlan bat egitetik arago joan behar da. Ez gaude ados azterlana egitearekin. Guk uste dugu hori egiten dela, paperontziak ez dira bakarrik kokatzen, plangintza tekniko bat dago, hori egiteko badaude kokatuta, aurkituta eta zenbatuta, eta nik uste dut 1400 daudela guztira, nik ez dakit ala den, baina uste du zaila dela sinestea bi paperontzi bakarrik egotea bertan, eta gainera niretzat sinesgaitza da behar hori izatez dut uste, azterlanik egin behar denik horretarako. Animalientzako lagunkoia den getxo bat eraikitzea, hausnartu beharreko gaia da, ordutegiak, lekuak, baliabidea, kontzientziazioa, araudia, bizikidetza, horrelako elementuak aztertu behar dira foro batean. Ez dakit zein den Elkarrekin Podemosen iturria edo zeintzuk diren dituen datu zehatzak horrelako azterlan bat egiteko, animalien ibilbidei buruzko azterlan bat egitea proposatzeko edo paperontzien kopuruari buruzko azterlan bat egitea proposatzeko abisu bat izan daiteke eta arreta berezia jar dezakegu horretan, baina ez dugu uste beharrezkoa denik azterlan bat egitea paperontzien kopuruari agotzeko. Mila esker. Eskerrik asko. Bildu, zeurea da hitza, Itxaso Amaseda. Eskerrik asko. Nuestro grupo municipal ya en Gure udal taldeak aurreko legegintzaldian mozio bat aurkeztu zuen, bizikidetza foro bat sortzeko eskatuz, non ordezkariak, hau da jabeen ordezkariak egongo diren, aberen jabeen ordezkariak, ez daukaten herritarrak, animalia babesleak, labur bildu, inplikatutako parte guztiak bilduko zituen foro bat sortzeko eskatu genuen. Izan ere, animaliak edukitzeak, arazoak edo tentsioak sor ditzake, eta guk eskatu genuen hori sortzeko guztiak jakiteko eskubideak eta bete beharrak dituztela eta komunian jar ditzaketela euren kesak eta eskaerak bizikidetza hobetzeko aberen, animalien eta pertsonen artean gure udalerrian, Getxon. Respecto a lo que ha dicho Carmenek esandakoaren ildotik nik ez dakit. Ez dut zalantzan jarriko inak esandakoa, baina bihar edo etzi bertatik igaroko naiz eta nahiago dut hori nik egiaztatzea eta ez oker dagoela esatea. Baietza emango diogu. Eskerrik asko. Bai. Zegoena da hitza, Alicia González del Valle, Anderea. Sí, gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate Anderea. Mozio honetan salatzen da besterik gabe paperontzirik ez dagoela goroskiak jasotzeko, txakurren goroskiak jasotzeko, txakur gehien dagoen lekuetan, eta gure ustez mozio hau labur dago edukiari dagokionez. Izan ere ez da bakarrik paperontzirik falta txakurren goroskia jartzeko. Ez dago gaikako bilketa egiteko paperontzirik eta ez bakarrik txakurrak dauden lekuetan, baizik eta udalerri osoan. Halaber, egia da bilketari buruzko kanpainak, goroskia jasotzeko kanpainak egin dituela udalak eta ez dituztela kanpaina horik espero ziren emaitzak lortu. Horregatik komeni litzateke beste kanpaina bat egitea eta eragingarriagoa izatea. Halaber, udalak hautze por su alto poder hautsontzia jarri beharko lituzke kutsatzaileak direlako. Horregatik alderdi popularrak abstentzioa bozkatuko du mozio honetan. Eskerrik asko. Joseba Arregi, zeurea da hitza. Eskerrik asko, alkate. Ez dakit zertaz ari garen zehazki. Zentratuko naiz paperontzien gaian. Garai batean esaten zen mozio trampa bat da hau. 1600 paperontzi daude, bai, trampa da. Zertaz ari gara? Goroskia kalean daudelaren arazoak, paperontzi gutxi daudela, non dauden kokatuta, zein da arazoa zehazki? Nik erantzungo dut. 1600 paperontzi daude udalerri osoan. Bat, 50 biztanle bakoitzeko, eta begibistakoa da azterlan historiko bati erantzuten diotela. Hori aldatu egiten da urtero eta aldatu egiten dire paperontzi batzuk, ohiturak aldatu diren lekuetan, gizarte ohiturak aldatu diren lekuetan, aldaketeko hori eragiten dute. Eta bai, gerta daiteke lekuren batean nahikorik ez egotea. Udalaz gaindiko pasealeku bat zen Galeakoa, udalarena da orain dela gutxi lehen aldundiarena zen. Orain dela urtebete gurea da eta gerta daiteke bi paperontzi bakarrik egotea, baina hori ez da hirigune bat edo bai. Hala da, Elkarrekin Podemosek esan behar du zer den berarentzat ingurune natural bat eta zer den hiri ingurunea. Hori beste gauza bat da, pasealekua oso babestuta dago eta
ez da leku egokia hiri zerbitzu asko kokatzeko. Edo bai, hor utziko dut galdera hori. Orain ari gara txakurrez eta txakurren gorozkiez ari gara, baina beste gauza batzu ez itxegin dezakegu, adibidez ingurunez, inguru naturalez eta non jarri behar diren zerbitzuak. Hala, 1.600 paperontzi dauzkagu eta 68.000 biztanle inguru gara eta gainera ia 500 edukiontzi ditugu ondar frakzioa botatzeko eta bertara gorozkiak bota daitezke. Esaten du kesak jaso dituztela, bai. Udalak, abisuak kesak eta iradokizunak jasotzen ditu eta guztiei erantzuten diegu. Eta paperontzik gehiago eskatzen direnean, hori kontuan hartzen dugu eta edo jartzen dugu beste bat, edo leku aldatzen ditugu, ez dakit zeintzuk diren zuen jasotakoak. Baina aipatu duzue pasialekoa eta gian da ezagutzen duzuen puntu bakarra. Baina gorozki ez ari bagara, arazoa ez da paperontziena baizik eta pertsonen kontzientziazioa. Hori da arazoa benetan. Pertsonek ez dutelako benetan betetzen daukaten bete beharra, baina hori beste bete behar bat da, beste kontu bat da, beste eztabaida bat da. Horregatik guztiagatik aurka bozkatuko dugu. Hitza hartuko duzute. Ez? Orduan bosketara pasatuko ginateke. Beraz, mozioaren aldeko botuak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos taldekoak. Aurka, PS Euskadiko Ezkerra eta PNV. Eta abstentzioak, PPek. Eta honela, 130. puntura pasatuko ginateke. Podemos taldekoaren mozioa dugu eta zeinek irakurriko du Paula Miebak, beraz zeurea. Vale, gracias, señora alcaldesa. Desde Elkarrekin Podemos retomamos... Elkarrekin Podemosek berriro jorratu nahi du 2016ko irailean onetxe izan zen mozioa. Horiek horrela, udalbatzari berriro proposatzen dio jai eta kirol ekitaldietarako eta udalerriko jaietarako espazio egokiak eskaini daitezen mugikortasun murriztua duten pertsonek, adinekoek edo mendetasuna daukatenek erabilal ditzaten. Horrela, gure udalerriko jaiak osatzeko arazo gehien dituztenei jaiak leku egoki batetik ikusi ahal izateko aukera eman gura diegu. Eta ez bestek dituzten baldintza baino txarragoetan. Izan ere, berdintasunaz eta bazterketa ezaz ari garenean kolektibo guztiak izan behar ditugu kontuan. Ikuspuntu teknikotik desgaitasuna duten ikuslentzako espazio berezi honetarako aukeratzen den lekuak sarbide esklusiboa izango du behar bezala seinaleztatua teknikari eta artistek agertokira iristeko erabiltzen duten sarrera berrian. Leku berezi hau oso hurbil egongo litzateke artiste jardungo luketen plataformatik. Horregatik, arreta berezia jarri beharko litzateke aurrez aurre ez jartzeko, desgaitasuna duten pertsonek ekitaldia ikusteko helburuz lepoa okertu behar izateko. Egokina izango litzateke zona hori albo batean jartzea, bertan dagoen jendeak ikuskizunak erosago ikusi ahal izateko. Horregatik guztiagatik Elkarrekin Podemosek ondoko erabaki proposamena ekarri du berriro osoko bilkura honetara. Bat, Getxoko udalak mugikortasun murriztua dute pertsonentza prestatutako zonak ez dauzkaten udalerriko jaiak eta ekitaldiak aztertzea. Kontzertuak, kirolekimenak, pregoiak, ekitaldi jendetsuak eta bar. Bi, Getxoko udalak zona bat erreserbatzea eta prestatzea gurpildun aurkian doazen edo mugikortasuna murriztuta duten pertsonek honelako ekitaldiak hobeto ikusi ahal izateko. Era berean beraien segurtasuna bermatzea eta zerbait gertatzen bada beraien ebakuazioa erraztea. Eremu hori agertokia ez izinguratzen duen zonaren albo batean egongo da. Horrela pertsonen segurtasuna bermatzeko. 3. Mugikortasun murriztua duten pertsonentzat aurreikusitako ekintzez gain, Getxoko udalak azterlan bat egingo du. Beste motatako dezgaitasunak dituzten pertsonen, itsuak, gorrak eta bar, irisgarritasuna errazteko neurriak aztertzeko eta azterlanaren ondorioak udalbatzarekin partekatzeko. Eskerrik asko. Paula Mieba Andrea, defendatuko duzute mozioa? Bai, ez duzute hitza hartuko bestela? Nada, de una manera muy breve para... Labur esan da, txanda erabiltzearren gero kentzen badiat edo, EH Bilduk esan duen bezala, ez dugu inozakin erregelamendu berri honekin. Berriro diot, talden gehiengoak onetzi bazuen ere,
gobernu taldea kasu honetan, oraingo gobernu talde berberak, oie bakarrik abstenitu ziren, baina ideia ona iruditu zitzaien antza denez, hau duela 3 urte izan zen. Gainera, emendakin bat gehitu dugu, garai hartan EH Bilduk egindakoa, guztiz egokia iruditu zaigulako. Eta benetan, hau gauzatzea nahi dugu, izan ere oso erraza da guztioi ondo iruditzea, baina azkenan egiten ez bada, urten bezala berriro arazoa errepikatuko da, mugikortasun urriko pertsonek ez dituzte behar dituzten espazioak, ikuskizunak edo zein motatakoak behar bezala ikusteko. Horren bestez, gure ustez martxan jarri behar dugu, ahalik azkarren duela 3 urte eskatu genuen, da espero dugu orain ez esatea berandu gabiltzala, eta berriro honestea nahi dugu, eta horrela ea udaltalde guztien artean, hau bezalako ekimenak martxan jarri ditzakegun oso erraza dira eta. Eskerrik asko, Carmen Díaz, zeura da hitza. Mila esker, alkate Andrea. Bueno, compartimos la... Gu bat gaude, irisgarritasun arloan pausoak ematearekin, ez dugu legezko betebeharra bakarrik, betebehar morala ere daukagu, berdintasuna sustatzeko, eta muga guztiak kentzekoak, hau bezalako mugak. Komunikaziora, informaziora, kulturara, zeizarbidea, mugikortasun urriko eta aniztasun funtzionala duten pertsonen kasuan ere, baldintza berberean egin behar da gainerako herritarrekin alderatuz gero, baina ez gara zerotik hasi, orain arte egindako lana aitortu beharra dago, gainera badokagu irisgarritasun sari bat 2004koa. Hainbat plan egon dira, ezarri direnak, neurri garrantzitsuak barne hartu dituztenak irisgarritasun arloan, eta baita beste neurri zehatz batzuk ere, kolektibo desberdinetarako, ezgaitasun sentsoriala duten pertsonetzako esate baterako, informazioa audio moduan eskaintzea. Argi dago, oraindik asko dagoela egiteko, irisgarritasun osoa oraindik ezingo dugulako luzaroan lortu, baina guk ez dugu uste, ez dugu konpartekatzen zuen ikuspegia. Azterlan ez arituko bagara, guk uste dugu proposamena zehatzegia dela eta mugikortasun urritua duten pertsonen irisgarritasun kontua jaietan alde neurrian erraztu egin behar da bai, espazio publiko guztietan. Eta espazio konkreto batzutan ez da horren erraza. Eta herritarren laguntza behar izaten da, kasu honetan ere hezkuntza arloko neurriekin indartu behar dugu hori. Nik uste ganea proposamen hau ambigu samarra dela, beste kolektibo batzuen irisgarritasun arazoak kanpoan uzten dituelako, esate baterako ezgaitasun sentsoriala dutenena. Ez dakit mozioan proposatzen dena da jaietarako azterlan bat egitea edo orokorrago bat. Gainera ez dira beste kolektibo batzuk aipatzen, aniztasun funtzionala duten pertsonen kolektiboa, ezgaitasun intelektuala dutenena, eta horiek ere behar dituzte irisgarritasunerako neurriak. Nik uste ambiziosoagoak izan beharko garela. Hau da, baliabideak erabiliko baditugu azterlan bat egiteko, zeharkako politikak ere garatu behar ditugulako, komunitatean parte hartzeko edo beto esan da esku hartzeko, zentratuta ezgaitasun mota duten pertsonengan, eta horrela komunitate osoaren gana heltzeko, eta ez bakarri jaietan, oso garrantzitsua da bai, bea ez bakarri jaietan. Elkarrekin Podemosek proposamen honetan esaten du 2 azterlan behar direla irisgarritasunan ingurukoak jaietan. Ekitaldi publikoak ondo antolatuta egoten dira eta hau gertatzen da. Baina esan bezala, azterlanetan eta planifikazioan inbertitu behar badugu askoz ambiziosoagoak izan behar gara eta behar izanak beste modu batera aztertu. Horregaitik, nik badaiot berriro ezinbestekoa dela kolektibo guztien irisgarritasuna lantzea, baina abstenitu egingo gara. Eskerrik asko, EH Bildu hartuko duzu, Cristina Zamora, zure. Eskerrik asko, señora alcaldesa. Apoyamos la moción. Eskerrik asko, alkate Andrea, guk babesa emango diogu mozioari, gure ustez oso garrantzitsua da jaieremuetan pertsona guztien parte hartzea arrasta eta bultzatzea gaitasun ezberdinak dituztenena barne. Gure ustez horregatik oso egokia dira hemen proposatutako neurriak. Eta kezkagarria da aldi berean mozioa behin onartuta oraindik urratzik ez eman izana. Antza horrelako neurriak indarrean behingoz jartzeko. Eskerrik asko.
Eduardo Andrade, seguridad de dicha. Gracias, señora alcaldesa. Nosotros también vamos a apoyar la moción, como hicimos. Guk ere alde egingo dugu, 2016an egin bezala, ez dut azalpenik emango, ez dut eztabaidatuko, bere garaian egin zelako. EAJak orduan azaldutako gauza bera azalduko digu. Irisgarritasun kontu asko landu izan da, ekitaldi municipaletarako eta jaietarako, ni bat nator, baina zerbait hobe badezakegun, da azterlan honekin lortuko bada, ondo, horregaitik alde egingo dugu ongoan ere. Eskerrik asko, Irantzuri arte. Bai, eskerrik asko, alkate anderea. Azteko, nik hartzen dut hitza, baina berton hainbat ekimen edo ekitaldi hartu dira kontuan, batzuk kulturre ekimena, beste batzuk kirol ekimen, eta beste batzuk hirugarren entitate batzuk sortarazten dabezan ekimenak, ezta? Eta orduan danon arteko lan bat da eta hor gagoz. Kulturretxetik antolatzen duguzan ekitaldi guztietan, kulturretxeak antolatzen dauzanak, irisgarritasuna irizpidetzat hartzen da. Ekitaldi batzuk eraikuntza barruetan egiten dira, eta beste batzuk karpatan, eta beste azken batzuk kalean. Karpa barruan gertatzen diran ekitaldi dagokienez, karpa barruan sarrera lurraren parean dagoen enean, sarbidea libre dago mugikortasun arazoak daukienentzako. Karpak lonazkoak direnean, ez dago stoporik, eta karpak panel gogorrakaz eginda dago zanean, araudia betetzen dabezan rampak jartzen dira. Kanpa barruan mugikortasuna bermatuta dago. Aulkiak kendu eta eurentzako moldatzen da lekua, leku hori erreserbututa dagoala adieraziz. Indarrean dagoan legeari jarraituz, urten bedirek gertuenean dagoan lekuan izango da. Non jarri be araututa dagoalako. Araudi bat dago, non jarri behar diran leku honek. Dokaguzan ekipamendu barrietan, beste hainbat ekitaldi eukiten doguz, eta honetan irisgarritasun fizikoa areto guztietara bermatuta dago, igogailukaz egiten dalako. Areto bakoitzaren 2% gorde egiten dira, mugikortasun arazoak daukienentzako, beraz, eurentzako leku egokituak be egoten dira. Hainbat lekutan be, bukle magnetikoak daukaguz, entzumen arazoak daukiesanak entzun alizateko eta euren kultur esperientzia hobetu alizateko. Laster be, braileko panel batzuk jarriko duguz eraikuntza barri honetan. Errekaen adibidez be, horre dana dago moldatuta, komunak be kolektibo honentzako moldatuta dagoz, aldagelak be eurentzako moldatuta dagoz, eta bar. Irisgarritasuna kasu horretan be mantendu egiten dugu. Gero, egia da, beste leku batzuk eraikuntza batzuk daukaguz, horintze bertan be, aztertzen dago zelan hobetu leitekezan, ze batzuk barriak dira, beste batzuk sarrak dira, eta gauza batzutan birmoldatu egin beharko dira, edo apurkan hobetzen joan. Kalean egiten doguzan ekintzetan, esaterako adibide jartzeko moduan, Ereagako hondartzan jartzen doguzan kontzertuak, horre araudiak dinoskunaren arabera jartzen dugu plataforma, neurri eta inklinazioa angiloak errespetatuz. Hau be, dagokion autobabes planari kasu eginda. Autobabes planak horrek gauza guztiak arautu be egiten da bezalako. Eta segurtasun txostenak behar direnean, segurtasun txostene be esaten dabe zelan egin behar diren gauza honek. Beraz, beste espezialista batzuen txostenen arabera jartzen duguz esaten diran lekuetan, ez guk uste dugun lekuetan, eurek dinuen lekuetan baino. Kirol ekitaldi inguruen, udaleko kirol ekitaldiak direnean, esan dagikun gobela kirol esparruan polikiroldegiak irisgarria da, faduran be ikusi dugu zinkin fadura prozesu honetan gauza batzuk hobetu beharrekoak direla eta irizpide guzti honek kontuan edukiko dira fadurako
berrentaloketa osoa egiten danerako, eta Andramariko polikiroldegian badago aurreikustuta irisgarritasuna erresteko moldaketa batzuk. Jaietako antolatzaileak, danotak izuen moduan, batzordeak antolatzen dabez, eta guk eurekaz lan egiten dugu. Beraz, kulturretxeak kudeatzen dauzan infrastrukturetan edo jartzen dauzen baliabidetan, horretan kontuan egiten dugu irisgarritasuna. Komunak gurpildun aulkidunentzako kopurua bermatu egiten da, Inautiritako eta Romoko jaietan adibidez, eszenatokian aldapak jartzen dira eskaileran ordez, eta igogailua jarri zanetik portu sarrean, igaz izan zan, ez da? Portu sarreko jaia lortu dugu aputxu bat irisgarriagoak izatea. Irantzu Uriarte joan zaitez amaitzen. Bai, eta gauza batzuk hobetzen joan barko dugu, baina apurkan goaz dana lantzen, eta gobernutik agresio sexista bako jai zoriontzuak opa deutzu eguz, eta danok erantzukizunez jokatu dagigula. Besterik ez. Eskerrik asko. Erantzunak badaudez. Paula Mieba, zeurea da hitza. Vale, gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea, erantzutearren. Ez gara zerotik hasi ez, eta horregaiti diogu lehenengo puntuan azterlan bat egiteko gaitutaz dauden eremuen kasuan, kontuan izan dugu. Beraz, aurrera pausoak eman diren arren asko dago egiteko, eta horregaiti jarri dugu horrela mozioan. Ez dakit oso ondo ze plan aipatu diren, eta oindala 15 urteko sari bat aipatu da, baina, iragazkia antzadenez ez da gauza berdina guztiontzat. Lehenik eta bine izan da ambiziosoegia garela eta gero handinai hori falta dela. Bakoitzak izan dezala duen handinaia. Eta ondo dator, guk astu ahal izan dugun gauza guztiak kontuan izatea, ez garelako perfektuak eta horregaiti dago emendakinak aurkezteko aukera. Aipatu ditugu, ez ditugu zehazki aipatu kolektibo batzuk, baina 2016ko mozioan, aipatu ziren. Ez gaitasun mota konkretu batzuk aipatu ziren. Eta beste kolektibo batzuekin harremanetan izan ginen, beraz, kontuan izan genuen haien ikuspegia oso garrantzitsua dela, eta guk mugikortasun urririk ez daukagun hori benetan asko laguntzen digu ikuspegi hori ezagutzeak. EAJtik esandakoari erantzuteko irisgarritasuna kontuan hartu beharreko irizpidea izan behar da, hala da. Baina irisgarritasun fisikoa bermatuta dagoela esaten denean gu konturatzen gara sentsoriala ez dagoela bermatuta espazio askotan eta hori dago lortu nahi duguna. Horregaitik sartu dugu 3. puntuan, horra aipatzen ditugu mugikortasun urria izateaz gain beste gaitasun mota bat dituzte diren pertsonak. Beraz, hori azpimarratu nahi genuen. Bestalde, autobabes planen inguruan aritzen garenean dakigunez ez dute kontuan hartzen mugikortasun urria duten pertsonen gozamena. Ebakuazio neurriak baizik. Horren bestez, ebakuazio neurri bat aplikatzen denak bermatzen badu mugikortasun urriko pertsonak ere leku hautsi ahal izatea modu seguruan eta baldintza berberetan, behar bada izango dute haien espazioa, baina autobabes planaren arabera horrek ez du bermatzen jaiek gozatzeko duten modua berbera izatea gainerako pertsonekin alderatuz gero, eta guk hori ze bermatu nahi dugu proposamen honekin, beraz goazen aratago, izan gaitezen handinaiagoak, eta izan dezagun kontuan oraindik asko dagoela egiteko asko egin izan bai da ere. Eta eskerrik asko mozioaren alde egingo duten pertsonei. Eskerrik asko, Paula Amieba anderea, beste norbaitek hitza hartu nahi du? Ez? Orduan bozketara pasatuko ginateke. Bozkaren proposamenaren mozioaren aldeko bozkak. PP, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak ditugu. Eta aurkakoak, ez, beraz, abstentzioak. PS Euskadiko Ezkerra eta PNV-koak. Beraz, bozka aurrera aterako litzateke mozioa. Eta honekin batera amaitutzat ematen du. Ez dizuten zuten. Galdera eskeak. Bai, galderak eta progozi preguntasen partean, bai. Bai, ni bi eskari nahi ditut.
La primera es que yo querría que... Lehenik eta behin aktan agertzea nahi dut, gure kesa eta benetan gure desadostasuna Romaren inguruan egindako interpretazioari dagokionez. Mozioaren kasuan uste dugu egin den interpretazioa zaharkitua dagoela, oposizioaren eskubideak mugatzen dituela eta lekuz kanpo dagoela. Rom oso argia da horren inguruan. Horregatik nahi dugu aktan agertzea. Eta berriro pentsatzea urrengo aldirako eta behin betikoa izatea. Bigarrenik, gure bigarren eskakizuna zera da, irailerako beranduenez idatzita egon dadila Romen testu bat egina, aldaketak barne hartuta. Eta horrela ez gara ibili beharko alde batetik bestera kontuan hartuta Roma honetsita dagoela duela hilabete batzuetatik. Hoie dira eskakizunak. Eskerrik asko, beste norbaitek? Bai? Bai? Ya está? A ver, zein segon lehen da bizi? Venga, Paula. Gracias, señora alcaldesa. En los mismos términos... Gu ados gaude Bilduk proposatutakoarekin eta horren arira eskakizun bat eta galdera bat. Lehenengo galdera. Berriro helduko diogu Romaren aldaketari partziala izan zen eta eskakizuna zera da mesedez aldaketa martxan jarri. Izan ere guk uste dugu onespen horrekin egiten ari dena eta ikusten ari gara. Gauza da gobernu taldeak gure galderei ez erantzutea erabakitzen duenean, eztabaida bukatzen dela. Beraz, mesedez jarta dira martxan Romaren aldaketa hori beharrezkoa da eta. Bueno, jasotak daudez galdera. Erantzuna orain bertan, lehengo urtean amaitu zen ikuste Romaren auraudiaren berrantolaketa eta egon dira denbora bat ere enmendakinak eta egoteko, eta momentuz araudi horrekin jarraituko dugu. Eta Nerea, bai. Galdera bat, irakurriko dudana. 35/2019 uztailaren 17ko dekretuaren bidez, jakin izan dugu langile baten lekualdaketa egin dela. Bertan horrela adierazten da dekretuan bertan. Kontu hartzailetzan nagusiko diruzaintzako eta langileria eta antolaketa sailetako zinegotzi arduradunaren 2019ko uztailaren 9irako jakinarazpenaren bidez, gobernu irekiaren eta modernizazioaren arloko komunikazio unitateko administrari baten beharraren berri eman zen, udaletzeko alkatetzaren bulegoetarako. Alde batetik jakin nahi izan dugu alkatetzaren idazkari funtzioak beti izan dituen konfiantzazko langileak eta udalbatzak 1604 kodearekin onartu zuena leku aldaketa izan duela Santa Clara eraikinean kokaturik hirigintza arloan. Hori dela eta jakin nahiko genuke zeinek beteko dituen alkatetzaren idazkariaren funtzioak, gobernu irekiaren eta modernizazioaren arloko komunikazio unitatetik lekuz aldatutako langileak, ala orain arte alkatetzaren idazkaria izan denak eta Santa Claran lantokia duenak orain. Bestetik jakin nahiko genuke ere, aipatu gobernu irekiaren eta modernizazioaren arloko komunikazio unitateko langileak betetako lana, orain arte betetako lana arlo horretan zeinek beteko duen hemendik aurrera. Eskerrik asko. Alkatetzaren komunikazio lanak orain dagoen pertsona egiten ari da. Komunikazio lanetan ere idazkari lanak ere badaudez parte batean eta beste pertsona ez daukagun orain alkatetzan iseria, baina bai hirigintzan ere alkatetzarentzat lanean ari da eta ekipo municipalarentzat. Beraz jarraitzen du bere lana egiten. Galdera bat ez duzu erantzun, orduan zeinek beteko du gobernu irekiaren eta modernizazioaren arloko komunikazio unitateko langileak betetako lana, zeinek beteko du hemendik aurrera arlo horretan orain arte langile horrek betetzen zuen lana? Bai, ari gera postuak pixkanaka betetzen eta hau ere besteak bezala bete egingo da. Yo quiero saber, y lo voy a hacer en castellano.
Gaztelaniaz esango dut. Jakin nahi dut, alkate Andrea jakitu note den osoko bilkura hau, pasaden hilaren 28an onetsi zuela konfiantzazko langile modura administrari bat alkatetzakoa, eta ez irigintzakoa. Hori osoko bilkuran onetsi zen, beraz nik ez dut ulertzen zer gertatzen ari den. Norbaitek azaltzea mesedez. Nik uste dut erantzun dutela galdera, egiten dituen funtzioak, eta taldearentzat eta alkatearentzat egiten du lana pertsona honek. Así que beste galderari badago. Orduan amaitutzat emango inun osoko bilkura hau, gogoratu orain argazkia aterako dugula eraso sexistaren aurkako pulserekin. Beraz, nik uste dut komunikaziotik etorri dirala, emango dizkigute pulserak eta argazki bat egitera joango gara.